Arrasti denoi, Laura, que simultánea y para eskura daukazu aldi bereko interpretazio zerbitzua, horretarako aparailuak eskura dauzkazue atetiz hartu eta eskuinetara. aurre eginez, lehenengo puntura jungo ginateke, Getxoko udalbatzak 2016ko abenduaren 28an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta honesteko proposamenain zuzen. Inork ez du iradokizunek edo aldaketarik proposatu, beraz, inork ez baldin badu ezer esaten, honetzitzat eman dezakegu, akta eta pasatuko ginateke, bai, argituta dago, bai. Pasatuko ginateke alkatetzaren esparruan bigarren puntura. Enrique Olaso García jaunak guk taldearen aldetik udal honetako zinegotzi karguaz jabetze arastea. Idazkari jauna. Bai, hurbildu zaitez mesedez. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Enrique Olaso jaunak ondasuna eta interesen aitorpena bete egin du eta bere karguaz jabetzeko orain dagokio bere hitza edo ematea, promesa egitea 1979ko aprilaren 5ko errege dekretuan zeratutakoari eta horrela dio. Zindagizu edo agintzen duzu zure kontzientzia eta horaren izenean Getxoko udaleko zinegotzi ardura den egin beharrak zintzoki beteko dituzula, erregari leial izanik eta konstituzioa bete eta betearaziko duzula estatuko funtsezko arau delako? Bai, legeak aginduta hitz ematen dut. Bakarrik esan nahi dut, konpromisua hartzen dut Getxoko herri osoarekin, eta batez be guk taldearekin, eta espero dut zuekin, guztiekin, harreman onak eta bidezkoak izatea. Mila esker, gure aldetik, gure ongietorri beroena, Olaso jaunari, eta gure deziorik onenak baita ere, nola ez, Kexostarren alde zure lana egiteko momentuan, nola ez. Mila esker. Orain, daukio, lehenengo, udaltzitargiko honetako zinegotzi karguaz Enrique Olaso García jauna jaberaztea gukeko abera, bigarrena, Enrique Olaso García jaunak, tokiko erakunde autonomoen artezkaritza kontseiluetan eta informazio batzorde hauetan sartuko da Iñaki Amorortu Martínez jaunaren ordez. Hirigintza obra eta zerbitzuen eta ingurumenaren informazio batzordean ordezko bezala. Ogasun, kontu, ekonomia, sustapen, gizabailea bide gazteria eta euskarako informazio batzordean titular bezala. Lehendakaritza eta gizarte zerbitzuen informazio batzordean ordezko bezala. Uholdetako informazio batzorde berezian ordezko bezala. Jesusen Bihotzaren udal egoitzako tokiko erakunde autonomoaren artezkaritza batzordea titular bezala, kulturetxeko tokiko erakunde autonomoan artezkaritza batzordean ordezko bezala, musika eskolako tokiko erakunde autonomoaren artezkaritza batzordea ordezko bezala, eta Getxo Kirola tokiko erakunde autonomoaren artezkaritza batzordean titular bezala. Mila esker jauna, ez da boskatu behar. Bai. Proposamenaren alde. Hau batez, honetzita geratzen da, eta osasuna kontuak ekonomia sustapenak gizabailea hezkuntza gazteria eta euskaren esparruan sartuz, 3. puntuako aurrekontuaren aldaketa finantzatzeko asmoz 2015ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diru zaintzako gerakina 2016ko denboraldian. Gastu orokorretarako erabiltzea dela eta finantzia irakortasunaren 1/2017 zenbakidun txostenaren berri ematea. Idazkari jauna. Batzordearen proposamen hau da. Udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako urtarrilaren 10ko 1/2017 txostenaren edukiaren jakitun geratzea. Diruzaintzako geldikinak erabiltzeari dagokionez 2016an lehenengo, bigarren, hirugarren eta laugarren hiruhilekoetan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 2017 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundiko lehendakaritza sailari gortzea osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. En primer lugar, me gustaría... Eskerrik asko alkate jauna, lehenik ongietorria Alderdi Popularraren izenian Enrique Olasori Amorortuk pabiloia oso altu utzi dizulako, orain
Bera bezaiongi egitea behintzat tokatzen zaizu, ongi etorri gure izenean. Eta bigarrenik kontu emate honen puntuari dagokionez, esaten zaigu azkeneko urte honetan salatu duguna oposizioan gauden taldeok, gukek eta guk, salatu dugu zer nolako kontu diru mugimendua egiten duen udalbatza honek eta alkateak urtean zehar. Interventoreak esaten du 75 aurrekontu aldaketa egin direla eta horietatik 52 alkatetzaren dekretuz egin ziren, alkateak erabaki zuen, beraz zer egin nahi zuen gure diruarekin. Eta horietatik 10 bakarrik tramitatu ziren hemengo akordio bidez. Baita ere, esaten da 2016an 7 espediente egon direla gerakinak gehitzeko eta hori bakarrik ekarri dira korrien kontu baino ez da ematen hemen. 32 milioi eurotik gora, beraz, bideratu dira horrela, eta diru horreketan alegia uneko 37an gehitu da aurrekontua, eta esan bezala kontu emanez bakarriken guri. Talde batzuk salatzen dugu, anomalia politiko bat dela hau, zeren legalki eta Bilduren apoioari esker, berari esker alkateak egin dezakelako hori eta horrela jokatzen du biztanleen diruarekin, dirua ekarriz, partida partetik bestera mugituz, eta azkenean 85 milioitatik 32 milioi gehitzen dira, eta guk ezin dugu ezer egin kexatzea baizik puntu honetan egiten ari garen bezala. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, hacer incisión precisamente lo que acaba de... Bai, oraintxe Eduardo Andradek esan duen azpimarratzea besterik ez, berdin pentsatzen dugu. Ez zaigu bidezko iruditzen, naiz eta legala izan eta ezagutzen dugun arren, horren beste dekretu egotea pleno honen gainetik pasatu direnak ona ekarri gabe. Nahi genuke portzentaia handiago izatea ona ekarriko denena, emendakin partzialetan aurkeztu genuen eskari hori, baita osotasuneko emendakinean ere, berriro egingo dugu, badakigu alkateak manejatzen duen kantitate hori jaitsi daitekela, eta nahi genuke horrelako privilegiorik ez egotea bestela, erabakitzeko almenik gabe geratzen garelako. Inazio Uriarte. Bueno, arratsaldean. Bueno, por aclarar temas... Gauzak argitzearren, gero zifretara pasatuko gara. Kontzeptuetara joanez, tesoreriako gerakinak hitzak dioena da, alegia, dirua kutxan daukaguna, osoko bilkurak onartutako destinoa badaukatenak, 4% da bakarrik alkatearen esku geratzen dena, bestea plenora etortzen da. Urte horretan gastatzen ez badira, urrengora bideratzen dira. Destinoak onartuta daude, eta, bueno, bestela gauzak nahazten az gaitezke. Baina, gerakina hartu daiteke, inkorporatua dagoena, baina aruntzago badago, gerakin bat, libre dagoena, hortik hartu daiteke, eta, bueno, hori aurreztutako dirua da, eta plenoaren akordioz, edo bestela alkateak 4% dauka, akordioz, hartzen da, eta destino zehaz bat ematen zaio. Eta horrela da, hemen ez dago inolako manipulaziorik guztiz legala da, txostenak esaten duen bezala, 3 hilero txostenak esaten duen bezala, guztiz normala da. Abantaila da, bueno, aurrezpen baten dagoela eta hori erabiltzeko ideiak daudela eta hortik aurrera gaiak nahaztea da. Aurrezpen baten dago, destino batzuk dauden, nagusiki inbertsioan, gastu korrientea ingresu edo sarrerak korrienten bidez egiten delako, eta urte horretan inkorporatzen ez bada, urrengoan inkorporatuko da. Eta aurrezpen gehigarri bat dagoen ezkero, destinoak ematen zaizkio, eta pleno honetan erabakitzen dira, alkateak daukan 4% horren salbuespenarekin. Beste 96
guztiz normala da. Euneko laukua dago onartuta arauan, euneko bostera artekoa izan ziteken. Beraz, ez dakiz zergatik azaldatzen zarete. Aurreztea da. Urte batek gastatzen ez bada, urrengo urtean gehitzen da. Eta altxortegiko gerakina deitzen den horri, destinoak eman alzaizkio. Eta txostenak esaten du, hau egin daitekela, kontuak ongi daudelako, osasuntzu daudela, orekatuak, eta ez dago besterik, eskerrik asko. Andrade, jauna, inork ez dizu esaten legez kanpokoa denik, guztiz legezkoa da. Salaketa politiko bat egiten ari gara, agian ongi irudituko zaizu ezuek, guri gaizki iruditzen zaigu, 35 milioi euro egotea, pleno honetan, zerbait entzun dugula horiei buruz, gaizki iruditzen zaigu eta salatzen dugu, askotan esan dugu. Mailegu gehigarriak guk alde koboto emango genukenak, zuk dirua gehitu nahi duzu, eztabaidatuko dugu, eztabaida edo kritika politiko bat, da, salaketa politiko bat, eskerrik asko. Por tanto, 5.248/2016 zenbakidun dekretuaren berri ematea, kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa, hain zuzen. Batzordearen proposamen hau da, kreditu prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketaren dekretu hone jakintun geratzea. 2005-2008-2016 zenbakidun dekretua 349.183 euroko zenbatekoarekin. 2016 kreditua gaitzea gizarte zerbitzuei buruzko legea garatzea. Urrengora partzen gara, 5. puntura, hain zuzen hainbat dekretuaren berri ematea aurrekontuak gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Batzordearen proposamena da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuetaz jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopuruak. Edo Andrade. Gracias, señor alcalde. Pues en este punto es un poco reiteración de lo anterior. En este punto en concreto se nos da cuenta de diversas modificaciones presupuestarias de las que acabamos de hablar, en este caso con crédito adicional, es decir, con dinero que el alcalde destina donde él quiere y solo él quiere, ¿no? Tiene un 4% gracias al acuerdo presupuestario que llegó con Bildu, es decir, del presupuesto del alcalde puede mover 3.380.000 euros a su libre albedrío. En esta dación de cuenta, que son las últimas terminando del año 2016, podemos comprobar cómo de ese 4% el alcalde en este último de crédito adicional ha llegado al 3,81, es decir, ha agotado casi la capacidad que tiene libre el alcalde de destinar el dinero. Y como el alcalde hace lo que quiere con esos 3.380.000 euros, en estos créditos que hoy nos da cuenta el alcalde, podemos ver que el alcalde ha cogido 40.000 euros que ha cobrado a nuestros vecinos de sus impuestos y las tasas y ha decidido dárselo de mutuo propio a las familias de los presos de nuestro municipio. Esto es, a la denuncia política que comentaba antes, que siempre hacemos a la capacidad política del alcalde de trasladar dinero de un sitio a otro por su libre voluntad, se une lo que a nuestro entender es una inmoralidad que ya denunciamos en el pasado pleno, sobre dar el dinero de los vecinos de nuestro pueblo a las familias de los presos. No me quiero reiterar más en aquella denuncia que hicimos en el pleno pasado, pero sí quiero dejar bien claro que el Partido Popular está expresamente en contra en este acuerdo del alcalde. Gracias. Santiago Sainz. Eskerrik asko alkateena. Bueno, yo voy a seguir un poco también. Eskerrik asko alkate jauna. Bai, Alderdi Popularrak esan duen bezala, guk ere salatu genuen, ez geundela presoen familiei dirua ematearekin, eta berriro azpimarratu nahi dugu. Izan ere, ez gaude konforme, gure udal baliabideak presoen familia artekoen bidaietarako erabiltzeko jakinda gainera noren eskuetan eroreko diren. Ez gaude behar hori azebetetzera behartuak, eta administrazio publiko bat garen ezkero, konstituzioa eta ordenamentu juridikoa bete behar dugu. Eta beraz, bidaia batzuk ez finanziatzea, ordenamentu hori bete ez duten jendea bisitatzeko, ez dut uste, esenplu ona ematen ari garenik. Horregatik berriro diogu,
laguntza hauen kontra gaudela, eta funtsean hori eskerrik asko guztioi. Susana Andoio, zure da hitza. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes. Eskerrik asko alkate jauna, arratsalde guztioi. 4.175 dekretuan jarri nahi dugu gure arreta, guk gure taldetik aurkeztu genuen mozio bat, ibilgailu elektriko bat eta energia berriztagarrien alde egiteko eta ibilgailu elektrikoen alde gaude. Eta, gurekin konta dezaket udal talde honek etorkizunean getxo jasangarriagoa, kutsadura gutxiagokoa izan dadin. Eskerrik asko. Bai, arratsaldeon. Gauza batean ados gaude Alderdi Popularrarekin, eta da, alkateak daukan ahalmena dirua bere iritziz mugitzeko 4% dela, eta hori bai da, EH Bildurekin sinatutako akordioari esker. Bestela, legeak agindu bezala izango litzateke 5%. Beraz, hori bada, guri esker hori murriztu izana. Baina hortaz aparte, onartu inbehar da edozein gauzetan eta edozein lekuna eta zuek gobernatzen dituzuen udaletan ere, ustekabea sortarazte diela. Eta ustekabea sortzen dienean, izan barra gastu ahalmen bat logiko bat. Hori helduta, hemen aipatu da berriro, presoen zenitarteko emandako diru laguntza, batzuen gizatasuna ikusten dugu, batzuek legea betetzeko asmoa daukatena ikusten dugu, baina gero ja oso berezia iruditu zaigu, Ciudadanos taldeko ordezkariak esan duenean legea bete arazteko daudela, udal dirua eta holako gauzak. Ados gaude, diru honek legea gizatasunez betetako zerbait da, legea betearazten du, baina agian, Ciudadanos eta PPkoek esaten dutenean legea betearaztea esan nahi dute hegoaldeko ez daki zein herritan frankista ezagun bati jarritako kale bat, ohimenez, horren inguruan ere, hori legea betearaztea dela eta hori dela gauzak behar bezala egitea. Agian horren inguruan ari zan Santiago Sanz jauna. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Bueno, desde luego. Harritu nau, Ibon Rodríguezen eskuartzeak ez nun hitza hartzeko asmori, baina aipatu gaituen ezkero esan udalaren obligazioa dela konstituzioa eta ordenamentu juridikoa betetzea, eta esaten ari gara, eronetako laguntzak, eronetako lagunei, edo horien familiartekoentzat, hori ez dela eredugarria, ez dut uste kontura datorrenik zer gertatzen ari den Espainiako hegoaldean, hemen plenoan tratatzen ari garenarekin, ezak izertara datorren hori. Guk gure partidutik gainera, hori gure unerriak hartu ditugu eta pertsona horiek espedientatuak daude. Eskerrik asko. Santiago Sanzek zehazki esan duena izan da, badakiela diru hori noren eskutan jausiko dala, eta nik esaten diot, diru hori jausiko da, jausi edo joango da, gartzelan daukaten zenitarteen eskuetara. Eta horretara jungo da, eta diru hori jungo da zenitarte horien eskuetara, zertarako, gobernuak, zuek esaten duzuen gobernuak, legeak betetzen ez duelako, eta preso batzuk dauzkalako egon behar diren lekutatik oso urrun, horregatik da, gauza garbia eta argia. Dena den oso garbi dago, zuk uste bauzu honek ez duela betetzen legea, hartzazu gauzak eta eramantzazu epaitiketara. Edo bestela, badakizue, egin duzuen bezala, neurriak hartu zeuen alderdian. Eskerrik asko. Inork ez baldin badu hitza eskatzen hurrengo puntura pasatuko inateke, 6. punturen zuzen, badekreturen berri ematea, transferentzien bidez aurrekontuak aldatzeari buruzkoak. Idazkari jauna. Batzordearen proposamena hau da. Transferentziaren bidez aurrekontu aldaketak egiten dituzten dekretuain jakitun geratzea, eta bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopuruak.
Urrengo puntura pasatzen gara beraz, zazpigarren puntura zuzen, Alejandra Pinedo Mendizabal Andreak egindako eskararen gainen erabakitzeko proposamena, udaltalde politikoen aholkularitzarako lanpostuaren eta enpresa pribatuentzako komunikazioan bere kontura jardutearen arteko bateragarritasunari. Batzordearen proposamena, hau da, lehenengoa, Alejandra Pinedo Mendizabal Andreari aitortuko zaio udaltalde politikoen aholkulari postua eta bere kontura enpresa pribatuentzako komunikazio jarduerak egitea bateragarria dela. Bigarrena, Alejandra Pinedo Mendizabal Andreari jakitera emango zaio, beti ere jarduera pribatuak egitea mugatuta dagoela, hain zuzen ere aplikatu beharreko batera zintasunei buruzko araudian ezarritakoaren bidez. Zehazki, 53.984 legearen 1.3.11 eta 12. artikuluetan ezarritakoaren bidez, eta oroar batera ezintasun funtzionala deritzonaren mugaren bidez, bere funtzioak gauzatzean independentzia eta inpartzialtasuna bermatzera bideratzen dena. Hirugarrena, interesdunari udalbatzaren erabakia jakinaraziko zaio ondorio egokietarako. Esker, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, agradecer a los servicios técnicos. Eskerrak zerbitzu teknikoei proposatu genuen aldaketa bere egin dutelako, joan den astean batzordean egin genuen proposamena, Uriarte jaunari esan, etzelain larria proposatzen genuena, zerbait arraro egiten zitzaigun gaia, zeren lehenengo puntuan esaten da, Alejandra Pinedoren eskabide bat zegoen, eta talde popularra taldeak egina zegoen, zerbitzu teknikoei eskatu genien, beraien iritzia, beraiek zutelako gai honen ezagutza tekniko eta juridikoa, eta eskerrak beraz idazkariaren eskuti pasatu delako, eta egin behartzen bezala egin duelako, eta horregatik guztiz alde bozkatuko dugu, eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Bai, gu baiezkoa emango diogu, azken finean da, jornada erdian dagoen langile bat, eta guztiz logikoa iruditzen zaigu, beste lan batekin osatzea bere soldata, bere jarduna edo dena delakoa. Anomalotzat ikusten duguna oraindik ere, da soldata osoa daukaten zinegotziek eta ere gehiago, soldata gehiago nahi dutenean beraien lanpostuak horti mantentzeko, baina jakin badakigu hori gertatzen dela oposizioa egiten duten talde bakarrekin, baina oposizioa egitearena ahaztu egiten zaiela beraien soldataz hitz egin behar dutenean. Eskerrik asko. Beste norbaitek, bestela bosketara pasatuko ginateke, proposamenaren alde. Hau batez, onetsita geratzen da proposamena, beraz. Mozioen eta interpelazioen esparruan sartuz, 8. puntura goaz, PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa, atesateko bilketa zerbitzua abian jartzerik ez. Edor Andrade. Eskerrik asko alkate jauna. Azken asteotan Zaborrak etxez-etxe biltzeko zerbitzu berria atezateko deritzona laster funtzionatzen hasiko dela zabaltzen ari da. Sistema honen funtzionamentu berriaren azalpenak hasi direnetik, sistema hau dagokien familia gero eta gehiago kexatzen eta kezkatzen dira. Sistema berrian, laburbilduz, betiko edukiontziak kenduko lirateke kaleetatik eta atari jabe erkidego eta banakako bizilagun bakoitzari edukiontziak banatuko litzaizki. Hautatutako bizilagunek beren jabetzako edukiontzia gordetzeko sorte izango dute. Gero bete, agintzen dietenean kalera atera, esaten dietenean berriro gorde, eta nahi badute gorde egin beharko dute. Hau da, udalak Zaborrak biltzeko daukan erantzunkizuna bizilagun batzuen bizkar jartzen da. Eta hori dena, Zaborra birziklatzeko indize altuetara iristeko aitzakiarekin. Bizilagunak dira gure herriko birziklatzea hobetzeko arduradunak bizikalitatean nabarmen murriztuz. Horregatik guztiagatik udaltalde popularrak ondorengo erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengoa, Zaborrak atezate biltzeko sistemaren funtzionamentuaren hasiera bertan behera utziko da. Bigarrena, mozio honen berri emango zaie udalerriko komunikabidei. Mozio hau ulertzeko emeroteko jo behar da,
eta 2012an dauka honek bere abia puntua. Zaborren kontraturako baldintza pleguetan. Alderdi Popularrak hemen aurka bozkatu zuen pleguaren kontra, eta baitere 2 urte geroago 2014an egin zen esleipenaren kontra ere, gure ustez Zaborren hitzarmena 20. mendekoa zen, 21. menderako. Etzen ez errobetzen alderantziz, okerragora gindoa zen, gaur frogatuko dugu. Guk eskatzen genuen, pixatokia jartzeko lorategietan, lurrazpiko edukiontziak, kaleak ezarriago garbitzea, Gobela ibaia den bazterra garbitzea, baina batez ere 2 gauza eskatzen genituen. Zaborraren kostuak bestera batera antolatzea, eta etzedila onartu plegua, atezateko zerbitzuaren plegua. Zeren gure partiduak, gure alderdiak, ez zuen nahi, ez du nahi, atezatekoa, ez da plan piloto bezala ere. Atezateko, esperientzia piloto ugari egon dira, Gipuzkoan jakiteko atzerakoia dela, alperrikakoa, garesti eta zikina. Kaleak zikintzeko balio du, edo Zaborra turismoa egiteko, edo pareko kalera eramateko gure herrian gertatuko den bezala. Eta baitere, izunak jartzeko. 2012an herritarrak aurka azaldu ziren, eta alkate honek prentzaurreko bat eman zuen, edukiontzi marroi bat erakutsiz, eta esan zuen hori zela berei proposatzen zuen atezatekoa, baina plegukoan atezatekoa dago. Eta hori da gaur ikusten ari garena. Eta gainera, Getxoko biztanle guztiek jakin behar dute atezateko zerbitzua 2012ko plegu honetara sartu zirela bilduri esker. Ze badirudi, gauza txar guztiak hemen gertatzen direla Bildu PNV-rekin akordioetara iristen delako. Aldaketak gehitu ziren eta Bildu PNV-rekin akordio batera iritsi zenean atezatekoa sartu zen, eta horrek ekarri zuen, herritarren aurkako iritziaz aparte, €1,500,000 gehiago urtean Zaborren kontratuan, zeren lehiaketara aurkeztu ziren pleguak €1,500,000 garestiago izan ziren Bildukoen proposamenen gatik. Eta orain daukagu, gaur ikusten dugu nola gobernu taldea auzoetatik dijoan edo bilerak egiten sistema bat azaltzen beraiek ere ezagutzen ez dutena nola sinestuko duen. Eta auzo guztietan egin dira bilerak eta ikusi dugu gobernu taldeak aurkezten duen ez dakitela beraiek ere zer den. Ez dakite Madrilgo bezalako sistema bat ote den, etxean gorde beharko den edukilontziak, botako dute Zaborra, aterako dute, gauean gorde behar dute, Zaborra kamioia izango da, edukiontzia goizeko 8etan ekarriko dituena, Zaborra bota eta 10etan eramango dute, zeren ez zarete esplikatzen ari biztanlei. Hori esaten digute denek. Madrilgo sistema bat daukagu gertukoena, eta zerrikeria bat da Madrilgoa. Eta biztanleak behartzen dituzu 3 edukinontzi edukitzera, horia, urdina, berdea, denak beraien etxeatarian. Ze etxeataritan kabitzen dira 3 edukinontzi? Eta norkaterako du arratsaldeko 8etan errepidera edo kalera kateratzen baduzu, kalea edo espaloiak erdira murriztuta geratzen dira, eta gero norbaitek etorri behar du jasotzera, gau guztiak kalean geratuko dira, bakarren bat etorriko da jasotzera, nor garbituko du edukiontzia, zikina gordeko da berriro nere etxeko atarian, argiteriaren gelan gordeko dira, edo guk bizikletak eta bar gordetzen ditugun tokietan, ze sistema dau? Biztanlentzak kalteak, baina ez dakartza, ez du ezer hobetzen. 2012an esan genuen bezala, zuek dakarzuen atezateko programa honek ez du ezertarako balio, birziklak eta kopurak ez ditu gehituko Cervantes kalean, atzo egon ginen ikusten nola geratuko ziren kaleak, han bazterrean
hiru koloreetako edukiontziak dauzkate, lauak, eta bosgarna jartzen baduzu bosgarna. Eta biztanlek esaten ziguteni plastikoekin, enola daukadan poltsan, nik astelenean edo nahi dudanean botatzen dut. Eta nik nire etxean berziklatzen dut, eta nahi dudanean jaizten dut. Ez, orain, kamioi horia asteazkenean edo ostiralean etorriko zait, edo ez dakit, Andrade jauna, ha superado ya los 5 minutos. El sistema no sirve. Beraz, sistemak ez dizu balio. Eta horregatik Alderdi Popularrak ez du nahi indarrean jar dadin. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Joseba Arregi. Zu entzun ondoren, burura datorkidan lehenengoa da oso zaila dela oposizio egitea eta zorrotza izatea. Esaidazu, baldintza plegoko ze artikulotan aipatzen den atekoa ez bada bosgarren edukiontzi marroia. Baina, zerbitzuaren azalpenetara joango naiz. Ez da demagogia egitea. Zaila, baita, benetan koherente izatea eta oposizio egitea batzutan. Zuk aipatzen duzun plegoan lehenengo artikuluan helburuetan esaten du. Ingurumen eta jasangarritasun joera berriak geure egin behar ditugu, bertziklaketarantz joaz, pertsonak eta udalerri oso involukratuz. Eta Europako ekonomi elkartearen helburuak dela hau esaten da, gutxitu ditzagun zaborrak eta berrera bilpena berbalorizatuz eta 8 urtetan nahi da beraz lortu 150% iristea bertziklapenera. Eta lortzeko esaten du bigarren artikuluak hiritarrei jakinaraziko zaie zein inplikazio eskatzen zaien eta esaten da komeni dela zerbitzu malgu bat edukitzea nahi diren helburuak lortzeko bidean eta plegu horre bigarren artikuluan hobekuntza planaren barruan esaten du eta lantalde bat osatu behar dela, udaleko zaborren gaia tratatzeko, iristen zaizkion proposamenak baloratu ditzan, 8 urteetan, bertziklaketa 150 gorako izan dadin lantalde hau, 2015ko abenduan hasi zen lanean, eta 5 lan saio egin ditu, eta gogoratuko dut, osatzen dutela hemengo talde bakoitzeko ordezkari batek, gehi, hirigintzako batzordeko presidenteak, nik, hirigintza taldeko 3 pertsonak, konsultora independiente batek, ingurumen foroko 3 kidek, zehazki ekologistak martxan, urkoa kontsumitzaileen taldea, eta getxo enpresa taldea. Eta zerbitzu ematen duen enpresako beste 2 ordezkari, alegia, 16 pertsonako aditu talde bat. Talde honek 5 saio horietan aztertu du urtero aurkeztu behar duen ingurumen hobekuntzarako plana eta esaten erabakia izan da. Atezateko zerbitzua martxan jartzea ekoizle handien ateetan, etxez etxeko zerbitzua poda eta voluminosoentzat hori dena implementatuta dago eta bidean dagoena da negurizu gazarterako etxez etxekoa, edukiontzi beriak irletan gutxienez 4 frakzio dauzkaten kasuetan, udalerri guztian organikarako edukiontzia, eta hori guztia kanpainekin, hiritarren eta merkataritzaren implikazioa lortzeko informazio-formazio bidez, eta hiritarrekin aparte gaztenekin lana eginaz eskolen bidez. Honen ondoren, etxeko zerbitzua zer den esatera pasa gaitezke. Hau, Oviedo eta Bartzelona edo Madrilgo zenbait zonatan indarrean dago. Emaitza honekin, baina gure udalerriari dagokionez, esan behar dugu ez dugula ezer inposatuko.
nahi dugun helburuaren kontra joango litzateke. Lan egingo dugu gure hiritarren konpromesua lortzeko. Eta horrek denbora eskatuko du. Argudioak, bitartekoak beharko ditugu eta horretarako presarik ez dugu edukiko. Aukeratutako zonak aukeratu dira, beraien ezaugarriengatik iruditu zaigulako hobekien egokitzen direla zerbitzu hau emateko. Eta gogoratzen dut, ez leipenean enpresak egin zuen hobekuntza proposamen batetik datorrela hau eta ez inondik ere baldintza bezala jarri zitzaiolako. Eta azaroan egindako hitzaldietaz aparte, etxe jabe guztien, enpresen jabekin, bilera zuzenak eginten ari gara, datuak biltzeko, ikusteko, nola egokitu daitekeen hobekien zerbitzua. Eta datu gehiago gutxi barru izango dugu zeren zaborren kudeaketarako taldea hurrengo bilera datorren astean egingo delako eta bertan tratatuko ditugu edukinontzien gaia, organikoaren edukinontziarena, eskolekin kanpaina nola di joan eta 2016ko bilketa hautatuari buruzkoa. Beraz, zaborren kudeaketarako taldeari utz diezaiogun lanean, non gogoratzen dut berriro, gauden ordezkatuak denok. Bai, den bezala, Getxoko Bilduk ezezko bozka emango dio mozio honi. Zugazarten eta negurin ezarri den sistema aurrera pauso txiki bat iruditzen zaigu. Alde batetik, honi esker birziklatze portzentaia nabarben gora egingo duelako eta bestetik pozgarria delako sistema egokiena ezartzeko orduan irizpide tekniko eta ekologikoak kontuan hartu izana. Politika alde batera utziz eta gaikako bilketa emaitzarik onena emango dizkigun sistema delako eta errealitate hori sistemaren aurka agertzen direnak ere ezin dut ere ukatu. Mozioari erreparatuz eta atezatekoa bertan bera usteko ematen den arrazoi nagusiak aztertuz, japego bakoitza bere edukiontzia gorde beharko dutela, hau garbitu, bizilagunak direla birziklatzea hobetzeko arduradunak. Ez dute inongo, arrazoi hauek ez dute inongo fundamendorik. Organikoarentzako kuboa norberarena da eta etxeko platera komuna edo lehioa garbitzen diren moduan garbitu behar da kubo hau. Bestalde, norberak sortzen duen zaborraren erantzunkizuna baita ere uste dugu norberarena dela. Birziklatzea ezinbestekoa da eta ez dugu uste aukeratu aldegun zeo zer denik. Gutariko bakoitza sortzen dugun zaborrarekin besteen osasunari eta inguruneari kalte egiten diogula konturatzen gera. Jakina, hau egitea ez dela gauzarik erosoena, baina euripean, txamarra eta bota jantzita kontenedoreak dauden lekuraino ibili behar izatea ez dugu uste ere oso erosoa denik. Alderdi popularrak atezatekoarekin auzokidek bizitza kalitatea galduko dutela esaten digu. Zer da bizitza kalitatea zuentzat? Kutsatutako airea arnastea bizitza kalitatea alda? Gure erosotasunak baldintzatu dezake ondorengo belaunaldien bizitza kalitatea eta osasuna? Honek argi uzten du, aditzera ematen du alderdi popularrak bizitza kalitatea esan nahi duenean kutsatzeko eskubidea esan nahi duela. Benetan uste alduzue norbanakoek kutsatzeko edo ez birziklatzeko eskubidea subjektiboa daukagula? Zaldiegu enpresei eskatzen errekara isuririk ez bideratzeko, ez alda logikoa gehien kutsatzen duenari isunak ezartzea. Herritarrok argi daukagu enpresek neurri zuzentzaileak martxan jarri behar dituztela ahalik eta gutxien kutsatzeko, baina bitartean zuetako askok defendatzen duzue herritarrek ez dutela inongo bete beharrik. Haien bizitza kalitatea murriztu egingo delako. Arrazoian hitzen baten jarraitu genezake. Argi bai daukagu Bildutik beti egingo dugula emaitza honenak ematen duen bilketa sistemaren alde. Eta gaur egun badakigu emaitza honenak ematen dituen sistema atezatekoa dela. Hondakinak 80% birziklatzera iritsi gaitezkelako. Ez gera oso urruti joan behar emaitza hauek ikusteko, adibidez Hernanin, Usurbiren, Antzolan, eta baita ere aipatu Katalunian eta baita ere Asturiasen atezateko sistema alderdi popularrak babestu zuela. Beraz, izan gaitezen zintzoak eta
utz diezaiogun politikeria egiteari hondakinen eztabaida honetan. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, al Partido Popular decir que... Alderdi Popularrari esango diogu abstentzioa bozkatuko dugula, ez dakigulako zein izango den sistemaren emaitza, oraindik ez delako ezarri. Beraz, oraindik atzeratuta dagoenez eta ez dakigunez noiz egingo den, oraindik ez delako premiazkoa esan den bezala, suposatzen dut aldarrikapen horiek etorkizunean egongo direla eta hondakinen batzordean eztabaidatuko dela. Espero dut zerbait egitea. Adibidez, kesa batzuk egin dira oraingo edukiontzien pedalaren inguruan eta oraindik ez da ezer esan horri buruz. Espero dut hurrengo astean horri buruz hitz egitea. Ez dakigu nola kudeatzen diren kesa horiek, izapidetu beharko dira eta pentsatu beharko dugu zer egin. Jendeari esaten diogu idatziz kesatzeko, bestela gobernuak ez duelako entzungo. Ez daukagu ez da oso argi, zergatik den hain erreza, zeinona den plegua eta kontratua eta zer egiten ari den, baina ez da esaten zer ez den betetzen. Adibidez, 5. edukiontziaren esarpenaren atzerapena eta bar. Adibidez, olioaren edukiontziak kontratuaren arabera, edukiontzi egokiak eman behar dira. Edukiontzi egokian sartzeko, baina zenbait gauza daude eztabaidatzeko eta horiek batzordera eramango ditut. Hori dela eta jakin nahiko genuke nola kudeatuko diren kesak, bai Alderdi Popularraren kesak eta bai esarpenarekin sortzen direnak ere, eta dagokion batzordean esan dugun bezala oso zaila iruditzen zaigu esarritako helburu hau da 2022ko birziklatzearen 50 horretara heltzea. Santiago Sainz. Bueno, nosotros... Gure eskuartzearekin hasi aurretik, Alderdi Popularreko ordezkariari esan nahi diot, Madrilen esarritako sistema botellak esarri zuela. Beraz, Alderdi Popularrari esaiozu. Horrez gain, Alderdi Popularraren mozioari dagokionez uste dugu zentzua daukala. Guk argi daukagu mozio honekin getxorentzat onena bilatzen dela eta baita herritarrentzat ere. Hala ere, hiriaren kontserbazioa udalari dagokio. Horrez gain, herritarren lankidetza behar da, zeharka edo zuzenean. Ez dut gobernu taldea defendatu nahi, baina nik uste dut bere lana oso ona eta egokia izan dela komunikazioari dagokionez. Izan ere, areetan bilerak egin ziren, gutunak bidali zaizkie eremu horietako auzokideei, eta esan dute zenbait bilera egingo direla etorkizunean, horrez gain informazioa emateko telefono bat esarri dute. Eta azkenengo lantaldean esan zen hitzordu pertsonalak egingo direla banakako etxeen kasuan. Adibidez finken administratzaileekin bilduko dira edo garbiketa enpresekin. Horregatik nik uste dut itxaron behar dugula. Epe hori igarotakoan, asebetetzea ikusteko inkesta batzuk egin behar ditugu, sistemadekiko iritzia jakiteko eta emaitza horien arabera, hirigintza batzordean bil gaitezke, edo beste bilera bat egin, horrelako gaiak eztabaidatzeko. Sistema ezarriko den gunei buruz hitz egin dezakegu eta guk uste dugu hori dela jarduteko modurik egokiena. Mozioa interesgarria eta egokia iruditzen zaigu eta ez dugu aurka bozkatuko interesgarria delako eta denok eztabaidatu beharreko zerbait delako. Hori dela eta abstentzioa bozkatuko dugu eta espero dugu horrelako proposamenak aurrera ateratzea eta esan duguna benetan egitea. Horrela, etorkizuneko programa, hondakinen bilketako programari buruz eztabaidatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate. Gracias, alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Guk argi geneukan bakarrik egongo ginela esateko sistemaren aurka. 2012an bakarrik egon ginen pleguen aurka, bakarrik egon ginen lehiaketaren adjudikazioaren aurka agertu ginenean, eta bar. Zuen iritzia ezagutu nahi genuen,
eta ematen du, gustatzen zaizuela atesateko sistema. Pleguei dagokienez, Joseba, 80. orrialdeak atesateko sistemaren inguruan hitz egiten da. Zuek 5. edukiontziari buruz ari zarete, marroi horri buruz ari zarete. Gogoratzen dizut, atesateko sistema Bilduren inposaketa bat izan zela. Inposaketa bat izan zen. Izan ere, hasierako pleguetan, zuk izango dituzu, ezen atesateko sistemaren ezer agertzen. Ezen aipatzen birziklatzearen 150% horren inguruko ezer. Plegu batzuk azarokoak ziren eta besteak abendukoak, 1.000.000 bat gehiago. Hori udal honetako historia da, eta ikus daiteke. Hemen ez da ezer honesten eta ezer bozkatzen. Esaten duzue, atesateko sistema egingo dugu, ezarriko dugu. Zenbait edukiontzi jarriko ditugu eta bar. Baina foro horretan daudenek ez dute bozkatzen hitz egin dezakete, baina nik dakidanez ez dute benetan bozkatzen. Atesateko sistemari dagokionez, Alderdi Popularra guztiz aurka dago. Posten naiz, EH Bilduk sistemaren edukiaren inguruan informazioa ematea. Ez nekien kubo organikoak etxeetan egongo zirela. Izan ere, gobernu taldeak ez du ezer esaten horren inguruan, eta auzokideak oso ikaratuta daude. Ez dakite ezer honen inguruan. Ez daukate kontserjerik, beraz, nola kudeatuko dute kontu hau, nola aterako dituzte edukiontziak. Batzuek ez daukate lekurik edukiontziak edukitzeko, nola aterako dituzte. Nola konponduko da gai hau? Nola konponduko da? Esan dugun bezala, zaborraren turismoarekin. Pareko kalera aterako dute eta pareko edukiontzian sartuko dute zaborra. Eta horiek beteko dira, edo beste udalerri batera eramango da zaborra. Hori horrela izango da, oraindik ez delako justifikatu. Areetako eta Sugasarteko auzokide gutxi batzuekin ez gara helduko 150%ko birziklapenera. Eta zein da horren onura? Zein da edukiontzia etxean bertan edukitzearen onura? 2012an ezetz esan genuen, 2014an ezetz esan genuen, eta orain berriz ere aurka agertuko gara. Asko, Maite Arraitza. Bueno, erantzun Andrade jaunari, alde batetik guk PNV-ri ez diogula ezer inposatu, negoziaketa batean lortutako zeo zer da, eta baita ere inposaketa aipatzen desunean atesatekoarekin ez dugu uste inposaketa bat denik, lehen aipatu dudan bezala, norberak sortzen duen zaborraren erantzunkizuna uste dugu norberarena dela, eta bertziklatzea ezinbestekoa da. Ez da, gure ustez ez da aukeratu daitekeen zerbait. Bertziklatzen ez badugu erraustegiak eraikitzen eta osasunerako kaltegarriak diren zabortegiak izaten jarraituko dugulako. Eta gainera, Europako araudiak agintzen du organiko guztia berezita jaso behar dela 2020 urterako uste dut. Eta gero beste ohiko aitzaki bat erabili duena, espazio faltarena da, gure ustez argumentu hau guztiz faltsua da, etxean birtziklatzen dugunok ondotxo dakigulako gaiak banatzeko edukiontzi anitzak daudela. Hau da, edukiontzi berean, papera, plastikoa, beira eta organikoa sailkatu egiten direla. Birtziklatzeko ohitura edo konpromisua hartua duen auzokide batek ez luke inoiz esango atezatekoa espazio falta eragiten duenik. Birtziklatzeak eragiten du espazio falta hori, bilketa edozein izan da ere. Hala ere, esan bezala, egun badakigu espazio falta horri aurre egiten dioten etxeko edukiontzi eta anitz daudela, eta hori hau egitea guztion eskura dagoela. Eskerrik asko. Joseba Arregi. Bueno, yo en este tema no... Nik ez dut polemika sortuko gai honetan. Zorionez, gaur egun badakigu gaikako bilketa oso garrantzitsua dela ekonomia zirkularra sortzeko, lanpostuak sortzeko, eta hori Europan esan da gobernu nazionalean eta hemen ere. Beraz, uste dut,
ez dela horren inguruan polemikarik sortu behar. Ez dauka zentzurik. Denok dakigu hori, alderdi guztiok dakigu hori, eta erantzunkizun politikoaren parte da. Horregatik ez dut hori eztabaidatuko. Niretzat postureoa da. Gipuzkoa ez da eredu bat, ez da. Ez gaude Gipuzkoan, ez gaude Gipuzkoako pertsan. Zorionez, eztabaida hori ere gainditu dugu. Beste maila batean gaude, eta orain behar duguna da, zaborra sortzen dugun guztiok, hori banatzea, eta jatorrian banatzea da garrantzitsuena. Horri dagokionez, sistema asko daude. Sistema batzuen emaitzak besteenak baino hobeak dira. Baina, bai, argi dago hemen ez dugulagian 150% lortuko, baina eskaintza irabazi zuten eta proposamen horretan adierazten zen bertan baldintza egokiak daudela. Eta espazioa, prestakuntza eta implikazioa duten pertsonek lagunduko gaituzte. Eta hori beste gunetara ere eda daiteke. Hori da benetan kontua eta hori da garrantzitsua. Lantaldeak ez du bozkatu, baina abalatu du. Hau da, bere babesa eman digu. Eta aktak hor dituzu. Nahi badituzu, irakurri ditzakezu. Argi dago oso anbiziosoa dela eta Europak ezarritako helburua ulortzea oso zaila dela. Baina espero dugu zuen laguntza jasotzea eta ezin dugu esan atzera antuta dagoela. Baina argi dago dirua behar dela, implikazioa eta nahiko neketsua dela prozesua. Orduan horretan sinestu beharra daukagu. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Jo lo de postureo... Postureorena utziko dut, uste du dalako ez duzula eguregatik esaten. Ikusiko dugu noren errua den datak ez betetzea. Abalatu, bermatu edo babestu zer da? Sozializatu eta herritarren parte hartzearen inguruko aldea aipatzen denean bezala ze. Gure kasuan, edukiontzi berriak aurkeztu zirenean, nik galdetu nuen irisgarritasunaren inguruan. Eta bai, esan zenidaten, irisgarriak izango zirela, baina baitu, kesa asko daude eta esaten da ez direla irisgarriak. Horregatik, esan dena betetzen ez denean ere, erantzunkizuna daukagu. Esaten badugu, protestak daudela, aldarrikapenak daudela, entzun behar dira. Eta zerbait esaten dugunean, hori ere entzun behar da. Adibidez, gobernu taldearen iritzia eta oposizioarena beste bat bada, kontuan hartu beharko zen. EH Bilduk oso ondo hitz egiten du EAJarekin sinatutako akordioekin. Oso ondo dago, baina zerbait betetzen ez bada, salatu beharko da. Agian oker nago, arregi. Uste dut Europak ezarritako urtea dela 2020 eta ez 2022. Guk hori aipatu genuen, 2022 urte horretan amaituko delako kontratua, baina uste dut Europak ezarritako urtea dela eta epemuga dela 2020, baina ez dakit oker nagoen, zuk esango didazu. Besterik gabe, espero dugu sistema hauen ondorioak positiboak izatea eta horrela gehiago birziklatzea. Ez dakit, hau negunin eta sugasarten aplikatzeaz gain beste leku batzuetara edatu nahi den, baina arreta jarriko dugu gai honetan eta zain egongo gara. Eskerrik asko. Landare, zure azkenengo txanda. Eskerrik asko alkate jauna. Ados gaude esaten duzuenarekin bai, birziklatu behar da, eta horrekin ados nago. Etxetik birziklatu behar dugu, gure seme-alabei hori irakatsi behar diegu, eta argi dago gure etxea, gure sukaldea, gureak direla, eta nahi beste edukiontzi izan alditugu, baina noski, beira atera nahi dudanean, papera atera nahi dudanean, edukiontzira botatzen dut, bide publikoan dagoena. Hori da, hezkuntza kontu bat. Nirea eta nire seme-alabena adibidez. Baina sistema honekin, arazo hori herritarrei bidaltzen diozue. Nik zaborra edukiontzietan sartzen dut. Kenduko didazue edukiontziak aletik eta atarian jarriko didazue. Eta horrela arazo bat sortuko da herritarrekin. Non sartuko ditut edukiontzietan?
edukiontziak atarian sartzen ez badira. Edukiontzi hori beteko da eta 3 egunetan behin norbait etorriko da, ez dakit nori izango den, norbait etorriko da, 7etan eta edukiontzia bide publikora aterako du eta berriz gordeko du, bestela apurtuko da edo galduko da, adibidez. Ez daukat kontserjerik, ez daukat garbiketa egiten duen pertsonarik, orduan nork aterako du. Zergatik sortzen duzuen existitzen ez zen gatazka bat. Hau da, kultura eta hezkuntza kontua. Nik aterako dut zaborra nahi dudanean. Zaborra eramango dut, papera eramango dut, beira eramango dut, edo plastikoa, nik nahi dudanean eramango dut bide publikoan dagoen edukiontzira. Baina edukiontziak kentzen badira, non utziko dut? Atarian? Garajean utziko dut? Edukiontzia zikin badago, nork garbituko du? Zerbitzuak ez dauka hori ezarrita, lan hori ezarrita. Beraz, zer egingo dugu? Hori egin beharko dugu gehiago birziklatzeko edo behintzat hori esaten delako? Nik gauza bera birziklatuko dut, kopuru bera. Baina hori nire hezkuntzaren kontua da. Nik kopuru bera birziklatuko dut eta zaborra era berean botako dut. Baina ez daukagu lekua garajeetan, atarietan eta hori arazo bat da. Arazo bat da herritarrentzat. Herritar asko daude sistema honen aurka. Eta zuek badakizue herritar asko daudela honen aurka. Horregatik erridukuloa iruditzen zait. Bukatuko dut. Esaten duzue negurin edo areetan aplikatu nahi duzuela prestakuntza handia dutelako eta zer gertatzen da. Erromon eta Algortan ez dakigula birziklatzen, ez gara gai hori egiteko. Badaukagu gaitasuna hori egiteko. Negurikoek bezain beste. Gure eremuan ez da ezarriko, ez garelako hain askarrak. Haiek bai, badira benetan askarrak hori egiteko. Zu baina, baitu behar duzu, mila esker. Joseba Arregi, azkenengo siempre cogemos lo que nos interesa. Beti hartzen dugu eskuartzetik gehien interesatzen zaiguna. Egia da, prestakuntza maila altua dela udalerri osoan, baina egoitza eremuak handiagoak dira, negurin eta sugasarten, baina batzuetan muga gainditzen duzu. Nik ez dut ezer alderatzen. Proposamen tekniko bat da, eta teknikoek egin dute proposamen hau. Denok uste genuen sistema hau egokia zela. Eta horregatik harritzen naiz. Zuek parte hartzeaz hitz egiten duzue. Aktan sinatuta dago. Eta babesa eman digutela hor dago jasota. 2 gauza baino ez. 22, 150 ez da batera ezina Europak ezarritako helburuarekin. Gauza desberdinak dira. Guk lortzen badugu 150 birziklatzea, 100 horiek hobe daitezke. Ez dago atzerapenik. Izan ere, atzerapenak egon dira lantaldearen erabakiengatik. Espero dut zuen proposamenak entzutea. Eta oso posik entzungo ditugu, aztertuko ditugu, eta hori da beraz gure helburua. Oso gai zaila da. Eta ez dut abalar hitza definituko. Hiztegian bila dezakegu. Ez da bakarrik erantzunkizun pertsonala, Eduardo. Da, erantzunkizun pertsonala eta soziala. Berriz ere esango dut. Gure helburua da akordioak esartzea eta horrela esateko sistema esartzea negurin eta romon. Eta horretarako egingo dugu lan. Eta gure helburua da jatorrian 150 birziklatzea 2022 urterako. Mozioaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos eta Guketxok, kontra, Sozialistak, Jeltzaleak eta EH Bildu, behaz bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 9. puntuan PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa, erregeneko kabalgataren inguruan. Bai, Miguel Ibabe, zurea da hitza. Buenas tardes, señor alcalde. Buenas tardes. Arratsaldeon guztioi. PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa erregeneko kabalgataren inguruan.
Errege magoen kabalgata gure gizartearen tradizio bat da, bakoitzaren sinesmenez haratago. Erregeen kabalgata familia barruko une hunkigarria da. Txikienen emozioa azaleratzen da orduan, ilusioen, erronken eta asmo honen unea da. Iaz, 2016an, udaltalde honek kabalgataren antolaketaz galdetu zuen. Eta batzarren bat egin zuen arduradunarekin. Batzar hauek egiteko asmoa, Getxoko erregeen kabalgatari duintasuna ematen laguntzea baino ez da. Erregeen kabalgata, beste alde batetik, une garrantzitsua da gure komertzioentzat eta gure ostalaritzarentzat. Azken orduko erosketak eta zerbait hartzea tabernetan kabalgata hurbiltzen den bitartean. Gure ustez lotsagarria da getxotarrak Bilbora edo beste herri batzuetara joatea kabalgata ikustera. Getxo den udalerri garrantzitsua izanik, dugun biztanle kopurua izanik eta udalak dauzkan diru baliabideekin. Horregatik guztiagatik udaltalde popularrak ondorengo erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengoa, 2018ko urtarrilaren 5ean erregeen kabalgata antolatzeko diru baliabide gehiago ematea. Bigarrena, kabalgata antolatzen duen lantalde bat sortuko da alderdi politikoen ordezkaritzarekin. Eta hirugarrena, mozio honen berri emango zaie udalerriko komunikabidei. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Bai, guk zeharkakoa daukagu aurkezteko. Amintxe, kodari. Zuek, baeko zuen? Ibon, sozialisti faltzen, ezakit, badaukazu, bai. Zuek ere da daukazu zeharkako bat, jungo gara pausos, lehenengo EH Bilduk ezkatu hitza eta berak dago orain hitza hori erabiltzen eta aurkeztuko du bere zuzenketa, bai. Euskal Herria Bilduk honako zeharkakoa proposatzen dio Alderdi Popularraren errege magoen aldeko mozioari, eginiko proposamena jatorrizko mozioak dakarrena ordezkatuko luke. Getxoko osoko bilkurak zera adosten du. Herriko olentzero desberdinak antolaketa ereduek duten arrakasta ikusita eta errege magoen kabalkada urtero pairatzen duen beherakada ikusita, errege magoen desfilea antolatzeko eredua alda dezala Getxoko kulturretzeak eta olentzeroren kalejira antolatzeko hildoarekin bat egin dezala antolaketa herritaldeen esku utzita. Errege magoen kabalkada antolatzeko herritalde antolatzaileek olentzeroren kalejira antolatzeko herritalde jasotzen duten diru laguntza berdina jasoko dute. Bai, Alderdi Popularrari bakarri dagokio onartzea ala ez, bere mozioa aldatuz, onartzen baldin badute. Bai, Miguel Ibabe. Agradecemos mucho la... Eskerrik asko zuen lankidetza asmoa, baina ez dugu onartuko. Getxoen aldetik beste zeharkako proposamen bat aurkeztu nahi dute, bai, Susana Andoio. Sí, tenemos también otra propuesta de enmienda. Bai, badaukagu beste zuzenketa proposamen bat. Bai, Susana Andoio, zurea hitza. Guk Getxo udaltaldeak zuzenketa bat egiten du. Ordezkapen zuzenketa bat, akordio proposamenaren 2. puntuan. Horrela, proposatzen da lantalde bat sortzea. Bertan, Alderdi Popularrak ordeztuko dira kabalgata antolatzeko. Eta bertan, auzokideek, elkarteek eta udalerriko beste talde batzuek hartuko dute parte. Andrade jauna? Bai, onartuko dugu mozioa. Barkatu, zuzenketa. Onartuko duzue? Bai? Proposamena, sustitución. Bigarrena, ezta? Vale. Vale, beraz, mozioaren bigarren puntuan ordezkatuta geratzen da guk Getxok aurkeztutako parrafo horrengatik. Eta horrela geratzen da mozioa. Beraz, eztabaidan sartzen gara, beste norbaitek nahi baldin badu hitza hartu, uxean momentua.
Koldo Iturbe. Bueno, arratsalde on guztioi, tenía preparada la respuesta para la primera moción y ahora con... Lehenengo moziorako prestatuta neukan erantzuna eta orain harridura honekin, bueno, deskolgatua nago, zeren kulturatik kabalgata antolatzen baldin bada, da herritarren iniziatibarik ez delako sekula egon. Olentzerorekin, bai gertatzen den bezala, 5 olentzero batzorde dauzkagu erregeen kabalgatarekin sekula inorrez da etorri esan, ez? Erregen kabalgata antolatu nahi duela esan ez. Baina mozioaren entzako prestatuta neukan erantzunari eutsiko dio, atea zabalik daudelako eta lan hildo komunak aurrera eramateko prest gaudelako. Eta Alderdi Popularrak egiten duen proposamena positiboki irakurri nahi dut, eraikitzailean hartu nahi ditut proposamenak, Alderdi Popularraren ekarpen bezala eta guztion arteko lankidetzarako eskaintza bezala. Pentsatu nahi dut, fede honez egiten dela proposamena eta inork ez duela umen sentimentuekin jokatzen politika egiteko. Dakizuen bezala, bere garaian bai egiten zelako Olentzeroren kale jirarekin. Beraz, onartzen dugu mozio hau. Udal kabalgatan kultura gelakoaren gana iritsi zineten, baina zuzendaritza batzordean eskatu zenuten informazioa, kabalgatari buruzkoa, eskatu nizuen itxaroteko, datu guztiak eman arte, eta erantzun horri itxaron gabe, plenora ekarri duzue gaia, eta zue jakingo duzue zergatik ekarri duzuen gaia osoko bilkura honetara. Ez duzu itxaron, eta beraz bakoitzak atera ditzala bere ondorioak, baina aprobetxatu nahi dut. Zeren, esango ditudan gauza batzuk ez dituzu zuek esan, baina baita ere, kabalgataz esaten diren gauza batzuk ezateko aprobetxatu nahi dut. Ni urtero joaten naiz kabalgatara, Olentzerora joaten naizen bezala. Eta aitortzen dut, badirela gauzak onertzeko, eta kabalgatan ere bai, hobetu ditzakegu, ez daitezela goxokiak bukatu, Mercedesen bukaeran eta kale nagusiaren bukaeran eta Romo hasieran. Zeren, goxokiak erakarri beharko lituzkete aurrak eta gurasoak kabalgatara. Ero iruditzen zait, kabalgatak bizkorregi zijoaztela, zenbait tokitan zioten batzuk, eta behar bada horrela izan zen zenbait tokitan. Edo 25 karroza eduki ditzakegula, 5 karroza dauzkagu. Ez batzuk esaten ari diren bezala, 5 baino gutxiagoen euskala, ez, 5 dauzkago. Edo jende gehiago eduki dezakegu desfilatzen kaletan, baina batzuri bakarri begiratzea gustatzen zaigula dirudi. Eta ezenago prest gezurrak onartzeko. Eta utzi dazue gauza batzuk esaten, urtero entzuten ditut gauzak kabalgatari buruzkoak, kultura gelak antolatzen du eta profesionalek beraien ahalegin guztia egiten dute ondo atera dadin. Esaten da, karroza gutxiago daudela. Ez da egia, ni honetaz arduratzen naizenetik 5 karroza daude kabalgatan. Eta ez dut onartzen, ez dela goxokiri botatzen, bai, botatzen dira. Eta azkeneko karroza baldin bada, goxokiak botatzen dituena, hori segurtasunagatik da. Eta bestela Malagako arduradunei galde diezaietela. Bestela galdetu dezatela, ume gutiko bat aterazerako goxokien atzetik eta hil egintzen. Eta hemen jarraituko dugu, ni zinegotzi izaten jarraitzen dudan bitartean, azkeneko karrozati botako ditugu goxokiak. Eta bestalde, badirudi inori ez diola sola, kabalgata pakean gertatzea, garbitasun zerbitzu zoragarri bat egotea, kabalgata pasatu ondoren, ibilbide guztia txukun uzten duelako. Eta zeliakoen eskariz beraientzako osasungarriak dira, kalterik ez diete egiten. Andramaritik atera eta Romon bukatzen da, erregeak algortan errezibitzen dituzte, eta aretan puntualki, bai, errezibitzen dituzte erregeak eta era magikoan.
bukatzera noa. Gauzak hobetu egin behar dira, bai, hitzekinko dugu, lekuko hartzen dut, eta uste baduze baliabide gehiago behar direla, bai, hiritarrei esplikatu beharko zaie, alderdi bakoitzaren lehentasunetan, diruak kendu beharko dela beste toki batzuetatik kabalgatei emateko, gai hori aztertzeko ere presenako. Neurea den gogoeta bat. Futbol partiduetan, futbol partiduetan egiten dutena, datorkei burura umei esaten diete zer egin behar duten, eta batzutan arbitroa jotzen bukatzen dute. Eta postasuna kutsatu egiten da, ez da erosten, eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate jauna. Esan dezakegu, PNV-ko bozeramaileak esan duenarekin, erregetako kabalgata goxokietara murrizten dela. Guk duintasuna eman diogula eta guri PNV-k esaten digute goxokiak botatzen direla Malaga zeliakoak. Erregetako kabalgata ez dira goxokiak eta azkenekoan, lehenengoan, ezakino botatzen diren edo gertakizun gutxiago edo gehiago gertatzen diren. Erregetako kabalgata da kabalgatari duintasuna ematea. Makina gehiago daude kabalgata ondorengoa garbitzen, kabalgatan bertan dauden karrozak baino bestela galdetu zeure udal taldekoei. Aurten Bilbon zenbat joan diren erregen kabalgatan eta Getxon zenbat. Aurreko plenoan, eta kabalgata goxokoetara murriztearekin, baina aurreko plenoan, esan genuen, PNV-k beti 4 erantzun ematen dituztela mozio testimonialetan. Oposizioko aurkezten ditugun mozioen aurrean 4 erantzun ematen direla. Lehenik eskerrak ematen ditu, gero esku luzatu bat ikusi nahi du, asmo hon bat, esaten zaigu umen sentimentuekin ez jolasteko, hori esan digute, AJ-tik guk ez dugu inoren sentimentuekin jostatzen alderantziz, nahi dugu kabalgata askoz potenteagoa izan dadin, eta aurrek, familiek, une hobeak pasa ditzaten. Ez diguzu esan, zer gertatzen den ostalaritza eta komertziarekin zeren hilaren bostean, oraindik askok azken erosketak egiten dituzte, eta oraindik badira dendak kutsa egiten dutenak, gurasoak zai daudenean, kabalgata etorri zain, horri buruz ere etzaigu hitzegin, esan zaigu baiez, errekurso gehiago behar ditugula, nondik aterako ditugu 40.000 euro, etako presoen familiakoentzat ekar ditzagun kabalgatara, 40.000 euro gehiago Getxoko umeentzat eta ez etako familiakoentzat. Hor dauzkagu 40.000 euro. Eta Getxo guztiak oso pozik egongo lirateke 40.000 euro horiekin, presoen familia eman partez, kabalgatari ematearekin. Duintasuna emateak ez du esatea zema karroza dara matzagun. Baliabideak badaude asko egin daitezke. Eta koldo ez da murriztea. Goxokia handiak, politak dauzkazuela eta asko botatzen direla. Katz bakarra, antza, EAJ-rentzat da, batzuetan, bukatu egiten direla. Gaia denean asko zindarra handiago matea kabalgatari alde guztietatik. Eta guk hor sartu nahi dugu, hor egin nahi dugu gure ekarpena. Eta Getxoko kabalgata indartsua izan dadila, eta gure biztanleak pozik egon daitezela, eta ez urtero gertatzen den bezala, Getxoko jendea kabalgatara joaten dela Bilboran konsumitzen dute, roskoiakan erositenan egiten dute. Zergatik, hemen urtez urte, erregen kabalgata minatu egiten delako. Eskerrik asko. Bai, arratzaldon. Ena sartuko betiko erantzuteari ez duelako merezi, baina bai esango nioke Ibabe jaunari duintasuna ez dela diruz erosten. Duintasuna irabazi egiten da.
eta erregen kabalgatak duintasuna ez galdu badu, agian izan daiteke, Koldok esan duen bezala, atzetik ere ez dagoelako herritalde bat hori antolatzeko ardura hartzen duena. Nik esango nizueke, eta hortik etorri da baita ere gure zeharkakoa, erregen kabalgata horren beste gustatzen bazaizue, eta ondo deritzot, nik zoritzarrez edo zorionez alaba nagusitu zaizkit, eta ez noa, ez erregen kabalgata ikustera, ez Olentzero ikustea, baina horren beste gustatzen bazaizue, egintzazue herritalde bat, Komisión Popular por la Cabalgata de Reyes. Ta zaitezte antolatzen eta eskatu diru laguntza. Hori da adibidez, Olentzeroaren kabalgatetan dagoen eredua. Hau da, herritarrek antolatzen dute. Horregatik planteatu dizuegu, agian lana egin daitekela herritar eredu bat sortzeko horren inguruan, erregen kabalgataren inguruan, baina zuen planteamendua da ez administrazioak egin dezala eta ondo ez badateratzen gastatu oinbeste diru gehiago. 40.000 euro hiek aipatu dituzu, baina agian gero etorriko dira gehiago, ze 5 karrozaz dira gehiago, beharko ditugu 10 eta gameluak eta beharko ditugu dana, eta zenba gauzak arri ditugu horretara. Orduan, zergatik ez dugu hausnartzen, zelan antolatu daitezken gauzak, eta noraino gauzak edo tradizio zenolako sustraiak eta horrela dauzkaten toki bakoitzian. Olentzeron kabalgatak edo Olentzeron desfileak badauzkate arrakasta. Auzo bakoitzak dauka berea, herritarrek antolatzen dituzte, tokiko taldek antolatzen dituzte, eta kulturretxeak diruz laguntzen du. Eta okerrez banago, baina okerre honaiteke, erregen kabalgatak jasotzen dena, baina apur bat gutxiago. Asko ez bada, antzeko parezido. Beraz, ardezagun arrakastatzuak suertatzen diren ereduak, eta kopiatu ditzagun. Ez dut inori entzun Olentzeroa horren besteko iskanbila sortu duenik, auzo batean edo bestean, bakoitzak izango ditu bere gauza, baina badauzka, herri horretan edo auzo horretan, badauzka Olentzero batzordea bertara jotzeko, bertan lanitzeko aukera, eta hori hobetzeko aukera, primeran, baina zer da hemen espero dezakeguna. Gainera, zure planteatzen duzue da gero, nola herritarrek antza denez, edo ez dute antolatzen, edo ez diotu usten, nik uste ez dagoela hori antolatzeko herritarrek, eta baleude primeran, baina gero esaten duzue, komisio horretan alderdi politikoek parte har dezatela. Hombre, nik ez dakit noraino alderdi politikoa gaude erregen kabalkada horretan komisioa parte hartzeko, are gehiago noraino gaude herritarrek berez egiten ez dutena ordezkatzeko. Gauza garrantzitsua dozela. Eta esan bezala, gure ustez, erregen kabalgata egiazateko umentzako zerbait dela, umen ilusiorako zerbait dela, eta hoberen analitzateke funtzionatzen duten ereduei begira eta horiek kopiatzea. Ez diruz elikatu, porrota edo txarto egindakoak gero eta garestio bateatzea, baina sustraitik heltzen ez badiogu ez da aldatuko. Eskerrik asko. Koldo Iturbe. Puedo estar de acuerdo, Miguel, en muchas de las cosas. Ados egon naiteke zurekin, Miguel. Esandako gauza askorekin, baina ez dizut baimenduko gauza bat. Ez esan gezurrik. Gezur bat esan duzu. Gozokien kontuari buruz nik esan dut, zuk esan duzuna. Penagarria da jendeak esatea gozoki gutxi ez daudela. Edo jendea horregatik joatea kabalgatara. Hau da, gozokiak hartzera. Horren aurkanago, hau da, ez dut uste egokia denik kritikatzea kabalgata gozokiak ez daudelako. Hori nik esan dut, eta begiratu, ez baduzu sinisten begiratuak da. Berriz ere esaten dizuet, prest nago kabalgataz hitz egiteko. Ostalaritza eta saltokiak. Kesa asko jaso ditugu, herritarrek bidali dizkigute kesak, baina ostalaritzatik eta saltokietatik ez ditugu kesak jaso. Hala ere, haiekin ere hitz egingo dugu, baina momentuz ez digute kesarik bidali. Eta baliabidei dagokienez, egia da horiek lortzen direla gobernatzen ari denarekin, hori aurrekontuetan edo partida ekonomikoetan lortzen direla. Ez diguzue proposamenik egin ni hemen nagoenetik.
Urtarrilean beti aurkezten duzue kabalgataren inguruko mozioa, eta ni hemen egon naiz 10 urtez, baina ez duzue inoiz proposamenik egin horren inguruan. Ez duzue kabalgataren inguruko ezer esan aurrekontuen eztabaidetan, eta hor lortzen dira baliabideak benetan uste baduzue lehentasunezko zerbait dela. Eta bai, berriz ere esango dut, prest nago gai honen inguruan negoziatzeko. Esker, Miguel Ibabe. Gracias. Nik ez dut gozokiena esan. Aktak eta bideoa begiratu nahi baduzu, baina nik esan dudana da zuk aipatu dituzula kritika horiek edo autokritika horiek, hau da, gozokiak ez daudela. Zuk hori aipatu duzu, beste batzuk ere esan ditzaket. Hau da, oso askardoa zela garrozak, zenbait artetan oso askardoa zela, eta bar, ez naiz horretan sartuko, baina mamia gauza bera da, duintasuna eman behar zaio kabalgatari. Ez dut gezurrik esan, izan ere, zuk esandakoa errepikatu dut, baina agian ulertu duzu gaizki. Hori, arazo desberdina da. Kabalgataren inguruko kritika bat izan da, esan dudan bezala. Aurreko astean, batzordean egin genuen eskaera, esen informazio eskaera arrunt bat izan gozokien inguruan edo abiaduranen inguruan. Izan ere, eskaera horretan, gure helburua zen kabalgatenen datu ekonomikoei buruzko informazioa lortzea. Beraz guztiz desberdina da. Aurrekontuei dagokienez, zuk esaten duzu, ez dugula inoiz zuzkidurarik eskatu erregen kabalgatarentzat. Iboni ere esan nahi diot, parte hartzeaz ari garenean eta alderdi politikoen parte hartzeaz ari garenean babesleak lortu alditugula edo horiek bilatu behintzat. Hemendik hurbil hori gertatzen da. EJ-ko batzuk bertan egon dira. Kabalgata horietan, eta zenbait babesle egoten dira. Markek babesten dute kabalgata, beraz hori beste aukera bat da. Ez gara aurrekontu ezari. Izan ere, kontua da, babesleak lor ditzakegula, adibidez, enpresa pribatuak, edo, ez dakit, kabalgatarekin etekinak lortu nahi dituztenak. Kale jirei buruz hitz egin duzu, Ibon. Eta guk, mozioan proposatu duguna da, hain zuzen ere, eta guken zuzenketarekin onartu duguna horrekin bat dator. Hau da, gure helburua da, herritarren parte hartzea sustatzea, eta horrela, herritarrek nahi duten erregeen kabalgata bat lortzea. Izan ere, hori eskatu dute askotan. Eskerrik asko prest egoteagatik, gu beti gaude prest honen inguruan hobekuntzak egiteko, eta horregatik proposatu dugu mozio hau. Izan ere, gure helburua da, funtzean, erregeen kabalgata hobetzea. Egia da, udaletik lana egiten dela, baina aurrera pauso bat egin nahi dugu, eta hori guztia herritarron onurarentzat. Beste norbaitek? Bestela bosketara pasatuko ginateke. Beraz, mozioaren alde, Alderdi Popularra, guk eta Ciudadanos, mozioaren kontra, Sozialista, Jeltzaleak eta EH Bildu, beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara. 10. puntuan, guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa diru sarrerak bermatzeko errentari buruz. Kaula, Amieba, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Gizarteratzeko eta diru sarrerak bermatzeko 18/2008 legeak argi aipatu zuen 20. artikuluan diru sarrerak bermatzeko errentaren zenbatekoa ezartzeari buruzkoan lanbide arteko gutxieneko soldata. Eusko Jaurlaritzaren azken adierazpenek iragarri dute legeak jasotako aipamen hori aldatuko dela prestazioaren igora kontsumoko prezioen indizearen arabera egin dadin. Euskal Autonomia Erkidegoan egun 74.000 bizikidetzako unitate baino gehiago jasotzen dute diru sarrerak bermatzeko errenta. Izan ere, prestazio hori herritarrei etortutako
eskubidea da. Hain zuzen, araudiak eskubidea onartu zuen, eta argi jasotzen du zenbateko ezartzeko zein hartu behar den erreferentziatzat. Hil horretatik eta araudiarekiko zein eskubideak dituzten herritarrekiko berigunetik gure itziz ez dago inolako ziorik Eusko Jaurlaritzak hartutako erabakia babesteko horregatik egiten dugu proposamenak etxoko udalak Eusko Jaurlaritzari eskatu nahi dio 2017 urteko lanbide arteko gutxieneko soldatari dauken honeko sortzeko igoera aplika dezan diru sarrera bermatzeko errenta jasotzen dutenen kasua 2017 urtarrilaren bata erreferentziatzea joz eta gizarteratzeko eta diru sarrera bermatzeko abenduaren 23ko legeak ezarritako zenbatekoak egokituz. Desde luego, como es lógico... Normala den bezalai, 2008an onartu zen RGIaren araudiak beste egoera bati erantzuten zion. Denok dakigu RGI geroztik aldaketa desbernia jasan dituela. Orain aste batzuk jakintzen esekutiboak Eusko Jaurlaritzari aurkeztuko diola proposamen bat RGIari buruz. Zuek ana hotza daukazue. Eta batzuk ja adierazi dute RGIa bereiztu behar dela SMI deitzen denetik, beraz era honetako iniziatibak ekartzea Getxoko udaletxera. Tik ez litzatekela beharrezkoa izango, baizik hori egin beharko litzatekela horien marko erregulatzailea dagokien erakundeetatik, ez gara kontra azalduko, baina ezingo dugu ez da ere aldeko boturik eman. Eskerrik asko. Hemos preparado el equipo de gobierno. Gobernu taldeak emendakin transakzional bat proposatu dugu, orain pasatuko dizuet. Bai, irakurri behar duzu. Irakurri, está. Bueno, presentamos esta transaccional porque... Transakzional hau aurkezten dugu, ez da sarreran esaten, baina Eusko Legebiltzarrean Alderdi Popularrak ez beste talde guztiok onartutakoa da, eta emendakinak hitzez hitzetio Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzari proposatzen dio, RGIarekin errebisiorako kontuan hartu dadila referentzia indizea, kontuan hartzeko prestazioen kantitatea. Zaila da ulertzen, baina itzultzen bazarete ulertuko duzu bigarrenak. Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio programa eta baliabide berriak martxan jartzeko lan munduen txertatu daitezen, RGI eta lan egin dezaketen pertsonaz, ez da din kronifikatu beraien egoera eta lan munduan sar daitezen. Hau da, uste dut abenduaren 15 Eusko Legebiltzarrean onartu zen erabakia. Ea ondo iruditzen zaizuen. Ez, bideratutako zergako proposamen hori. No la aceptamos. Beraz, mozioa... Ez dugu onartzen, beraz, mozioa geratzen da aurkeztu bezala eta jarraitzen... Iturbe. Arratsaldeon, berriz ere. Yo creo que primero hay que decir que... Uste dut lehenengo esan behar dela, hau ez dela foro egokia, hau eztabaidatzeko, noiz eta barregin. Podemos gukekin sartuta zegoen eta Gasteizen Legebiltzarrean mozioa onartu zuen. Eta foro egokia ura da lege aldatzeko eta adierazle berriak onartzeko. Horregatik uste dugu han eztabaidatu behar dela hori, eta han eztabaidatu da. Eta joan den urteko abenduaren 15 osoko bilkuran erabaki bat hartu zen Alderdi Popularraren ez legezko proposamen baten aurrean, Podemos EH Bildu Alderdi Sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak onartu genuen, eta RGI baten aurrean zeinaren historia
luzea berritzailea den, merezi zuen eten bat egiteak bideak, eta gogoeta bat egiteak. Denok erabaki genuen, batzorde teknikoak bere txostena egin behar duela, hori legebiltzarrera bidali behar dela, eta berak eztabaidatu eta sozializatuko duela eragile sozialekin. Eta ura da toki egokiena, beraz, zentzu honetan erabakiak hartzeko. Beste akordio bat baita ere, beste foro bat, non dagoen gai hau jasota, eta udalen legearena da, EH Bildu eta EAJaren artean onartuta, eta 8. puntuan esaten da batzorde teknikoak bere proposamen bat egingo du, eta erakunde arteko adostasuna beharko du, eta diagnosia batzordearen legebiltzarreko batzordearen eskuetan jarriko da, eta bertan aztertuko dira RGI eta beste diru laguntza motak. EH Bilduk eta EAJ onartutako udalen legean jasota dago hori. Nik nahi dut baita ere, esan legebiltzarreko eta Eusko Jaurlaritzakoek esan dutena, garbi baitago RGI ez dela lan izaerako prestazio bat. Bere helburua da pertsonen beharrak asetzea, oinarrizko beharretarako sarrerarik ez daukatenean. Alegia. Ez da profesio arteko gutxieneko soldata. Soldata, lan errentari lotua dago, RGI, behar adina irabazi ez dauzkaten pertsonentzat dago. Eta azkenik, Euskal Herrian daukagun babes sozialerako sistema defenditu nahi dut. Gu izan ginen lehenengoak, beste administrazio publiko batzuk gero, bai, beren egin dute, gero Pablo Iglesiasek berak ere eredu bezala jarri du, onartu du, eta hauteskunde programan hasiera batean errenta gutxiengo unibertsal bat eskatzen zuen bezala, orain hemen RGI bezala ezagutzen dugun erantze jo du, eta orain alderdi politiko bezala hori defenditzen du. Eta sistema bat funtzionatzen duena, errebizio bat eskatzen duena, eten bat eskatzen duena, azterketa bat egiteko, eta ez udal plenoetan efektu bat lortzeko, baizik aztertu, gogoeta eta erabaki arketa bat eskatzen du. Eusko Legebiltzarrenarena berari dagokiolako RGIren adierazle aldatze. Eskerrik asko. Beste norbaitek, bai, amaituko dugu bozeramaileen rondarekin eta gero jarraitzen du, bai, Nerea Jarrubia. Arrastion. Guke bat egiten dugu gukeke egindako aldarriarekin, uste dugu diru sarrerak bermatzeko errentaren igoera, urteko lanbide arteko gutxieneko soldataren igoeraren baliokidea izan behar duela, ez honetan 8% igoera aplikatu behar dela, eta bai, badakigu agian hau ez dela foro erabaki horren inguruan aritzeko eta erabaki bat hartzeko horren inguruan, baina bai beste kasu batzutan egiten den bezala interesgarria iruditzen zaigu hainbat gai ere udalbatza honetara ekartzea eta hoien inguruko eztabaida politikoa ere gertatzea hemen. Gainera, EH Bilduri ere ezinbestekoa iruditzen zaio aipatzea errenta honek daukan garrantzia jendarte kohesioaren bidean. Izan ere, ugari dira, zoritzarrez, errenta honen bitartez aurre egiten diotenak euren bizitzari egunerokotasunean.
Beraz, eurei ere eta igoera hori ere poliki-poliki handiagoa izan dadin, mozio honen alde bozkatuko dugu. Besterik gabe. Bai, Raquel González, zurea hitz. Arratsaldeon, Alderdi Popularrak mozionen aurka bozkatuko du, bi gauza oso garbirengatik. Lehenengoa Ciudadanosekoak eta EAJak esan dute, hau tratatze Eusko Jaurlaritzari dagokiola, eta beraz hori da legebiltzarra da era honetako mozioentzat, eztabaidatu daitezen, bozkatu daitezen, hemen ezin delako. Baina Alderdi Popularrarentzat garrantzitsuena da, RGI ezin dela zatika aldatu, ezin dira partxeatu, ezin da pentsatu dena ongi dagoela, ze bai, arazoak badaude, EAJari oberena iruditzen zaio, Pablo Iglesias gustatzen zaiolako oberena da, baina ez da horrela. Baina gainera Koldo esan duzu ondo iruditzen zaizula errenta gutxiengo unibertsalari, eta hemen RGIari buruz hizketan ari gara, eta uste dut zentzu komun dozio hundiekin hartu behar dela, eta goitik bera aldatu. Eta eraginkorrez badak kendu behar bada, edo beste gauza batzu jarri behar badira, behar dutenei, behar dutenerako. Baina ez naiz eztabaida handietan sartuko esan bezala. Gure parlamentarioak izugarriari dira lanean gai honekin, beraiek izan dira mai gainera atzeko ausardia eduki dutenak, eta beraiek, beraz, legebiltzarrean dagoki egitea. Paula Mieba. Eskerrik asko lehenengo eskertu eztabaida ze badirudi, batzuetan bai ekar daitezkela gaiak beste erakunde batzui dagozkienak eta gero beste batzuetan badirudi ezetz. Bai ironikoa iruditzen zait, emendakinean proposatzen da Eusko Jaurlaritzari eskatzea, onartzen bada alde bozkatzen duzue, eta ez baldin bazaudete ados, aurka bozkatzen duzue. Alegia, eskatzea Jaurlaritzari badirudi denok ados zaudetela. Beste gauza bada mozioaren edukiarekin. Baina aurka bozkatzea beste espazio batekoa delako, eta emendakinean esaten da eskatzea. Beraz gure proposamenan ez da esaten bozkatu dadila RGIari buruz, baizik eskatzea. EH Bilduri eskerrak emandako azalpenagatik eta baita ere RGIa eta SMIa biak elkartzen direlako Ciudadanosi. Beste garai bateko izango da legea, baina indarrean dako. Baina da hemen daukagun Roma bezala, asko urte gehiago dauzka, eta erreformatu bitartean kasu egin behar zaio. Eta egoera aprobetxatzen du, ze zure kasuan han ez daukazu ordezkaritzarik, eta hemen bai, beraz zerbait gehiago esan nahi baldin baduzu, aprobetxatu dezakezu zure iritzi emateko. Soberan ezagutzen dugu, Elkarrekin Podemosek proposamena eramango duela, eta koordinatuak gaude, batzar nagusietan ere gai honekin daude, eta dagokion osoko bilkurara eramango da honek ez du esan nahi, ez dakigula noiz eramango den, badakigu noiz eramango dela, badakigu abenduaren akordioa ere ezagutzen dugu, ia talde guztiak ados zeuden eztabaida horri ekitearekin. Esan bezala, RGIaren legea nahiko garbia da, eta 20. artikuluan garbi esaten du RGIaren kalkulua egiteko SMI hartu behar dela referentziatzat, baina EAJ-PSren gobernuak beste adierazle bat atera du, IPC-arena, kontuan eduki gabe, azkenean lehenengo hiritartasun bat eta bigarrengo bat sortzen ari direla. Bakarri planteatu nahi ditugu, bi gauza ondorio gisa lehenengoa da, ez dezagun esan gu garela autonomia erkidegorik gizarte zerbitzuetan gehien gastatzen dituena dela, gauzak hemen ondo egiten direla. Horrek ez du esan nahi, gauza asko ez direniko hobetu behar, eta
eskolako txarrenarekin tratatu, zibilbide txikia geratzen da. Ez, beste zerbitzu hau berritu egin behar da. Eta guk hoberenak izan nahiko genuke, Europako hoberenak. Eta bigarrena da, eztabaidatu dezagun RGIaren eztabaida hauteskunde garaietatik kanpo, argazkietatik kanpo. PNV-PSren akordioak legebiltzarrean esaten duen bezala, pertsonen oinarrizko beharrak behar du izan behar, erakunde publikoen egiteko nagusia. Zerbitzu publiko funtsezkoak eta politiko sozialetan oinarritu behar da bizi kalitatea eta kohesioa Euskadin koherentiak izan gaitezen. Beraz, eta gainera badakigu dirua kostatzen dela, beti esaten zaigun gauzetako bat, eta dirua kostatzen da, ez daukagu diruri nutik aterako genuke. Hemen guk Getxon udalean esaten dugun bezala, esaten dugu hau ere lehentasun politikokoa dela, eta okerren pasatzen duten pertsonak ez daitezen izan arazo bat. Lehentasun hau ez dator inposatua, baizik erakunde bakoitzaren erabakiaren baitan dago, eta erabaki politikoaren baitan. RGIa erreformatu aldatu egin behar da, horretan bat iruditan danok ados gaudela, eta hori egin behar da, biztanlegoaren egoera hobetzeko ez hobetzeko zeren gaurko egoerarekin, lanbideren kudeaketa, horri buruz ere hitz egin da, honek ikusi du, batzuk esan dute bere seme alabak ez lituzketela bidaliko lanbidera, bere seme alabeak lan bila. Gure ikuspegi hau da, beste gai batzutan ere gure ikuspegi azaltzen dugu, horregatik ekarri dugu gaia ona, talde guztiek beren iritzia emateko, eta gure proposamenari eusten jarraitzen dugu, eskerrik asko. Txef Holanda. Aleekin. Eskerrik asko. Decía Paula Amibak esan du, ironiko eruditzen zaiola, baina uste du kontradiktorio esan nahi zuela. Alde batetik, koldok esan duen erkin guztiz bat nago. Alde batetik, zuk esan duzu eskartzen duzula eztabaida. Eta guri ere gustatzen zaigu eztabaida, zeren mekanismo kartesiano bat aplikatuko bagen nuke, ez genuke ez da hitza ere hartuko, eta ez da kontu hori. Beraz, hasiko naiz esan zuen mozioa, egia da lege horren 20. artikuluak, bai egiten dio erreferentzia, salario minimo interprofesional edo SMI deitzen denari, baina lege hori 2008koa da. Eta orduan ekonomistek esaten dute hasi zela lehen errezesioa. 8tik hona urte gutxi pasatu dira, baina aldaketa izugarri eginda struktura sozioekonomikoan, desberdintu zenetan eta baita pobrezian ere objektiboki gehitu egin behar da. Gaur egunkarietan ikusi dut Espainiako Bankoaren txosten bat, eta datu batzuk ematen ditu 2008tik hona, legea onartu zenetik alegia, gazteek berein errentaren laurden bat galdu dute, eta 15 azpetik bereien ondarearen 85% galdu dute, eta esaten du biztanlegoaren 1%, ondare osoaren 20% beren eskuetan daukatela. Eta gainera, 2008tik oraina, pobrezia, umen pobrezia energetiko eta abar bezalako kalifikatiboak dauzka. Eta 2016an RGI jasotzen duten pertsonak gutxiago dira. Jaitsi edo gutxitu ez direnak dira, errenta hori jasotzen duten horietatik 12.000 langileak lan kontratua zeukatenak, 60.000 horietatik 12.000 horiek prestazio horretara jo behar dute, bizi irauteko behar dutelako. Zuk zure interbentzioan, lehenengo eta bigarren klaseko hiritarrei buruz hitz egin duzu. Lehenengoak lanetik bizi direnak, bigarrenetik errentatik. Ez, badira lana daukatenak eta errenta daukatenak baino gutxiago irabazten dutenak, eta datu hori benetakoa da.
Eta gu, ez bakere sozialistak, baizik gobernu taldea, baita ere zuek, abenduko akordioarekin, bereiztu nahi duguna da zer den errenta bat eta zer den soldata bat. Eta gu, uste dut gehienak, gaude soldatak duintzeren alde. Eta soldata batekin nahiko izatea bizi duin baterako. Beharrezko, oinarrizko baldintzak betetzeko. Eta SMI-a bai egon da izoztu azken urteetan. Eta alere RGI-a bai eguneratu da IPC-arekin, orain arte. Eta inorkezu hori kritikatu. Eta gure jarrera, abenduan bezalaxe, eta zuek sinatu zenuten EH Bildukoak ere bai, zuek ez daukazuetelako ordezkaririk, PP-koak kontra azaldu zineten. 5 hilabetetan itun sozial berri bat izatea, gaur egun indarrean dagoen legea, jasotzen ez dituen kasuak jaso ditzan. Aurreko legegintzaldian proposatu genuena, pobreziaren aurrean, eta gobernu itunean sinatua daukaguna. Laburbilduz da, laguntzak behar duen, inorrez dadila laguntzarik gabe geratu, eta behar ez duen, inork ez dezala eraman, tokatzen etzaion euro bat. Alegian, badira RGI azpitik irabazten duten langileak, RGI-arekin beraien bizitzeko adina osatzen dutenak. Horrekin bukatu nahi dugu, eta langabezian 2 urtetik gora daramatzatenak, eta RGI-aren menpe geratuta daudenak. Arazo hori da, eta horregatik iruditzen zaigu. 760 euro SMI da. Nere ustez ez da duintasunera iriste, baina soldata bada. RGI-ak beste funtzio sozial bate dauka. Hori, eskerrik asko. Osain, zurea da itxarrentxe. Bakarrik azken hitza eskerrak emateko, gukeko zienegotziari, Amieba Andreari, eman didan aholkuagatik, bai. Guk ez daukagunez ordezkaritzarik ez Batzar Nagusietan ez Legebiltzarrean, osoko bilkura honen bidez, gure ideologia adierazteko gai desberdinen aurrean, edo baitere eskatzeko erakunde desberdinei, egin beharko lege aldaketak eskatzeko, eta gure iritziak garbi uzteko. Hori, kasu desberdinetan egin dugu, eta gaur ere gure mozioarekin eztabaidatuko dugu. Eta esan, lasai egoteko, guri adierazpen askatasuna ez digute moztuko, gerra ematen jarraituko dugu, eskerrik asko. Paola Amieba. Bai, eskerrik asko, no si tranquilo. Bai, lasai nago, oso lasai, Santiago. Txefo. Bueno, hitzartu dezakezue, edo ez, nahi duzun egin dezakezu. Esku hartu nahi duenak primeren. Eta, bai, hartzaileak gutxitzen jarraitu arren, oraindik beharrean daudenek jarraitzen dute. Eta beste diru sarrerarik ez daukaten horiei eskaini behar diegu arreta. Behar dutenek eskubidea daukate, ez dugu eztabaidatu behar, ea dirua badagoena, ada ez, jaso dezaten, eskubide subjektibo bat, da. Eta, duintasuna ematea, hori da bilatzen duguna. Uste dugu baita ere 700 euroak gutxi direla, baina ojala lege aldatzen bada eta aldaketa gehiago sortzen badira. Baina pentsatu behar da, hori epe luzeagora nola di joan, pentsatu behar dugu zer egin daiteken pertsona hori bizi duten egoera hobetzeko, eskerrik asko. Txeforanda. Ez nuen berriz hitza hartzeko asmori, baina ados nago. Baina gure inguruan beti erabili den erreferentzia, eta zuek Espainiako parlamentuan
erreferentzia bezala erabiltzen zenean pentsioetarako. Pentsionista guztientzat, Espainiako pentsionista guztientzat, erreferentzia bezala erabili zen. Eta zuen erreferentzia izan zen proposamena, 1,1 proposamena, Alderdi Popularrak ez zuen onartu, eta gero IPCA proposatu zen, 1,1, eta entusiasmatu zuten. Pentsioak dira, kasu askotan RGI azpitik daudenak, eta kasu askotan SMI azpitik daudenak. Eta uste dut, Nafarroako gobernuan zaudete, eta IPC, RGI-aren igoera, IPC-aren mailakoa onartu duzue. Ez dakit Nafarroa Euskadi den, baina oso gertu dago. Nafarroan ondo iruditzen zaizue eta hemen zergatik ez. 1,1 Espainian IPC-aren igoera, ondo iruditzen zaizue, eta hemen katastrofe bat, edo estafa bat iruditzen zaizue, 1,1 galdara, zergatik irizpide desberdintasun hori. Komunikabideetan azaldu da, Finlandiako erreferentzia erabili dela. Finlandiarrek hizkuntza arraro bat daukate, inorkia ez dute ulertzen, Europa mendebaldean 3 hizkuntza daude, Ungariera, Finlandiera eta Euskera, inork ulertzen ez dituena, badirudi, gainera bat dauzkagu gauzak antzean. Eta beraiek erreferentzia balio izan dute zenbait alderdi politikorentzat. Eta defenditu dute eredu finlandiarra. Eta finlandiarra fenomeno batzuk dira eta plan piloto bat, persona oso gutxirentzat, onartu dute laguntza unibertsal bat 600 eurotako hilean. En Finlandia... Eta Finlandian gutxieneko soldata 3.800 eurotakoa da. Beraz, subasta azten badaian hork ematen duen gehiago. Eskerrik asko. Azkeneko txanda dago zu, bai. Paula Mieba, azkeneko txanda. Decir que aquí se hace de una forma distinta. Hemen bestera batera egiten da, udalege bat dagoelako, eta beste lege batzuk dauzkagulako, beste lege batzuk dauzkagu, gauza desberdinak egin ditzakegu. Nafarroan beste era batera funtzionatzen dute, Nafarroan beraien ogasunari eta legei dagozkien gauza proposatuko dute. Ez gara jarriko hemen hitz egiten Euskal Herria denala, ez? Legeak desberdinak dira, beraz, proposamenak desberdinak dira. Besterik ez. Koldo Iturbe, isiltzeran ninduan, baina zen ez isildu, benetan. Esplikatu, jendeari zerrati balio duenen Nafarro eta hemen ez esan ura dela eta irizpide koherente bat eduki dezagun. Eta bigarrenik, guk erregein sinisten dugu, ez genuen bakarrik abian jarri, sinisten dugu baita ere. Eta sinisten dugu baita ere enplegurako politika aktiboetan. Gogoeta horretan, esaten ari gara RGIaz aparte, hilero kobratzen den diruaz aparte, egon daitezela politikak jendeari lan merkatuan sartzen lagunduko diotenak. Ez dezagun parte hori ahaztu, oso garrantzitsua. Delako eta guri esaten diguzu eskubide subjektibo bat dela, ongi etorri, zuek horrekin, zeren urte asko daramatzago hori pentsatzen Ardantza gobernuak alderdi sozialistarekin bat, inauguratu zuelako RGI hau, are gehiago, iaz, aurrekontuan jasota zegoenaz gainera, 33 milioi euro sartu genituen RGI-rako, 33 milioi gehiago, eta aurten, eguneratu egin dugu RGI, ez dugulako uste, irabazi
mailarik galdu eta bukatzeko. Baina Bartzelonako udaletxetik etorri dire Eusko Jaurlaritzarekin hitz egitera eta Getxorekin jakiteko hemen gauzak nola egiten ditugun gizarte zerbitzuentan eta RGen Bartzelonatik, bai, ezaguna egiten zaizu. Hilabete zerbait egingo dugu ondo eta ongi egiten jarraituko dugu, eskerrik asko. Bueno, bosketara pastzen gara, mozioaren alde. Guk Getxo eta EH Bildu, abstentzioak, Ciudadanos kontra, sozialistak, jeltzaleak eta Alderdi Popularra, beraz, bertan bera geratzen da mozio eta hurrengora pastzen gara. 11. puntuan guk udaltaldeak aurkeztuko mozioa hiri hondakinak biltzeko tokiak eta haien irisgarritasuna. Bai. Eskerrik asko. Enrique Olaso. Bai, zure da. Eskerrik asko, alkate jauna. Egun gauzatzen ari den edukiontziak jartzeko prozesuan, hau da, edukiontzi zarren ordez, eredu berria eta desberdinak jartzekoan, eztabaida ez da falta. Bidezkoa da, horretan hobetu daitezken alderdiak naiz egokiak direnak onartzea. Ildo horretatik, hauze da, eztabaidarik handiena sortu duen berrikuntza. Edukiontzientan eskua derrigorrez erabili behar izatea ez dagoelako pedalik. Gobernu taldea, hotz EAJ eta Partido Sozialista Euskadiko Eskerra taldeak irisgarritasun irizpideetan oinarritu dira erabakiak hartzeko. Hain zuzen ere, kontuan hartu duten datuen araberan, aurrekoaren aldean irisgarritasun maila uneko 30 da. Hortaz, planteamentuari zuzena deritzugu. Hala ere, arazoa dago. Izan ere, atzeman eta egiaztatu dugu irisgarritasuna haunditzean oinarritutako erabaki horrek alderdi asko utzi dituela alde batera eta inolako bereizketarik egin barik jarri dituztenez edukiontziak. Horietara iristea zaila eta edo ezinezkoa bihurtu eta herritarren hainbat sektore garrantzitsutzat batipat pedalik ez izatearen ondorioz. Nagusiki, adikoez ari gara, adinekoez ari gara. Horiek mugitu albadira ere, zenbait muga fisiko dituztelako logikoa denez. Halaber, 10 urtetik berako umeak, gutxi gora bera 10 urtetik esaten dugu, arazoak dituzte. Gainera, antzekoak herritarren sektore paregabea dira, hondakinen eta berziklapenaren inguruan kontzientziazioa egiteko. Atik, aipatutakoa ez da okerrena. Izan ere, beharrezko irisgarritasuna auzia sakondu dugularik, edukiontzi berriei eta irisgarritasuneri dagokienez jakin dugu Getxoko edukiontzien 176 kokapenei buruz egin dugu zehetasun azterketari esker irisgarritasunaren handitzea horietarako 15% baino gutxi gehiagotan dela onuragarria egun dauden egoeran. Jakin, erreferentziatzat hartu ditugu sustapen bideoan ageri diren kokapen baldintzak. Zehazki, bideoan ikusi ziteken, bi umeek eta gurpila ulkian dabilen batek nola lortzen zuten, osta, boltza edukiontzi berria sartzea. Kokapenek, arrazoei azkenengoagatik bihurtzean dituzten alferkerikoak planteatutako irisgarritasunaren hobekuntza eta batzuk orokorrak dira gainera. Esate baterako, zainbait edukiontzi espaloietan gainean edo azpian jarri dituzte eta beste batzuk bertatik urrun. Aipatutakoagatik eta irisgarritasunaren lortze aldera edukiontzi berrietako batzuetan edo guztietan pedalak jartzea planteatzea zarago, gure ustez beste aukera bat litzatekena, lehen dabiziko eta oinarrizko auzia ura landu nahi dugu nagusiki, zeren eta lortu nahi dugun irisgarritasuna ekiditen du. Azaldutakoa guztiagatik guk Getxoko taldekideok honako erabaki proposamen hau aurkeztu dugu osoko bilkura honetan. Getxoko osoko bilkura erabaki du azterketa egitea. Egungo egoeratik abiatuta hartu beharreko neurriak
zehazteko edukiontzien kokapena albide desan ezarri nahi diren irisgarritasun baldintzak eta hobekuntzak lortzea. Neurriok materiala kontuan izanik eta ekonomikoki zenbatetziko dira. Azterketa egin ostean ekintza egokiak zehaztu ahal izateko. Mila esker. Joseba Arregi. Bueno, leyendo la moción detenidamente. Mozioa zehatz-mehatz aztertu dut, eta bai, bi ondorio ditugu. Ondo iruditzen zaigu edukiontziaren eredua, baina kokapena hobetu behar da. Lehenengo fasean egindako kokapen hori hobetu beharra dago. Ez dakit egokia den erabilitako argudioak berriz ere errepikatzea. Plegu teknikoan irisgarritasun unibertsala aipatzen zen. Enpresa eta pertsonen implikazioa, eta bar. Gainera, zarataren murrizketa eta hobekuntza estetikoa ere aipatu egin ziren. Berriz ere, esango dut, hori lantalde batean aurkeztu dela. Izan ere, ekaineko lantaldean, saio horretan aurkeztu zen, eta urriko eta azaroko lantaldeetan landu zen kokapenaren gaia. Denok dakigu, 400 bat edukiontzi gehiago kokatu direla, beraz, espazio gehiago okupatzen ari gara orain bide publikoan. Nik uste dut edukiontziaren eredu hau enpresaren proposamen bat dela eta teknikoek hori babestu dute hasieran 4 eredu zeuden. Baina erabakia hartzeko azkenengo arrazoiak izan ziren irisgarritasunaren kontua eta bar. Izan ere edukiontzi hau zen irisgarriena. Irisgarritasunik handiena lortzen zuena edukiontzi hau zen. Beraz, estetikoki ere egokiena zela kontuan hartuta, eredu espezifiko bat landu dugu getxon hori esartzeko. Ez dugu hori alde batera utziko meritua ere badaukalako. Pedalanaren inguruko eztabaida bat egon zen, eta gero erabiltzaileekin eta zenbait taldeekin eztabaidatu ondoren eta horiekin hitz egin ondoren pentsatu genuen errezagoa zela estalkia hori atzamarrarekin altxatzea pedala erabiltzea baino. Izan ere, nagusientzat hori zailagoa da. Erabaki zen paperean eta ontzien frakzioan estalkia jartzea eta pentsatu zen prest geudela getxon irisgarritasuna errazteko. Izan ere, ontziak eta paperak sartzean askotan ziren ondo engantzatzen. Guzti hori jarri da mahai gainean eta gainera segurtasun sistema indartu da, kontra estalkia kendu da ere bilketa errazteko, irisgarritasunaren kontua aztertu da behin baino gehiagotan, eta egia da edukiontzi bat ezin dela izan ona 100%, edukiontzi bat delako. Irisgarriagoa izan daiteke, txikiagoa izatea, baina 3.200 edukiera dutenak behar ditugu. Herritarren kopurua dela eta gai hau asko landu dugu, hori aurkeztu da eta sakonki landu egin da, berriz ere esango dut. 422 puntu daude eta gero kokapen horiek egokitu behar dira. Hain zuzen ere, irisgarritasun baldintzak betetzeko. Askok ez dituztelako betetzen, espaloietatik urrun daudelako. Beraz, sistemak hobetu behar dira hori horrela izateko. Batzuk margotu dira, beste batzuetan espaloiak murriztu dira, eta bar. Horregatik guretzat, penagarria da hori lantaldean ez aztertzea edo bertan ez aurkeztea. Izan ere hori da foroa hori aurkezteko, hori eztabaidatzeko, eta bar. Espero dut hurrengo astean puntuen azterlana ekartzea eta horrela teknikoek hori aztertu ahalko dute. Izan ere, teknikoen helburua da emaitza onena lortzea. Ez dugu babestuko, errespetatu behar dugulako lantaldea eta bertan eztabaidatu behar direlako. Eta
parte hartzea sustatu behar dugu. Gainera, errespetatu behar ditugu teknikoak. Hori adierazi dute eta orain azterlan bat egin behar da. Ezarpenaren inguruko azterlan bat eta kokapenen ingurukoa. Beraz, ez dakit zer gehiago esan horren inguruan. Ez dakit lantaldean hau behar bezala azaldu zen edo ez, baina uste dugu ez dela ekarpen berri bat. Ez dugu ezer esango honen inguruan, hondakinen lantaldean egongo gara eta proposamena entzungo dugu eta azterlana ikusiko dugu, noski. Beraz, aurrera, prest gaude hobetzeko, noski. Bueno, guk aldiz, bai, babestuko dugu proposamena eta esan behar dugu, gobernu taldea nahiko temati ikusten dugula gai honetan. Hau ez da tratatzen dugun lehenaldia, nik uste dut aurretik bi batzorretan behintzat gai honen inguruan hitz egin da. Batez be hasieran pedalarekin hasi ginen eta gero beste gauza batzuk etorri ziren. Eta gobernu taldea beti jarri du aitzaki irisgarritasuna dela eta irisgarritasuna izan dela baldintza nagusia kontenedore mota horiek hartzeko. Orain aipatu duzue pertsona nagusiek errezago daukatela guk egia esateko gurera etorri diren kexa gehienak, eta guk ere esan diegu mesedez idatziz aurkezteko, bestela zango duzue bakarriko 27 kexa dauzela, pertsona nagusiengan etorri dira. Esanez, tapa altzateko eta aldi berean goian mantentzeko eta poltsa botatzeko zailtasuna dauzkatela. Eta errezago zaiela pedalarekin altzau eta bota. Eta beste batzutik etorri zaizkigu, pertsona igual oraindik horrelako arazoak ez dauzkatenak, baina ez zaizkiena gustatzen eskuarekin tapa ikutzea. Ze azken finean, tapa horretan botatzen da zakarra, eta zuk aipatu duzun lehen bezala, bakoitza botatzen zuen bere zakarra bidrioan eta hor zikintzen zen, baina zure zakarrakin. Baina tapa horretan azkena baldin bazara, zikinduko zara guztion zakarrakin. Eta bakoitzak berea dauzka. Baina hortaz aparte, gero egia da ere, auzotarrek badauzkatela berean, ez da? Getxon jarri dute kartel baten, kontenedore baten jarri dizuete kartel batea, kontenedorea buelta ematen dio zuen, behintzat zarama botatzeko beraigin nahi dutela errepide aldetik botatzea, ze bestaldean normalean oten dira kotxeak edo lokatzak, orduan ez ikintzearen errepide aldetik. Alango aldean beste auzotar batek egin zuena izan zen, zarama ontziak altzau, eta makil batekin mantendu zituen irekita eta horrela zuen. Horrek esan nahi du, zeue jasotzen dituzuen kexak, baino haratago, egon badaudela beste batzuk. Eta hoiei ez diezuela kasu handirik egiten ematen du. Baina ezkare, irisgarritasuna aipatzen duzue, eta irisgarritasun lanetan, eta irisgarritasun munduan murgiltzen diren pertsonak salatu dituzte ontzi hoien irisgarritasuna. Orduan, ez dakigu nondik heldu diozuen irisgarritasun horri. Hori da zalantzan jartzen duguna. Zehazki, aulkietan doazen pertsonak salatu dute. Ze, karo, irisgarritasuna aipatu, baina irisgarritasuna jokabidea da. Ze pedala ez bada jartzen, gurpildun aulkietan doazen pertsonak ontziak erabiltzeko, baina gero ontziak izten badira espaloitik metro batera edo metro terdira, esango dira zuek zelan irekiko dauen pertsona horrek ontzi hori. Beraz, eta ez dugu zalantzan jartzen teknikoek egin duten lana, ez dugu zalantzan jartzen foro horretan egiten den lana, eta ez da ere, baina edonor egin dezake akats bat, edonor hartu dezake erabakitzar bat, eta erabakitzar horiek muturreraino eraman baino lehen hau, ikusten denean erabaki horiek sortarazten dituzela hainbat keja, igual hobe izaten dela erabakia gelditzea, bere horretan ustea, eta berriro azterketa egitea, eta erabakitzea benetan merezi duen erabakia akatsa izan daitekena muturraino eramatea, ala ez. Hori da aurreko batzordean eskatu genuena, hori da nik uste mozionetan eskatzen dena, eta horri behin eta berriro hitz batzuekin edo besteekin ez esaten diozue, eta ez dugu ulertzen zergaitik. Kontua hemen ez da ikustea zein edakan arrazoia, ez da ikustea gobernu taldeak edo oposizioko taldeak edo foroak arrazio daukan. Kontua da, ontzi berrien zabalkunderik ahalik eta hoberena egitea eta zarama bilketa ahalik eta arrezena jartzea. Eta zentzu horretan, erabaki oker bat hartu bada, eta gauza horiek gertatzen dira, geldi dezagun, begira dezagun berriro, eta erabakia aldatu inber bada, alda dezagun. Hori da eskatzen dugun gauza bakarra, ez muturreraino jun eta gero esan, ai ama, eta oina kontenedore guztia jarrita dauzkagu pedal gabe zeingo dugu, dena bota eta berriak erosita,
Hori da igual ikusi beharrekoa, hori da gure ikuspegia. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek? Joseba Arregi? Urrengo astean bilera bat izango dugu, eta aditu bat egongo da bertan, zuek izendatu duzuena hain zuzen ere. Beraz, denok har dezakegu erabaki oker bat, eta egunero egiten ditugu akatsak, baina serioak izan behar dugu, eta zorrotzak. Edukiontzi hau erabaki da prozesu zorrotz eta irmo batean, baina egia da esan dudana, ez dago edukiontze perfekturik. 42 kesa horiek, idatzizko kesa horiek aurkeztuko ditugu bertan, eta hori egingo dugu gure konpromisoa delako lantaldearekiko. Kesa horien arrazoiak aztertuko ditugu zehatz-mehatz. Niretzat pozgarria da, kesaren arrazoi nagusia izatea zikintzen naizela. Eskua zikintzen dudala. Hori da, gehienetan aipatzen dena izan ere. Lurpeko edukiontzietan ere hartu behar da pedala edo manila eta eskuarekin ireki. Ez dago beste aukerarik. Ezin da makila erabili, bestela apurtzen delako. Adibidez, arroparen pintza bat har dezakegu eta ez da ikutu behar. Hori bada eztabaida, posten naiz. Eta irisgarritasunari dagokionez, proposamenak egin ditzakezue edukiontziaren inguruan, eta azter dezakegu hobea den edo ez, eta horrela irisgarritasuna hobetzen den. Gogorarazi nahi dut, edukiontzien 30% dela baldintza teknikoen pleguan agertzen zena. Edukiontzi honekin, agian ez dugu irisgarritasunik onena lortzen, baina 100% irisgarria da. Argi dago kokapenak moldatzen baditugu, eta hori da benetako eztabaida. Ez hitz egin elkarteen inguruan. Guk hitz egin dugu elkarteekin, eta teknikoei eskatu diet aztertzeko, grabatzeko, irudiak hartzeko, eta argi dago hori egin dugula. Eta noski, guztiok ezin dugu zaborra bota, baina nik uste dut, bat esateko sistemarekin gertatzen den bezala, helburua dela hobetzea. Eta foro bat daukagu bertan proposamenak aurkezteko. Zergatik egiten dugu hau osoko bilkuran, sistema esartzen ari denean, ez dugu ulertzen. Kike Prada? Bai, eman dizut hitza, gero banandu egiten dugu hitza eta gero berreskuratu bestean du, bai. Era por si ba. Lehenik eta behin. Lantaldean sinisten dugu, guztiz, baina guretzat zilegi da gai hau hemen aztertzea. Geroago, Paulak esan duen bezala, foro horretan garatzeko. Teknikoen erabakiei dagokienez, lantaldean jakin izan dugun bezala, foroan proposamen tekniko bat egiten da, hori aztertzen da, eta ez da boskatzen, baina bai, teknikoek erabaki bat hartzen dute. Guk pentsatu dugu mozioa kentzea. Izan ere, gertakariek hau gainditu dute. Guretzat garrantzitsua zen kokapena eta hirigintzari dagokion gai bat da. Uste dugu kokapena ez dela egokia bankuak, lorategiak hurbil, edukiontzientzako guneak gaitu dira eta bakarrik bat baliatu da horretarako. Edukiontzia espaloitik hurbil dago, eta zaila da umeentzat edo pertsona nagusientzat zaborra botatzea. Baina ikaratuta gaude. Izan ere, gurpildun aulki batean dagoen emakume batekin egin dute froga, auzokide batek, eta ezin izan du zaborra bota, eta hori guretzat kezkagarria da benetan. Beste pertsona batzuen laguntza izan dugu, eta uste dugu bakarrik 27 direla egokiak. Kokapen horiek egokiak dira hurbil daudelako, espaloitik hurbil, baina aldapan egindako frogak asko ikaratzen gaitu. Batzuk egokitu behar dira, askotan edukiontziak urrun daudelako. Zer esango diogu kamioiko pertsonari? Denbora behar duela espaloira hurbiltzeko? Hori beste kontu bat da. 120
kokapen guretzat ezinduta daude. Batzuk espaloiaren gainean daude, espaloitik oso urrun, hau da, adibidez, 3 metrora. Irisgarriak dira, kamioiek ondo hartu alizateko, baina ez pertsonak ondo bota alizateko zaborra. Eta esan nahi dut, hau zentzu honean proposatzen dugula, uste dugu hobe daitekela, eta horregatik esaten dugu hau ez kritika moduan. Kasu hauetan, bolardoak daude, zuhaitzak, eta zenbait oztopo. Hemen ditut argazki batzuk, hemen ikus dezakezuen bezala lorategi gune bat dago aurrean, eta bar. Kezkagarria da, kokapenen 70% horrelako baldintzetan dagoela. Uste dugu lana berandu egiten ari dela, 2 urteko atzerapenarekin hain zuzen ere. Harin aipatuko ditut kontu nagusiak. Adibidez, Josebari esan nahi diot, guretzat lehentasunezkoa dela. Izan ere, obra eta zerbitzuetako arduradunak abenduko batzordean honakoa esan zuen. Doikuntzak egiten ari dira, eta kasu batzuetan kokapenak egokitu beharko dira, baina barkatu, kasuen 70% ari gara. Ez dira kasu gutxi batzuk, hau izan ere, kezkagarria da. Gurpilduen aulkian zegoen emakume batekin egin zuten froga, eta saiatu zen poltsa botatzen. Ez dakit fisiora joan behar izan duen, baina esfortzua oso handia izan da. Ikus daiteke hemen argazkian. Beste argazkian ikus dezakegu haur bat, eta beste haur baten laguntzarekin saiatu da zaborra botatzen, eta ezin du, berak ezin du. Pedala erabiltzeko indarra behar da. Eta askotan ikusi dut auzoan umeek ez dakitela nola erabili pedala. Badakigu pedalak ez duela balio irisgarritasuna hobetzeko, baina pedalak kentzen badugu, pedalak kentzen duenez irisgarritasuna, bale, 30% igotzen dugu irisgarritasuna. Ez, hobetu behar dugu kontu hau, eta 10 urtetik beherako biztanleriaren irisgarritasuna hobetu behar dugu. Izan ere, 1 metro bat eta 50 zentimetroko altuera da batez bestekoa, eta horiek ezin dute zaborra bota. Horrez gain, pertsona nagusiek ezin dute zaborra bota. Nire auzokide batzuek ezin dute zaborra bota, eta hori da euren gizarte bizitza. Hemen ikus daiteke palanka bat erabil daitekeela, edukiontzientzat eta horrela, irisgarritasun arazoak konpontzen dira. Bai aurrentzat, umeak, hau da, 10 urte baino gutxiagoko umeen irisgarritasuna hobe daiteke, eta bai pertsona nagusiena. Azterlan batean, izan ere, esaten da, ez direla 1 metro bat eta 50 zentimetrora heltzen 12 urte bete arte. Ez dakit hau aipatu den, baina azterlan hau santurtzin egin dute, eta edukiontzi berberak jarri dituzte. Jarri dute osagarri hau eta pedala ere bai. Eztabaida bera egon da Gijonen adibidez, Getafen eta bar. Adibidez Gijonen, 180 edukiontzi berri erosi dituzte. Eta aurre ikusi dute, irisgarrien kokapena, leku zehatz batzuetan jartzea. Hau da, hori eskatzen duten pertsonentzat jarriko dituzte, eta bai ezin duen guneak dauden tokietan. Nik uste dut zerbait egin behar dela, eta argi dago aukeratutako eredua produktu ona dela. Polietilenoskoa da, erresistentea da, ona da, kalean egoteko, materialik onena da, eta edukiontzia estetikoki ona da, baina arazoa larria da. Neurri hau egokia da eta beharrezkoa da, eta uste dut nahi gabe arazo paralelo bat eragin dugula. Ez badugu beste sistema bat esartzen edukiontzi horietan, auzokideak kaltetzen ari gara. Gure kideak esango du lantaldea, baina uste genuen garrantzitsua zela hemen eztabaidatzea. Gamero, parkatu, Ibon Rodríguez zeukan hitza bain. Bai, labur, ni
Kontenedoreak hobeagoak edo txarragoak diren, edo zeintzu dira dauden ereduak, gure irizpidea batzordean bota genuela, eta mozioan gukek taldeak azaltzen duena da, hori aztertzeko adituen lantalde bat egon dadila. Beraz, ziurrazko egongo dira kontenedore honak eta txarragoak. Galdetu induzu zergaitik karri dan hori pleno honetara eta ez da taldean aztertu. Agian izan daiteke, landu dugun aurreko bi batzordeetan gutxienez aipatu dugu gai horrek esan nahi du 2 hilabete edo hilabete eta piku, orain arte jaso dugun erantzuna berdina izan dela, eta labur bilduz izan da. Hondakinen foroan aztertutako, lehen egin duzun solasaldia gogora karriko dut eta izango zen hondakin foroan abalatutako, kontenedorea dela, ontzat ematen da, eta aurrera, beste batean egin behar dituzue, edo bere momentuan egin behar genituen kritikak edo ekarpenak. Azken batzordean oraindik astebete eskaz pasa ez dela, guk eskatu genuen zehazki azterketa egitea, eta zegoen erantzuna izan zala, lehenengo kontenedore guztian baratu behar direla eta azterketa egitea ez zalago berriro gauza berdila. Egia da, itxaropenerako badaudela bi puntu nola izateko, ez da, itxaropenak arrezaketenak. Batetik, esan duzu datorren azteko bileran aztertuko dela hori, espero dezagun hori azter dezatela, eta dakitenek ikus dezatela egin diren ekarpenak, herritarrek egin diren ekarpenak, eta kontuan arditzatela. Eta espero dezagun guzti horren berri argia, gu guztiok izatea, eta bai, alderdiok ezarritako pertsona daude, ane hongo dia, eta pertsona horiek teknikoak eta gu bezala erratu daitezke edo ez. Eta itxaropenerako bigarren puntua eta gauza akatz guzti hauek, eta arazo guzti hauek, enduko lizkigukena izango litzateke, hor neguri eta zugazarte aldean egingo den proiektu piloto hori ondo ateratzea, ondo aterako dela, ala espero dugulako, eta epe labur batean, getxo osoan, atezate, etxez-etxe, edo nahi duzuen bezala ditu, baina gaikako zarama bilketa etxez-etxekoa izatea, eta momentu horretan eredu honetako kontenedoreak ez dira behar izango, eta beste eredu bat bilatu beharko dugu, agian txikiagoak, agian gehiago, agian beste leku batean jarrita. Hori izango litzateke benetan, atezatekoa edo dena dalakoa, sistema hori izango litzateke benetan, behar ditugun helburuak eta gizarte honek behar dituen helburuak lortzera eramango gaituena eta ez gaur egun daukaguna. Eskerrik asko. Zuri, Iñaki Gamero, eskatuta zeukan hitza, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Gobernu taldearen azalpenarekin ikus dezakegu oso buru gogorrak saretela nola baita esateko. Orain, eztabaidatzen ari garena orain dela 3 urte honetzi zuen gobernu taldeak, PSOEk eta EAJak. EH Bilduren babesarekin. Bertan, argi geratu zen zer egingo zen hondakinen bilketarekin. Argi geratu zen edukiontziak zein edukiontzi ezarriko ziren, orain esartzen ari direnak. Orain edukiontziak instalatu dira eta horien abantaiak eta desabantaiak ikus ditzakegu. Uste dut buru gogorrak saretela denok garelako pertsonak eta erabakiak hartzen badituzue, akatsak ere egin daitezke. Abantaiak badituzte, baloratu ditzakegu eta desabantaiak badituzte, zuzen ditzakegu akats horiek. Noiz ikusi dugu arazoa? Instalatu direnean. Beraz, zergatik ezin dugu hausnartu eta azterlan bat egin? Ez dugula ezer instalatuko esan beharrean. Esan dudan bezala, abantaiak eta desabantaiak dituzte. Zarata gutxiago sortzen dute. Bai, horren alde nago. Estetikoki hobeak dira. Kalean zeuden eta oraindik dauden batzuk abandonatuta zeuden. Eta egia da oso sarrak direla. Eta garbitzaileek eta mantentzelanak egiten dituztenek lan handia egiten dutela horiek horrela mantentzeko. Baina akats bat dagoela antzematen badugu, ireki aldiren edo ez, zergatik ez dugu hori aztertzen eta
ez diogu burugogor izateari usten. Zergatik ez ditugu beste batzuk frogatzen, sistema berriarekin funtzionatzen duten edukiontzi batzuk frogatzen? Beti egiten ditugu froga pilotoak. Denak jar ditzakegu, baina azterlan bat egin behar da. Joseba, zuk esan duzu lantaldean hori aztertu dela. Eta horrek ez du esan nahi erabakiak zilegi hartzen direla. Izan ere, zuek 2014an erabaki zenuten egin behar genuen guztia. Pleguz plegu, hitzarmen horretan dago jasota dena. Eta orain ikusten ari gara ezarpenaren emaitzak. Atesateko sistemari dagokionez, entzun beharko ditugu auzokideak. Horren aurka dauden auzokideak, hain zuzen ere. Askok esaten dute zaila dela edukiontziak irekitzea eta zergatik ez dugu froga bat egiten. Gure babesa izango duzue aldatzeko, zuzentzeko eta erabakia okerra izan behar da berriz ere zuzentzeko. Ez dugu buru gogor jokatu behar. Ez gara politikasari. Eztabaidatzen ari gara zerbaitek funtzionatzen duen ala ez. Oso erraza da. Joseba Arregi. Mira, EH Bilduri, irisgarritasunaren aitzakia zuek erabiltzen duzue. Guk praktikatzen dugu eta horretan sinesten dugu. Zuen aukera irisgarriagoa bada, egin ezazue proposamena, baina konparazio bat egin. Eta existitzen denarekin konparatu, ez denarekin. Ez existitzen ez denarekin, noski. Emakume horrek sartu aldu poltsa edukiontzian edo ez, eta aurrek sartu aldute zaborra barruan edo ez. Zuek ekarri duzue irudi hori, ana? Ez dakit noiz joaten diren aurrak zaborra botatzera? Beste edukiontzi bat proposatu, mesedez. Horrela, Getxoko 100ean kokatuko da, eta ez 130ean. Zuk erakutsi duzuna ere aztertu zuten teknikoek eta arazoak ere ematen ditu. Ez ditut teknikoak aipatuko, haiek azalduko dituztelako arazoak, baina esan dezaket arazoak eragiten dituztela. Ez gara buru gogorrak. Esaten dugu dena jasotzen dugula eta dena aztertzen dugula eta izan ere lantaldean aurkeztuko ditugu 42 kesa horiek. Ez entzutea da buru gogor izatea eta hori da zuek egiten duzuena. Pleguan ez dago hau, ez duzue irakurri edo ahaztu duzue. Agian gustatzen ez zaizuenez, ez duzue ondo aztertu. Ez zaizue inoiz ezer gustatzen, eta askotan zuek beste udalerri batzuetan proposatu duzuena, proposatu duguna. Beraz, ez zaiguzue zein den akatsa eta horrela zuzendu halko dugu, ez erabili orokortzaileak. Akatzak aztertuko dira eta albada hobetuko dira. Inbertsioak egin behar badira, argi daukagu osoko bilkuraren babesa izango dugula irisgarritasuna hobetze aldera. Eta auzokideak entzuteari dagokionez, atez ateko sistemari dagokionez, jabeen erkidegoen ordezkari guztiekin bildu gara. Eta ez dakit hori non egiten den, baina hemen egiten ari da. Neguri eta Sugasarteko auzokideen iritziak jasoko dira eta lantaldean aurkeztuko dira. Izan ere, horiek landu dute orain gaur eztabaidatzen ari garena. Ez, nik uste dute dudabarik asunto honek badauka hobetzeko beharrik eta hobetzeko prozesu bat. Eta nik uste dut argi eta garbi ikusten da hemen, gabezi batzu daudela, nabarmenak, gainera ez dira 42 personek esaten dituztenak, dira kalean dauden gabeziak eta jende artean hitz egiten direnak. Nik uste dut alegindu behar dugula guztiok hobekuntza prozesu horretan. Hori alde batetik, baina atzean dagoen eztabaida da beste bat, da partaidetzarena. Hau da, nik ikusten dut defensa edo beldur, partaiditzari beldur diogula eta partaiditza batzutan da, nahi dugula jendearen gana joan, ez bakarrik 42 apunte hartu edo galdera edo kesa, baizik eta jendearen gana joan. Eta egunkarian agertzen badagoza bat, arretaz irakurri, egia da batzu daukate gaitasuna adibidez, aldapasekoak, daukate gaitasuna hau egiteko, baina beste askok ez du hau egingo.
Beste asko ez digu guri ezer idatziko. Hau, publikoan irakurrik beharko genuke, ze persona hauek, ziurazki zuek badaukazuela, ezta? Baina nire ustez, problema da, hau egiteko gaitasuna ez duena, honen moduko idatzia egiteko gaitasuna ez duenak, gai honetaz kezkatuta dago. Eta jende asko da, eta jendearen gana joan behar da. Bosketara pasatuko ginateke, beraz, mozioaren alde. Ez, gero ezin dozu itzein, hartu dozu hitzaia, baina bosketan geunden, Bosketan ari ginen, ja. Bai, baina ez dozu eskatu, horregatik, bueno, hartzazu azkenengoa, venga. Eskerrik asko. Era por centrar dos cosas importantes. Bi gauza garrantzitsu esan nahi ditut. Argi dago, arazo handiak daudela, eta irisgarritasun arazo larriak daudela, zenbait taldeei eragiten dietenak. Irisgarritasuna eta birziklatzea hobetu nahi dugu, eta ados gaude gure babesa izango duzue behar diren neurriak hartzeko. Baina argitu nahi dut gauza bat. Edukiontzia guretzat egokia da, baina ez dago osorik oraindik. Dispositibo hori falta zaio. Eredu berak dispositibo hau dauka. Gijonen jarri da, Santurtzin, Esteponan, eta bertan eztabaida bera egon da. Eta ez gaude horren aurka. Baina kezkatuta gaude. Kezkatuta gaude ikusten dugulako zein den egoera, eta ez bakarrik hirigintzari dagokionez, kokapena oso txarra delako eta gabezi handiak ditugulako. Baina ez dakit zer den hobea, €1.000.000 bat gastatzea edo palanka hori ezartzea zenbait puntutan. Adibidez Gijonen erabaki zuten pertsonekin hitz egitea eta ikustea non zen benetan beharrezkoa edo guztietan ezartzea. Eta zaborra botatzeko adina, ez dakit. Aurrek metro bat eta 50 zentimetroko altuera izan behar dute, ondo botatzeko, eta batzuek ez dute altuera hori lortzen beranduagora arte. Uste dut hori gabezi handia dela, eta hori horrela ustea ez da bat ere egokia. Arazoak argi daude, teknikoek ikus ditzakete. Eta moto bat erosi dugu, katalogoan ikusi dugu, gustatu zaigu, eta frogatzen dugunean arazoak ikusten ditugu. Hemen mahai gainean jarri ditugu, baina konponbide bat dago. Prozesua abian dago, orain desabantaiak ikusten ari gara, eta orain arazo horiek konpontzeko beharra daukagu. Uste dut ez da dela arazo horiek egongo osoko bilkuran, zentzu horretan aurrera egiteko eta arazoa konpontzeko. Garen alde, guk Getxo, Etxe Bildu eta Alderdi Popularrak eta Ciudadanos. Mozioaren kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Beraz, onetsita geratzen da mozioa, eta urrengora pastzen gara. 12. puntuan hain zuzen, EH Bilduko udaltaldeak aurkeztutako mozioa udal egoitzak Foru Aldundiaren eskura. Bai, Nerea Jarrubia, bai. Arrastion. Euskal Legebiltzarrak gizarte zerbitzuei buruzko 12/2008 legea onartu zuelarik, eta ondoren horren zerbitzuen kartera geratu, nabil irakurtu, falta, kartera geratu zelari. Bizkaiko Foru Aldundiak eta Lurraldeko udalek banatu egin behar dituzte atzera beren eskumenak, legean aurre ikusten den banaketaren arabera. Euskal Autonomia Erkidegoko herri administrazioek legea ausartu eta urtebeteko epean ekingo diote lege honetan ezarritako eskumenen banaketa benetan gauzatzeari. Eskumen doiketa egikaritzeko gizarte zerbitzuei buruzko legeak urtebeteko epea finkatzen zuen indarrean sartu zenetik aurrera. Epe hori 2009ko abenduaren 25ean amaitu egintzan. Aurreikusiaren arabera administrazioen arteko fluxu finantziarioen aldaketa ere behartzan. Aldaketaren bideragarritasuna eta iraunkortasuna bermatzearren, baina oraingoz ez da ezer gauzatu. Bestetik, gizarte zerbitzuen legeak arautzen dituen eskubideak 2016ko abenduaren 25ean unibertsalak eta subjektiboak bilakatuko dira. Hau da, eskumena duten administrazioek horiek bermatu beharko dute eta diru nahiko aurreikusi ez izana ez da aitzakien nahikoa izango. Eskubideen betetzea reklamatu ahal izango delako jurisdikzio bidean eta administrazio bidean ere.
Udalen esku egongo da lehen mailako arreta eskaintza, horrek dakarren lankarga eta finantzazio kargarekin. Eskumenen doiketa sakonean landu beharreko gaia bada ere, orokorrean samarik handiena udal egoitzetan ematen dela esan dezakegu. EH Bilduren ustez naiz eta udal egoitza bakoitzak egoera ezberdina izan, proposamena integrala izan behar du, eta ez bakoitzarekin adostua. Arrazoi honengatik eta gizarte zerbitzuen legearen garapena bermatzeko honako akordiorako puntuak aurkezten ditugu. Getzoko udalak udal egoitzak gufen gizarte urgazpenerako foru erakundea barneratzea eskatzen dio, Bizkaiko Foru Aldundiari. Getzoko udalak integrazio prozesuan egoiliarren eskubideak eta langileen jatorrizko lan baldintzak une oro bermatuko direla eskatzen dio Bizkaiko Foru Aldundiari. Getzoko udalak udal egoitzak barneratzerakoan udal egoitzen baldintzak gufera parekatzeko trantsizio prozesu bat zabaltzea eskatzen dio Bizkaiko Foru Aldundiari. Horretarako eta kontuan izanik oso egoera ezberdinak ematen direla lantalde bana sortuko da. Bertan ordezkaritza izango dute langileek, egoilarrek eta euren zenidek, Bizkaiko Foru Aldundiak eta udalek. Getzoko udalak, udal egoitzak gufen berneratzen ez diren bitartean, hitzartu gabeko plazak mantentzea eskatzen dio Bizkaiko Foru Aldundiari. Esker. Beste norbaitek. Elena Coria, zurea da hitza. Bai, arratsalde on guztioi. Sí, efectivamente. Bai, EH Bilduk aurkeztutako mozioan esaten den bezala, Euskadiko administrazio publikoek egokitu behar dituzte gizarte zerbitzuen egoera berrira eta Getxoko udala hori ekiten etorri gara azken urteetan. Eta Getxoko udalean gizarte zerbitzuen alorretik denbora asko daramagu lanean, lege honen argitan, eta gainera badakigu 2015ko abendutik 185/2015 dekretuak prestazioak arautzen dituela, baita baldintzak, sarbide baldintzak, eskuduntzak, azken batean mozionen azpian dauden gaiak, eta gainera gizarte zerbitzuetan ikuspegi horretatik lanean arituz, era berean ari gara udale egoitzan legegintzaldi honen hasieratik bertatik. Bizkaiko lurralde historikoan gizarte zerbitzuetako mahai interinstituzionala ari da adosten eta lantzen mapa zabaltzeko. Eta mahai horretan adineko pertsonentzako egoitza udalarenak aztergai dira. Mahai horretan Bizkaiko udal guztien ordezkariak daude, beraz lurraldeko sensibilitate politiko guztiak daude ordezkatuak gehi foru diputazioa eta udalen eta foru diputazioaren arteko elkarrizketa bidea hori da gizarte zerbitzuetarako. EH Bilduk aurkezten duen mozioak planteatzen du adinekoen egoitza Bizkaiko Foru Aldundiak bere esku har dezala eta planteamendu hau EH Bilduk udal desberdinetara darama udal zarren egoitza dagoen kasuetan. Udal taldeak alere hemen nabardura batzuk egin nahi ditu. Ez gaude, eskuduntza ajuste kasu baten aurrean, egoitza baten egoera eta udal bakoitzaren egoera eta beharren azterketa bat egin gabe, alegia atentzio eredua, zenbat plaza eta bar, hartu beharreko ereduetako bat, izan behar duenik, aldundiak bere esku hartzea egoitza, zeren ezin dugu guztientzat kafea politika jarraitu. Bat mailako menpekotasun mailako pertsonak aldundiaren eskuetan egon behar dute, bigarren eta hirugarren mailakoak foru arauaren, abarkatu lehenengo mailakoak udalarenak, bi eta hirukoak aldundiarenak. Badakigu ze zerbitzu eman behar dituen udalak eta zein aldundiak. Eta badakigu Bizkaiko Foru Aldundiak proposatzen duela
2 eta 3 mailak aitortuak dituzten pertsonentzat 2016ko abenduaren 31 aurretik udal egoitzetan daudenekiko daukan erantzukizuna. Gainera, udal egoitza dauden pertsonak daukaten edozein menpekotasun dela ere, hor jarraituko dutela, eta gainera badakigu eta horren alde egingo dugu lan. Getxoko udal egoitzan dauden pertsona langileek hor jarraitu dezatela, zeren gure egoitzaren kapitaletako bat giza kapitala baita. Horregatik ez gaude bat Bilduren eskabidearen alde alegia gure egoitza Foru Aldundiaren eskuetara pasatzearekin. Getxoko udalak egoitza berea bezala tratatu du 80ko hamarkadaren amaieratik eta horrela egiten jarraituko du, baita ere egokitzapen prozesu honetan. Egoitzak zerbitzua ematen dio baita ere udalari, herriari eta horrela izaten jarraitu nahi duen erabaki beharko dugu. Eta udal egoitza bakoitza eta herri bakoitza desberdinak dira. Nahi dugu, Sagrado Corazon egoitzaren etorkizunak Getxoko udalak erabakitzea, Getxon erabakitzea a priori logikotzat jo daiteke Getxok udal egoitzarik ez edukitzea, 2 eta 3 mailako pertsona menpeko tasuna dutenak ez direlako gure eskuduntzakoa eta horretara erabiltzen diren baliabideak gure eginkizunetarako erabiltzea. Baina egin behar duguna da, 20 urtez kudeatu den egoitza honek ea zerbitzuak ematen jarrai dezaken udalari, eta gizarte zerbitzuen euskal sistemaren barruan jarrai dezaken lanean. Zergatik ez eman eskuduntza municipal eta foralei beren zerbitzuak ikusiko dugu Aldundiarekin, ze eskuduntza dagokigun guri eta zer beraiei zentzu horretan erabakitzen bada. Legegintzaldi planean lehentasunezko ekintza bezala daukagu udal egoitzaren azterketa eta erabakia. Eta udal autonomia errebindikatzen dugu erabakitzeko zer nahi dugun gure herrirako. Une egokia da gogoetatzeko zer egiten dugun, nola egiten dugun, gure gogoeta egiteko azken batean. Eta horregatik guztiagatik ez dugu onartzen EH Bilduren mozio hau. Raquel González, barkatu, lehenago eskatu du ez dago problemarik, gero Santiago zukuko zuit. Desde el Partido Alderdi Popularretik, barkatu arratsaldeon, Alderdi Popularretik ere mozionen aurka bozkatuko dugu, oso garbi daukagulako egoitza udalarena dela, Getxoztarrena, beraz, beraientzat behar duela izan. Joan zen diputazioaren eskuduntzak uzten, naiz eta langileak eta Getxoztarrak ziren, eta orain Bilduk nahi du ez bakarriko eraikin oso ustea Bizkaiko Aldundiaren esku ustea. Eta egoitza bera konpontzeko ere ez inbertitu den diruarekin, orain hori diputazioari ustea ez. Eta osorik ematen baldin badiogu Aldundiari Bizkaiko adinekoak kanpoan uzten ditugu lehenengo mailakoak izateagatik, eta horiek ez dagozkie Aldundiari, edo bigarren mailakoak egon eta itxaron zerrendan daudenei. Aldundian pertsona asko daude, beraien udalerriko egoitzan egon nahi duten zerrendan, eta bigarren mailarekin askotan kanpoan geratzen zara. Eta beraz, bitartekoak baldin badituzu, zergatik etzara joango zure herriko egoitzara. Eta gure ustez, egoitza honek behar du izan kalitatezko zentro bat Getxoztarrek adinekoentzat,
Aldundiaren bitartekaritzarik gabe sartzeko aukera eduki dezaten, eta behar duena horrek ondadin. Horrek ez du esan nahi, ez datorrenik ondo, zenbait halako oe kopuru bat hitzartuta edukitzea Aldundiarekin. Eta horrela daukagu ja orain ere planteatuta. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, adelantar. Eskerrik asko alkate jauna. Guketik ez dugu garbi ikusten, Telenak horiek esan duen bezala bilera tematiko bat egingo da zerbitzuen karterari dagokionez, jakin arte gai hau nola kudeatu nahi den, uste dugu hau momentuz gure almenetik kanpo geratzen dela eta aurka bozkatuko dugu, baina ulertzen dugu onera ekartzea. Helenak esan duen bezala beste estrategiati bati erantzutea eta baita ere gure zalantza daukagu hitz egin dugulako egoitzako langileren batekin eta bereien zalantzak ere adierazi dizkigute esaten dutelako askok dakigun bezala, askotan oso itota sentitzen direla, pertsona asko daudelako, gero eta dependienteagoak direlako, eta dakigun bezala orain 124 oe egon behar dute, ja 96 Aldundiarenak dira, eta esaten digute, udalarena den plaza bat utzi geratzen den bakoitzean Aldundiak hartzen duela eta ja udalak galdu egiten duela. Beraz, bereziki zerbitzuen kartera zitzegen behar diguten bilera horren zai geratzen gara, jakinen nahi dugu. Langileak esan digute adibidez, bagian ope bat egin daitekela, oe guztiak Aldundiaren eskuetara pasada adin eta gai nahiko sensiblea da, eta uste dut aprobetsatu behar dugula aukera, talde guztion artean hitz egiteko, deitzen gaituztenean, gau guztiak kontuan izateko. Aurka bozkatuko dugu esandako guztiagatik. Eskatu aldez aurretik. Bueno, este Ciudadanosetik, proposamen interesgarria iruditzen zaigu, baina handi nahikioa. Ezin dugu hain gai garrantzitsu bat planteatu pleno batean, aldez aurretik denon artean, batzorde batean, edo bilera berezi batean tratatu gabe. Badira zenbait gai zalantza sortzen dizkigutenak. Utzi beharko luke udalak orain ematen duen zerbitzua, zuek aipatu duzuen gizarte zerbitzuen legeak esaten du bigarren mailako zerbitzuak o bezalakoak Aldundiari dagokiolak kudeatzea, baina Euskadiko udalen legean esaten da udalek jarraitu ahalko dutela delegazio transferentzia gai izan ez direnak kudeatzen jarraitu ahal izango dituztela. Beraz, aukera hori badaukago. Ekintza marko hori beraz badaukago gainera. Gure udalaren udal zerbitzuak eta egoitzak badaukate akordio bat. Zeren Getxoko adinekoek izan dezakete egoitzako postu bat edukitzeko. Uko egin nahi diogu aukera hori. Eta Aldundiak nahiko alu udalon egoitza honen jabe egin, berarekin dakarren guztiarekin, proposamen handi nahikiegoa da, eta uste dut tratatu beharko genukela guztion artean. Horregatik ezin gara ez ere zuen alde azaldu eta aurka bozkatuko dugula esan. Nerea. Kasi, egia esan guztiei edo zer esateko lehenengo eta ben gauza batzu komentatuko ditut eta gero jasartuko gara bakoitzak edo aipatu duenaren inguruan. Dakizuenez,
dekretu honen bitartez, aipatu dugun dekretu horren bitartez, eta ez legearen bitartez, baizik eta dekretuaren bitartez, orain getzok ematen ez dituen hainbat zerbitzu ematera behartuta dago, ez? Aipa genitzake batzuk, baina hor dago ere harrera pisuarena, etzeko indarkeriaren biktima diren emakumentzako harreta, zehazki, Bizkaiko mapak ere asaltzen duena, berrantolaketa horrek ere jasotzen duen zerbitzua getzok eman behar duena, ez? Iaz erosi ziren etze horiek, erosi omen ziren, baina oraindik martzan ez daudenak. Eta horrela jarri genezak ere beste zerbitzu batzuekin. Azkenean, berrantolaketa horrek ekartzen duena da, esan dudana, zerbitzu batzuk eman behar izatea, orain arte eman ez direnak, eta horrek nola ez, gizarte zerbitzuetan inbertzio handiago bate suposatzen du. Gizarte zerbitzuen gutunaren berrantolaketa horretan, udal egoitzak Foru Aldundiaren eskumena izetera igaroko litzateke, eta legeak behartzen du Aldundia zerbitzu hori ematea. Baina ez zertan udal egoitzak bere ganatzera, hau da zerbitzu hori eman dezake berdin, baina esku pribatuetara igarota. Osa ez ditu zertan horiek bere ganatu. Eta berrantolaketa horretan, ezinbestekoa iruditzen zaigu, eskumen aldaketa horretan, ezinbestekoa iruditzen zaigu erabiltzaileen eskubideak zein langileen lan baldintza duinak edo behintzat kasu batzuetan lan baldintza duin horiek mantentzea. Eta beste kasu batzuetan ere, privatizatutako edo urteen poderioz, privatizatutako hainbat zerbitzu publiko bihurtzea. Hortik hain zuzen ere gure proposamena, ez? Gufe ifasen udalegoitzak kudeatzeko gure proposamena. Uste dugu berrantolaketa horrek ateak irekiko dituela privatizazio bati. Orduan ez da ari garela aurreratzen, ez ari garena da aurre ikusten zer gertatu daitekeen. Eta ez gara harrituko, segetzoko udalan ere, modu apalean bada ere, bide horri ekin zion aspaldi garbitzaien zerbitzuarekin, eta orain publikoak ziren eta amortizatzen ari diren garbitzaien lanpostuak ere kudeak eta pribatura pasatu dira. Beraz, badakigu hor zirrikitu hori eta arrisku hori irekita badagoela. Eta ezinbestekoa diogu, edo behintzat arrisku horri aurre egiteko, ezinbestekoa edo behintzat interesgarria iruditzen zaigu IFASek bezalako identitate publiko batek horren kudeak eta hartzea. Horrek bermatuko balu, lukelako parkatu orain arteko langile publikoen baldintzak, zein baldintzak eta udal kudeaketaren ondorioz privatizatutako zerbitzu publikoa bermatzeko. Orduan, gizartearen eta gizarteatzen duten erakundeen ardura eta pertsona zaindu eta babestea, batez ere horren beharritzan handia dutenean. Baina, hori da EH Bildutik eskatzen duguna, gizarte zerbitzuen berrantolaketa honek privatizazioari ateak zabaldu beharrean publikotasuna bermatzeko bidea proposatzen dugu. Jakinda ere udalak unibertsalak eta subjektiboak diren hainbat zerbitzuri bide eman barko diola 2016ko abenduan onartutako edo indarrean jarri zen dekretuaren bitartez. Beraz, hori izango litzateke modu bat esan bezala errepikatzen dut zerbitzu publikoa bermatzeko. Gainera, aipatzekoa ere litzateke Foru Aldundiak kontzertatutako egoitzekin daukan gatazka, konpontzetik urrun nahiko enkistatuta dagoena, eta Aldundiak ardurak beste batzuen bizkarrean bota nahi izan ditu ere gatazka honetan, baina argi dago kudeak eta pribatuaren ereduaren porrotaren adibidea dela. Badakigu hilabeteak daramatzatela langileak borrokan euren lan baldintzen alde eta hor ikusten dugu nola privatizatutako, kontzertatutako enpresa edo udalegoitza horiek zenolako arazoak ekar ditzakeen. Eta proposamen honek hain zuzen ere ekidituko luke gaur egun egoitza kontzertatu horretan ematen diren langile eskubide murrizketa. Esaten duzue edo esan duzue, berandu bagabiltzala aurreratzen, eta guk pentsatzen dugu kontrakoa, guk pentsatzen dugu berandu gabiltzala gizarte zerbitzuen berrantolaketa horrekin, eta uste dugu bide batzuk ireki daitezkela esan dugun bezala privatizaziora, eta berrantolaketa horrek bermatu behar duela beti ere zerbitzua eta zerbitzu publikoa, ez bakarrik zerbitzua badakigulako bermatuko dela, baina zerbitzu hori ere bere osotasunean publikoa izatea. Gainera,
esan dudan bezala, gizarte zerbitzuen berrantolaketa horrek ekarriko dio udal honi ere inbertsio handiagoa izatea eta badakigu inbertsio hori mugatua izango dela. Beraz, bada garaia berrantolatzeko zeinek ze inbertsio egin behar duen, eta hor aukera daukagu Bizkaiko Foru Aldundiak eskumen hori hartuta. Bosketara partzen gara, inork ez balin bau itxaskatzen, mozioaren alde, Bildu, abstentzioak, kontra, beste guztiak, kontra, beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 13. puntuaren zuzen, Bilduko udal taldeak aurkeztutako mozioa, lorezaintza zerbitzuaren kudeaketa zuzena berreskuratzea. Ibon Rodríguez, zurea da hitza. Bai, abenduaren bukaerarekin, Udal Gobernu Batzordeak parkeak zaintzeko eta lorezaintza zerbitzuaren kontratuaren azken luzapena onartu zuen. Guztira 2 milioi euro baino gehiago. Zerbitzu publikoen subkontratazioa edo kudeaketa pribatua langileen kalterako izan oida, lanaren prekarizazioa dakar, baina ez da hori gertatzen den gauza bakarra. Zerbitzu publikoen kudeaketa pribatuak ere nolabait diru publikoa esku pribatu gutxi batzuetan uzten du. Ez da herritarren zergen bitartez jasotako aberastasuna era egokian banatzen, eta birbanaketa horretan desoreka nabaria gertatzen dira. Normalean, langileen, zerbitzuaren kalitatearen eta herritarren kalterako. Zerbitzu publikoen kudeaketa pribatuaren alde daudenek eraginkortasuna aipatzen dute askotan. Euren jarrera indartzeko, beste batzuek ordea aurreztea dute zio nagusi. Erakunde publikoek zerbitzu publikoen kudeaketa pribatuarekin kudeaketa publikoa hobetzen dute diru publikoa aurrezten delako. Arrazoi guzti hauek oso hedatuak daude, uka ezinezko egia balira bezala saltzen dizkigute privatizazioaren aldekoak, baina errealitateak behin eta berriro aipatu arrazoiak ukatu egiten ditu. Ezagutu esan ditugu herri honetan, esaterako, zaborbiltzaileen greba eta udal gobernuaren jarrera entzun izan dugu hainbat zerbitzuen inguruko kesen aurrean. Aberastasunaren birbanaketa justuaren ikuspuntutik aztertzen badugu, kudeaketa publiko zuzena askoz ere justuagoa da, aberastasuna hobeto manatzen delako, baina horri ere gehitu diezaiokegu aberastasun banaketa egokiago batek aberastasun gehiago sortzen duela. Beraz, kudeaketa pribatua edo publikoaren arteko eztabaidan kontuan hartu beharreko beste kontuak dira. Ikuspuntu horri heltzen badiogu, zaila izango zaie privatizazioaren alde daudenei eraginkortasuna eta kudeaketa egokiaren arrazoiak mantentzea. Argi geratu behar da bestalde, ez gaudela enpresa pribatuen kontra, kudeaketa publiko zuzenaren aldi baizik. Erakunde publiko eta enpresa pribatuen arteko elkarlana ona dela uste dugu, baina elkarlan hori ez da udal ardurak enpresa pribatuen eskuetan ustea edozein zerbitzu publikoaren kudeaketan irizpide publikoak eta kudeaketa publikoa izan behar baita nagusi. Zorionez, udal honetan horrelako jarren aldeko hitzak entzun izan ditugu duela gutxi batzordean. Honegatik guztiegatik, honako akordioa ontzat ematen du udal osoko bilkura honek. 2018 urtetik aurrera, parkeak zaintzeko eta lorezaintza zerbitzuaren kudeaketa nagusiki zuzena izango da, eta ez da berriro orain arte bezalako lehiaketa publikorik deituko. Zerbitzuaren publifikazioa eta berreskurapena aztertzeko eta bide egokienak erabakitzeko alderdi guztien ordezkariak eta sindikatu guztien ordezkariek lan maila osatuko dute, beranduenez otsailaren 15 baino lehen. Lantalde horrek kontuan hartuko du bere erabakiak indarrean sartu behar direla 2017ko abenduaren 31. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Ike Prada. Eskerrik asko. Guketik mozioaren alde bozkatuko dugu gure programan dago, gure lehentasunetan, kudeaketa zuzenarei buruz baita ere berreudaltzea deitua. Enpresa pribatuek hainbat zerbitzu kudeatzen dituztelako. Udal zerbitzuak externalizatzearen defentsa
den parean publikoa pribatuaren parean jartzen dugu guk. Eta guk pribatuaren eraginkortasun handiagoa zalantzatan jartzen dugu. Eta kudeaketa zuzenaren aldeko gure defentsan adibide desberdina, Greenwicheko Unibertsitatea 2012koa, edo udalaren kudeaketari buruzko azterketak 2015koa bat Amsterdameko institutuak egina, eta bereziki 2015ko kontuen ganbarari buruz egin den irakurketa. 2000 biztanle azpiko udalei dagokiena. Esaten da adibidez, privatizazioen aldekoek sektore pribatuaren eraginkortasuna azpimarratzen dute, baina errealitate empirikoak kontrako erakusten du. Privatizazioak kostu gehigarriak dakartza, lizitazioa dela, ebazpena dela eta arazoak direla. Beste atal batean, erakunde udaltuak bere aurrekoak baino zerbitzu kalitate handiagoko eman zuen, epeak errespetatuz eta bar. Gainera, badira, Kanbrizko udalean, udalaren eskuetara bueltatu da, adibidez, elorategiak, eta errepiden garbiketa ere, Bidrieleseko udalak ere, zaborra bilketa udalaren eskuetara itzuli zuen. Sinisten dugu kudeaketa publiko garden eraginkor eta jasangarriagoan. Zeren adibide asko baitaude bere horrenak. Baina mozionek balio digu baita ere beste mito bat salatzeko, zeinetan tamalez ulertzen dugun erori zela EH Bildu iazko aurrekontuak gobernu taldearekin onartzean. Eta bazen akordio bat honekin zerikusia zuena, udal kontratazioen mapa egitea, kontratazio zuzenak egiteko azpi kontraten bidez. Apirilean zehaztuko da mapa hori eta maiatzean hasiko da. Beste atal batek esaten du zerbitzu espezializatu bat, udal kontratuetarako, giza baliabideen klausulak, hitzez hitzari da irakurtzen, esku artean ez daukagun testu bat. Hau da akordioa, eta kostu horiek aztertzea eta zuzeneko kudeak eta aztertzea planteatzen zuen. Mapa hori dakigunez, ez dago bukatuta. Eta benetan, aipatzeak ere erreparo ematen digu. Ogasuneko zinegotziari alergia mango diolako, eta ausartak deituko digu. Eta dokumentua udal funtzionarioak ari dira idazten. Eta gu guztion ezagutzaren baitan egon beharko luke. Bilduren mozioari dagokionez galdera batzuk dauzkagu eta egingo ditugu. Ea bere garaian sinatu zen akordioa sinatuta, orain hau zergatik bakarri mugatzen da lore zaintzara, zaborrekin ze gertatzen da, adibidez. Edo EH Bildu konturatu da gobernu taldearen apostua publikoaren aldekoa ezerezaren parakoa dela. Josu Arregi. Azteko. Lore zaintza zerbitzua ez dago azpi kontratatua. Udal zerbitzu hori, enpresa pribatuekin, kontratatua dago. Eta ñabardura hori garrantzitsua da. Badrilako hainbat baldintza kontratatzen denerako. Adibidez, noski udalak
badaki ze pertsonek osatzen duten plantilla, pertsona subrogatua delako, eta ze lan baldintza dauzkaten, eta oso ondo ezagutzen dugu, daukaten hitzarmena, langileen ordezkarien eta enpresaren artean. Gero erabiltzen dituzue, zenbait baieztapen, uste dut ideologikoak direla, denok nahi dugulako, dena publikoa izatearen alde, zuzenean emanda, bestea da, noraino egin dezakegun, daukatun errealitatetik hasi eta funtzio publikoan, ez kontratazioetan, ez dugu legerik egiten, aplikatu egiten dugu, gero erabakiak hartzen ditugu, egia da, joera bat edo beste eduki dezakezu. Daturen bat, iruditu zaidana interesgarria esatea, esan duzue langileak kaltetzen ditu, baldintzak okertzen dituelako. Datuak, gaurko plantilla subrogagarria, 37 langile daude. 36 kontratu indefinitua daukate, plantillaren 87ak. Bat, ezagutzen duzu administrazioko beste plantillaren bat datu hauek dauzkana? Lanaldi osokoa, enpresako konbenio kolektibo bate daukate gainera, sinatua, ez dakit, 16ko abenduaren 11an bukatzen zitzaien, baina abenduaren 31 arte seguru. Eta konparatu ditzakegu, kontrastatu, konbenio hori, administrazio publikoan oroar daudenekin. Gero baita ere esan duzue, hitzartutako aberastasuna hobeto banatzen dela. Bueno, hitzartua, konbenio bidez hitzartutakoa da. Beraz, da beste baieztapen bat, errealitatetik ate dagoena. Eta arduradun bezala esan behar dizut, gaur egun, funtzio publikoko legediarekin, administrazio publikoen razionalizazio legeekin eta aurrekontu arauarekin oso komplikatua dago, udalak zuzenean kudeatzea kaleko zerbitzu publikoak, oso komplikatua. Eman dizkizuedan, datu hauek ez ditu inongo administrazioak lortzen. Eta eusten diogu, eta esaten dugu, ez da aurrezte arrazoi bat, kontrata ez da merkeagoa, baizik hiritarrekiko konpromesuak exigitzen dizu berehalakotasun bat, eta hori kudeak eta zuzenaren bidez ezingo litzateke egin teorian bai, baina gero praktikan ez. Eta emandako zerbitzuaren kalitateari dagokionez, inkestek ematen dute, 10-tik 7,6 ematen dute. Bueno, badirudi funtzionatzen duela. Guk ez dugu ezer privatizatu. Hori da, argitu nahi nuen beste gauza bat. Hau 80ko urtetatik dator. Eta ados gaude. Kudeak eta publiko zuzen bat behar dela, eta zuzenean egiten duena eta kontratatzen duena kontratatu behar du. Guk gure erantzunkizuna ezin dugu beste inoren eskutan utzi. Guzti horregatik, noski, aurka bozkatuko dugu. Indarrean dagoen araudiarekin, sekula ez ginak iritziko urtarrilaren batera, zuen proposamena gauzatzera. Bai, Bon Rodríguez. Bai, ni batzutan ez dakit zer da irakurtzen duzuena, edo aipatzen dana, edo erantzuten dana, edo, bueno, galduta nago. Bueno, lehenengo guk taldeari erantzungo dio, eskerra baietza motea mozioari, baina gero sartu zarete horre aurrekontuen akordioaren inguruan eta hor galdunaz. Ez dakit gure errua denala ez, baina subkontratazioen mapa guk horrela ditzen diogu, zuek deitzen diozue kontratazioa, baina mozioan konturatzen bazara Joseba erabilitut bi termino nahita. Subkontratazioa eta zerbitzu publikoen kudeak eta pribatua, eta hori da hemen egiten dana. Mapa egia da ez da egin, hau da, egia da aurrekontuen akordioa bere osotasunean ez da bete. Hori esan dugu, baina hori
ez dagokigu guri printzipioz. Atal batzuetan igual gure errerua izan dateke, baina gehienetan ez. Ikuskaritza zerbitzu berezitua baitare, gure ustez ez da bere osotasunean bete, baina hori ez da gure arazoa, edo gure errua, eta bera ez dakigu hori guri leporatzeko zerbait den, ala ez. Eta gero egin duzu galdera bat, EH Bildu, zergaitik orain lore zaintza eta zer gertatzen da gainontzeko zerbitzuekin. Hombre, gu zerbitzu publikoen kudeaketa publikoaren aldekoa gara, baina inozoak ez gara. Inork ezin du pentsatu zerbitzu publikoak bere alakotasunez publifikatuko direla guztiak, ezinezkoa da. Zer gertatzen da orain? Lore zaintza zerbitzuaren azken luzapena eman dela, urtebete daukagula horretik, publifikazioaren bidetik, eta orain jazten da zere zuri erantzuten, publifikazioaren bidetik azterketa egitea, hori da zehazki eskatzen duguna. Ez dugu mozio honetan eskatzen zerbitzuaren kudeaketa publiko osorik izatea, baizik eta azterketa serio egitea, eta atera den esleipena, orain arte atera den esleipena, baldintza berdinetan ez ateratzea. Honek ekar dezake, azterketa horren ondorioz, igual ikusten da legeak ez gaituela ez digula uzten, edo ikusten da legeak usten digu maila bateraino, edo ikusten da maila batean zerbitzu horre beharko lituzkela langile publikoak eta beste batzu pribatuak, hainbat gauza, baina urtebete daukagu aurretik, zerraitik ez urtebete horretan azterketa egin. Hori da galdetzen duguna, benetan publifikazioaren aldekoa bagana, zergaitik ez azterketa hori egin. Gero esan duzu, ez dala, eta ez dala, zuek ez duzuela legeak egiten, hemen ez ditugula legeak egiten. Eta hori egia da, baina ikusi dugu askotan, aitzaki horretan, bai egiten dituzuela ordea Madrilek aprobatzen dituen lege murrizaileak aplikatzen. Eta askotan legeak gutxienekoak jartzen ditu, baina gutxienekoak hoiek ez dira bete beharrezkoa, baina goitik ere joan daiteke. Eta horri esaten diozue. Eta gero ja sartu zara datu zehatzetan. Kontrata honen datu zehatzetan. Guk egia esateko mozioa prestatu dugunean ez gara sartu datu zehatzetan. Ez gara sartu kontrata hau aztertzerakoan. Ez dugu esango kontrata hau honek ematen duen zerbitzua ona alatzarra den. Ze hori etzan helburua. Helburua da zerbitzuen publifikazioa apurka bide horretatik abiatzea. Eta bide horretatik abiatzeko apropos iruditu zaigu kontratu potolo bat, 2 milioikoa, eta aurretik urtebete bat daukagu kontratu hori aztertzeko. Horregatik hartu du kontrata honek. Ez du esan nahi baldintza txarretan dauden langile hauek edo ez. Ara, hori bai. Osea, ezin ukatu kudeaketa pribatua langileen lan prekarizazioa dakarrela. Zuk aipatu duzu zenbat dauden fijo eta jornada osoarekin. Baina bai, aipatu duzu portzentai altua dagoela enpresa honetan fijo eta jornada osoko kontratuarekin. Ez duzu aipatu zenbat kobratzen duten. Hori ere ez duzu aipatu. Gero, orain arte ikusi dugu zein izan da zeuen gobernu taldearen jarrera, eta zein izaten ari da adibidez lehen aipatu den PNV-ren jarrera, egoitza pribatuen, subkontratazioen edo kudeaketa pribatuaren gaian, hau da, zer gertatu zen Zarama biltzailen greba gonzanean. Udalak eta udal gobernu taldeak esaten zuena da, hori da enpresa pribatu horren lan pribatu bat. Eta udalak egin dezakena da bitartekaritza lanak. Eta ez, jauna, udalak egin behar duena da zerbitzu pribatuak bermatu. Eta zerbitzu pribatu horiek ematen dituzten langileen lan baldintzak bermatu. Hori da udalaren lana, ez bitartekaritza lanak egitea. Eta horregatik esaten dugu, askotan, subkontratazioaren bidez egiten duzuena da, ardurak besteen bizkarrera botatzea. Dena den, baldin baduzu, kontrata honen datu zehatzen inguruko eztabaida esatea, prestatuko dugu eta izango dugu. Baina kontua, mozio honetan ez da kontrata hau aztertzea berez, baizik eta kontrata honek orain duen egoera aprobetsatu, beste bide bat aztertzeko publifikazioaren bidetik. Eta besterik ez. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Leyendo esta moción... Mozio hau irakurri dut eta zalantza bat daukat. Eta zergatik itxarongo dugu 2018 urtera arte, zerbitzua publiko egiteko. Erabaki proposamenean, tokiko gobernu batzarraren erabaki proposamenean, bigarren puntuan hause esaten da.
lehenengo esaten da nori adjudikatuko dion kontratua, eta bigarren puntuan hauze esaten da. Prorroga edo luzapen hori egiteko gastua, dirua egotearen menpekoa izango da. Orain testua hitzez irakurtzen ari da. Beraz, aurrekonturik ez badago hori egiteko, kontratua ez da indarrean sartuko eta moztu beharko da. Beraz, benetan nahi baduzue lorezaintza zerbitzu pribaturik ez egotea udalean, negoziatu duzuen aurrekontu erabakian ez eman dirua gobernu taldeari hori egiteko. Izan ere tokiko gobernu batzarraren erabakian hori dago sedatuta. Dirurik ez badago ez da egingo. Ezin da onetsi. Hortaz horrelako mozio bat aurkeztea aurrekontuak negoziatzen ari zaretenean demagogia hutsa da. Eta aurreko legegintzaldian ere demagogia hutsa zen. Nagusien etxeko erabiltzaileekin bildu zineten lekualdatzearen aurka eta pankarta zeneukatenean lekualdatzea negoziatzen zenuten eta udaleko aurrekontuetan agertzen zen lekualdatzea lokalak alokatzeko dirua agertzen zen eta ez zegoen dirurik hori nagusien etxea, Romoko nagusien etxea bergaitzeko. Beraz askotan esaten diguzue demagogia daukagula eta bar. Eta oso askar hartu zaituztegu, oso erreza da, orain 2017 urterako aurrekontua negoziatzen ari bazarete ez eman dirua lorezaintzarako. Zertarako itxarongo dugu 2018 arte? Ez eman dirua. Urrengoan dirua egongo da enpresa pribatuarentzat. Manifestazioak egingo dituzue zuek hortuak dituztenekin parke bat ez eraikitzeko, baina aurrekontua onetsiko duzu eta alkateak baimena izango du nahi duena egiteko. Gauza bat esaten duzue eta aurkakoa egiten duzue. Oso erreza da zuentzat. Izan ere, lorezaintza nola kudeatuko den, erabaki dezakezue. Urrengo osoko bilkuran ez esan, ez eman dirua, luzatu beharko dute, dekretu bat eman, baina ez eman dirua. Ez esan hori nahi duzuela eta gero dirua eman. Eta urrengo hilean dirua emango diozue eta nik zuei gogoratuko dizuet. Ibon Rodríguez. Txarrena ez da zuek demagogia egiten duzuela. Gainera, gezurretan ibiltzen zaretela eta pentsatzen duzue besteok leloa garela. Zu bertan irakurri duzu bigarren puntua, eta esan duzu, beti ere luzapen akordioa, ez da kontratu berri bat, hau da, luzapen akordioa horrek esan edu aurrekontuetan badago luzapen horretarako diru partida bat, eta zuek esan duzu, beti ere dirua baldin badago onartutako aurrekontuetan edo luzatutako aurrekontuetan. Beraz, aurrekontuen akordia egon ala ez egon, dirua egongo da, ze aurrekontuen akordia egoten baldin bada, kontratua mantenduko da, eta aurrekontuan akordia ez badago, aurrekontuak luzatuko dira. Aurrekontuak luzatuko direnez, eta kontratu honek 3 urteko antzinetasuna daukanez, aurrekontuetan egongo da horretarako partida. Lehenengo gezurra, gordetzeko eta demagogia ondo egiteko, eta egiten duzunean behintzat ondo irakurri. 3. gauza, negoziatzen ari garen aurrekontuak. Ez gaude negoziatzen ari gare, oraindik aurrekontuak. Sentitzen dut asko, zuek agian bai, baina guk ez. Gu oraindik ez gara horretan hasi. Beraz, zeu jakingo zu nor ari den negoziatzen eta norrez, baina gezurretan ez ibili. Nagusien etxeko desalojoa negoziatu genuela, gezurra. Eta are gehiago, ez da erdibideko egibat ez, gezurra da. Erabateko gezurra da. Eta gero ja, el kolmo, aipatu diguzu Ibarbengoa eta aurrekontuak. Pizkat jantzia den edonor, jakin beharko luke, Ibarbengoako parkinaren alde edo kontra egon, jakin beharko duke, eta naiz eta bide hori udalak zabaldu duen, eta horren kontra dagoen, momentu honetan, udalak Ibarbengoako parkina ez duela eraikina egingo duela Eusko Trenbide Sarea. Berez, aurrekontuetan, udalerri honetako aurrekontuetan ez da agertuko Ibarbengoako parkin berririk. Beraz, bota ditzakezu hemen nahi dituzun gezur guztiak, baina gezurrak izaten segituko dira, naiztazu behin da berriro errepikatu. Naiztazu, hemen, egin diren akordioak, eta hori beti azten zaizkizunak, badira bai batzuk. Dira, lehenengo akordioa, udal honetan edo legealdi honetan egon zan lehenengo akordioa. Zu eta zure lankidearen,
soldata mantentzea eta horrez gainera soldata bere osotasuna mantentzea eta horrez gainera lanbide pribatua izatea. Horretarako akordiorako gaitasuna izan zen duten. Eta gero egin duzuen beste akordio bat, hori ez duzu aipatzen, batzutan akordioak ematen duenez bakarri dira ona zuek egiten dituzuenak eta ez besteok egiten duguna. Beraz, gu ez dakagu inolako arazorik, gure akordioak zu nahi baldin baituzu kritikatu ezazu. Ez dakagu inolako arazorik. Jakin badakigu oso muturrekoa garela, eta seguru asko guk egindako akordioa zeuei ondo iruditzen bazaizue, aztertuko genuke akordioa beraz, zerbait txarto izango luke. Baina, behintzat, kritika egiten duzunean, egintzazu kritika egokia eta egian gertatu denaren inguruan, eta zuk asmatu duzun gezurren inguruko kritika. Ze azken finean, zure gezurrak esaten segituko dira. Ignacio Uriarte. Bueno, arratsaldeon, Kateana, eskerrik asko. Bueno, la verdad Ez nuen hitza hartu nahi puntu honetan, Josebak gutxi utzi dit, baina aprobetxatuko dut. Ogasun zinegotzia aipatu egin da osoko bilkuran eta ez duzue zehatz hitz egin. Beste 2 minutu gehiago ere, bai, bitxan da hode. Bueno, agortzen ari gara hori. Ogasun batzordeari dagokionez, esan nahi dut, administrazio espedienteetan ez dela agertzen parte hartu denik, eta erantzuna da ez dela amaitu. Amaitzen denean partekatuko da. Ezen bidezkoa une horretan, txosten tekniko juridiko bat eskatzea bukatu ez dela justifikatzeko. Hori esen bidezkoa eta oraindik ere ez da bidezkoa. Eta are gehiago ez da bidezkoa parte hartu ez duen norbaitek hori eskatzea. Aurrekontuei dagokienez esan beharra dago, tresna hori ona dela eta hori kudeatzea ona dela herritarrontzat, getxostar guztiontzat. Eta argi dago parte hartze hori egokia dela, eta emaitza onak herritarrak sarituko dituela hauteskundeetan. Akordio horiek egiten dira tresna hobeak izateko, denborak hobeak izateko, eta behar dena egikaritzeko. Zerbitzu guztietan, eta inbertsio guztietan jarduten dugu horrela. Beraz, erabaki horiek kritikatzea ez dauka zentzurik. Eta gainera, herritarren interes nagusiaren aurkadoa. Eta hori horrela ze da. Begibistakoa da, herritarrek hori aitortuko dutela hauteskundeetan. Beraz, eztabaida egongo da, argi dago, aurrekontuen inguruan, baina parte hartu nahi ez baduzue, ez dauka zentzurik kritikatzea, eta hori da guk egiten duena. Gainera, gero galdetzen duzue, eta puntuen inguruko galderak egiten dituzue, eta galdetzen duzue zergatik ez den zerbait egin. Baina ez dugu txosten tekniko juridiko bat eskatuko horregatik. Hori izapidetzen da ahal denean. Eta lankarga handiagoa eskatzea bertan parte hartu nahi ez bada eta administrazio espedienterik ez badago, ez dauka zentzurik. Gainera, aurka bozkatu da hori eztabaidatu denean. Beraz, ez zait ondo iruditzen. Nik uste dut, egokiena dela parte hartzea, akordioetara heltzea. Administrazio espedienteak edo txosten tekniko juridikoak eska daitezke, baina bestelako gauzak ez. Hori esan nuen eta mantentzen dut. Paula Mieba. A ver, llamándonos osados. Ausartak garela esan duzue, eta horrela ez dakit negoziatzeko asmorik izango dugun, edo akordio batera heltzeko nahirik izango dugun. Hitz egin dezakegu, ez daukagu gogorik, eta horrela ematen duenez ezarete negoziatzen ari inorekin. Batzordean zehazki hau esan zen. Ausartak ginela, txosten tekniko juridiko bat eskatzeagatik, eta bale, ados, horretan ados egon gaitezke administrazio espedienterik ez dagoelako, baina gainera, esan ziguten, ez zigutela informazioa emateko akordioan ez geundelako. Beraz, noizbait, hori mapa bukatzen denean, suposatzen da talde batekin akordio batera heldu dela eta denok irakurri ahal dugula,
Espero dugu denok irakurri ahal izatea. Ausartak garela esaten duzue lantaldean ez gaudelako eta eskatu dugulako. Baina denok izan beharko genuke eta denok izan beharko genuke hori irakurtzeko aukera. Ausartak garela dinozue informazioa eskatzen dugulako eta ez da lehenengo aldia. Adarra jotzen ari zarete, benetan. Ez diguzue informazioa ematen eskatzen dugunean, zenbait bide erabili behar ditugu informazioa eskatzeko, eta eta zer gehiago egin behar dugu, informazio hori denok eskuratzeko eskubidea badugu, noiz egongo da mapa hori? Esan hemen, ez dizuegu emango, akordioan ez haudetelako. Informaziorako sarbidearena eta gardentasunarena paperean geratzen da, eta batzordean daukagun tratua oso desberdina da. Eta hori horrela da, hemen bertan ez daudelako kamarak. Hori esan beharra dago, Ignacio. Eta edukiontzien gaiarekin gauza bera gertatu da. Heziketa askorekin esan diguzue hemen proposamenak egiteko. Baina batzordeetan esan diguzue dirua eskatzeko edukiontzi guztiak birjartzeko. Beraz, arreta jarri mesedez erantzuteko moduekin. Jakin nahiko nuke noiz bukatuko den mapa hori, suposatzen da egingo dela. Baina hemen bakarrik ari gara lore zaintzaz. Ez dakit hori azkenengo egunotan aztertu duzuen. Baina erraza izan beharko zen mapa hori egitea. Izei hilabete daramatazue horretan, eta espero dugu hori jasotzea akordio politikoan egonezarren. Edor Andrade. Eskerrik asko alkate jauna, bigarren puntua errepikatuko dut, agian ez duzu ulertu. Luzapen horri aurre egiteko gastua, aipatutako luzapena, lehen esan dudan bezala, menpe egongo da. Hau da, aurrekontuan dirua egotearen menpe egongo da. Edo onartzearen menpe, edo lusatzearen menpe egongo da. Lusatzen bada, ez dago arazorik gobernu taldeak aurrera egiten duelako. Baina zuek negoziatu duzue, gobernu taldearekin negoziatu duzue, eta 2 hilabete barru onartuko dira. Eta ezin duzue gaur esan hori ez dela sartuko. Berak sartuko duelako, baina zuek ari zarete benetan hori negoziatzen. Beraz, zuek daukazue erabakitzeko eta inposatzeko ahalmena orain. Ez du zuekin erabaki hori hartuko, baldintza horiek esartzen badituzue. Guk adibidez, benetako alderdiek esaten dugu, hau ez badakentzen, ez dugu negoziatuko, eta horrelako gauzak egiten ditugu benetako alderdiok. Pankartitarekin zeundetenean, erabiltzaileekin, aurrekontuetan dirua zegoen, nagusien etxeko erabiltzaileak lekuz aldatzeko, eta hori zuek geroago bozkatu zenuten. Beraz, negoziatzen zenuten bitartean pankartarekin zeundeten. Dirua zegoen etorkizuneko alokailuentzako, eta zuek negoziatu zenuten. Lehen parkinaren aurka zeundeten, eta aurrekontuaren aurka edo alde ez da egongo dirurik, baina aurrekontuaz ari garenean udaleko politikaz ari gara, eta hori sartzen da hemen. Eta zuk alkatea presiona dezakegu zerbait egiteko edo zerbait ez egiteko. Ez diruari dagokionez bakarrik, orokorrean. Ignacio, zuk dinozun bezala, aurrekontua ez bada ona herriaren txat. Osoko bilkuran aurkezten duzuen aurrekontua txarra bada herriarentzat ezin da honetzi naiz eta ona izan. Zergak igotzen badira, presoen aldeko dirua eta bar, hori guztia ez dugu onartuko. Desegokia bada, behintzat ez da aurrekonturik egongo, behintzat guk ez dugu hori babestuko. Eta beste taldeen babesa bilatu beharko duzue. Azkenengo txanda. Bueno, behitu, laburre izango da. Zuretzako aurrekontua txarra bat dira orduan bideonetik goaz. Baina hortaz aparte esango izu gauza bat, lehen azaldu du, baina berrira azalduko izut. Ez gaude aurrekontuak oraindik, ez gara aurrekontua negoziatzen hasi, baina bai, sartuko gara negoziaketan. Ze emaitzak emango dituen negoziaketa horrek ez dakigu. Zuk antzanen ez badakizu. Baina ere berriro irakurri duzu denoi olako irakasgai emateko asmoarekin, baina esango dizut. Mozioa irakurtzen baldin baduzu, mozio horretan ez da zalantza jartzen 2017 urteko kontratua.
Are gehiago, mozio horretan esaten dena da, luzapena aprobetzatu dezagun 2018 garrenean zerbait ezberdin egiteko. Beraz, 2018ko aurrekontuak eztabaidatzen hasten garenean, esan dezakezu nahi duzun gauza, baina 2017ko aurrekontuetan ez dauka hemen eraginik. Irakurren zakezu berriro mozioa, bota dezakezu beste gezurren bat, eta dana eta dena. Eta, desde luego, ematen du, zorionez ibili bar garela, ze azken finean nagusien etzeko traslado horretarako aurrekontuetan zegoen aurrekon dirua, zeuek kendu duzue, zeuen akordioa babesteko 7 milioi eurutakoa. Suposatzen dut, hortik kenduko zen dutela dirua. Hau da, ez duzuele akordioa bere osotasunean egin duzuela. Beraz, laga dezagun demagogia aparte. Guk ez dugu nagusien etxearen trasladoa negoziatu. Nagusien etxearen trasladoaren kontra egon gara eta pankarta batean egon gara nahi dugun guztietan. Ziurrasko, gehienetan ez gara egongo zeuekin. Ze, hitz egitea oso erreza da, baina gero lanean aritzea askoz be zailagoa. Eskerrik asko. Bai, nik Eusko Alderdi Jeltzale edo Udal Talde Gobernuaren bozeramala ere azkenengo txanda agortzea erabaki dut. Nahi nuke pixkat gauza bat argitu. Karo, hemen ikusten den dinamika ikusita, kanpotik norbaitek eusoke batek ikusten baldin badu oraintxe bertan zabaldu den eztabaida, oso bitzia da ikustea nola alde batetik eta bestetik ze gogor jotzen duten EH Bilduren kontra, azken batean EH Bilduk gobernuarekin akorri batetara llegatu zuelako aurrekontuekin lotuta, ezta? Eta dinamika hauen ikusita norbaite pentsa dezake ez dozuela nahi akordiorik egotea, ez dozuela nahi urarik ematea gobernuari, nahi dozuela nolabait gobernua itotxea, eta beraz, juten zarete justo gobernuarekin akorri batetara llegate dutenen kontra. Eta dinamika hori nik uste dut erantzunkizun gabeko dinamika dela kanpotik aztertuta. Ze azken batean nik beti gauza bera errepikatzen dut. Legelea amaituko da eta auzokideek baloratuko dute bakoitzak ze egin dugu euren bosketekin. Hemen bakoitza badaukagu hauteskunde programa bat, badaukagu konpromiso bat hartuta auzokideekin, talde bakoitzak, eta orduan bakoitzak azaldu beharko du programa horretan agertzen ziren konpromisoak zenbateraino bete egin ditugun ala ez. Eta oposizioan baldin bazaudete eta nahi baldin bazuzue zuen programa aurrea jutea, bide bakarra da gobernuarekin akordioetara llegatzea. Eta hori da EH Bilduk egin duena aurrekontuen bitartez. Bere programari pixkat aizea ematea eta azken batean azaldu zertarako dauden hemen. Euren programa aurrera boskatzeko, aurrera eramateko, ari da bideak bilatzen, eta bide hori udal talde gobernuarekin akordioetara llegatzen finkatzen da. Eta zuek hartu beharko zenute zeuen gain erantzunkizun hori. Zeuen programa elektorala aurrera botatzeko, bultzatzeko, garatzeko, badaukozue aukera. Zuen maigainen gainean dekozue aurrekontuen zirriborroa. Eta ari gera itxoiten zein den zuen proposamena. Zeintzuk diran zuren proposamenak akordioetara llegateko aurrekontuekin lotuta. Hortan gaude. Eta orain arte, aurrekoei dagokionez, bakarrik EH Bilduk eukidu gaitasuna gurekin akordio batetara ailegatzeko. Eta oso bitzia da ikustea nola, beraren euren kontra jutzen zareten zuzenean, antza denez, ez dozuelako ondo ikusten akordio horiek. Antza denez, nahi dozuelako akordiorik ez egotea, aurrekonturik ez egotea eta itotzea udalkudeak eta nik uste dut jendeak ez duela hori eskatzen. Jendeak eskatzen duela erantzunkizuna. Eta zuek, udaltalde politiko bakoitza, badaukazu erantzunkizuna zuei boskatu zaizuen guztien gan. Eta orduan, nik eskatzen dizuet erantzunkizuri praktikan jartzea eta mesez borondatea asaltzea akordioetara llegatzeko. Aurrekontuak dituzue mai gainean, egintzazu alegin hori eta az gaitezen negoziatzen akordio horiok lortzen baldin badiran. Hori da auzokidek eskatzen digutena guztiei. Hori da erantzunkizuna eta hori da zuen bete beharra.
Ze zuek badaukazue bete behar bat, zuei boskatu zaien guztiengan. Eta nik hori aipatu nahiko nuke, hemen ikusten den dinamika hau, benetan, erantzukizun gabeko dinamika da. Badaude aurrekontuak, badaude aukera, az gaitezen negoziatzen. Eta Eduardo Andrade, azkenengo txanda. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Begibistakoa da Alderdi Popularraren eta EH Bilduren artean desadostasunak egotea normala dela. Gure jarrerak guztiz aurkakoak dira, beraz hori da normalena, eta arraroa izango litzateke gatazkak ez egotea. EH Bildu EAJarekin akordioetara heltzea ondo iruditzen zaigu, baina ez zaigu ondo iruditzen EAJak EH Bildurekin akordioetara heltzea. Ez zaigu ondo iruditzen eta hori salatzen dugu. EH Bildurekin akordioetara heltzen zarete eta gaizki deritzogu. Erantzunkizuna guztiona da eta horregatik daukagu akordio on bat egiteko erantzunkizuna. Atesateko sistemaren aukera txarra da herriarentzat. Beraz, ezin duzu eskatu guk hori babesteko. Ezin dugu atesateko sistema barne hartzen duen aurrekontua babestu. Beraz, oso zaila da horrela guk aurrekontuaren alde azaltzea. EH Bilduri esan diodan bezala, guk esaten dugunean zerbait, aurrekontuetara heltzen garenean hori betetzen dugu. Esaten badugu ez dugula nahi atesateko sistema areetan eta negunin esartzea ez da egingo. Eta hori aurrekontutik kenduko da, bestela ez dugulako aurrekontu hori itunduko. Adibidez, EH Bilduk esaten du lorezaintza zerbitzu pribatua ez duela nahi, baina dirua ematen dio alkateari hori egikaritzeko. Guk egiten duguna da, esaten duguna bete. Eta esaten badugu, ezaigula zerbait gustatzen, ez dugu boskatuko hori horrela egiteko. Beraz, erantzunkizuna noski, baina aurrekontuak onak izan dadin. Alderdi Popularrak uste badu aurrekontuetan jasotakoa ona dela herritarrentzat argi dago alde boskatuko dugula. Gehiengo osoa dagoenean aurrekontuak irabazten du eta aurrera doa, baina guk pentsa dezakegu ez dela egokia eta ez dela ona, baina hori da demokrazia berez. Ez dugu uste egokia dela EH Bildurekin heldutako akordioa, baina uste dugu oinarri batzuk egon behar direla. Ez dut atesateko sistema babestuko, ezinezkoa da. Nik ez dut hori babestuko, atesateko sistema hor agertzen bada. Ez dut onartuko, nagusien etxearen leku aldatzea salatuko eta gero horretarako dirua eman. Erantzunkizuna hori da niretzat. Azkenengo txanda, eskerrik asko. Guk eri dagokionez. Bueno, en primer lugar... Lehenik eta behin mozioaren gaia zehaztu nahi dut. Ados gaude, mozioaren eta akordioaren zenbait paragrafo irakurri ditugu eta bai, filosofia honekin ados gaude eta horren inguruko galdera batzuk egin ditugu. Kritikatu dugu, uste dugulako gobernu taldeak ez duela forma eta denbora bete. Horrez gain, azalben paternalista hau kritikatu nahi dut. Ignaziok eta alkateak esan digu zer egin behar dugun. Ez esan, ez daukagula erantzunkizunik. Hemen osoko bilkuran ikusten dugu ez dakizuela, edo behintzat ez duzuela betetzen, behintzat modua eta epeak. Aholkuak ematen dituzue, baina ez dizkiozue zue buruari aplikatzen. Beraz, aholku bat ematen dizuet, zuen konpromisoak bete, denbora eta modu egokian. Guk eskubidea daukagu akordio batera ez heltzeko. Horrela, hori egokia dela pentsatzen badugu. Baina arduragabekeriaz ez hitz egin mesedez. Autonomoak gara, erabakitzeko gai gara, eta bakoitzak jakingo du zer egiten duen. Aurrekari hau ez da egokia. Ikusi da, EH Bildu eta EJaren arteko akordioak ez direla betetzen. Beraz, hortik zaitezkete eta gero aholkuak eman aldituzue. Txefolanda?
Ez nuen hitza hartu nahi, baina 3 txanda ditut oraindik. Ez izan beldurrik. Gai bat, baina ez dut aipatuko. Inazio Uriarte, lagun eta kideak ausartak deitu zaituzte. Gehienetan, zuen proposamenak, hitzaldiak, mozioak, eta batez ere kamararik ez dagoenean informazio batzordeetan, ez dituzue proposamen zorrotzak egiten. Nahiko ausartak izaten dira, bai. Nik uste dut egiten dituzuela ignorantzia hutsagatik. Kontratazio mapa eskatu duzue, eta ez dakit mapa fisiko batean pentsatzen ari zareten, mapa politiko batean, baina kontua da, datuak sistemizatu behar direla. Eta horiek hor daude, gure gardentasunari esker, kontratazioaren webgunean agertzen dira. Beraz, kontratuak badaude, informazioa badago. EH Bilduko pertsonak eta guk, gobernu taldea, ados gaude. Argazki finko bat egingo dugu. Eta horrela jakingo dugu zer dagoen kontratatuta, zer dagoen azpi kontratatuta, eta beste datu batzuk ere eskura ditzakegu. Barregarria da, gukek EH Bildu defendatzea. Zergatik egiten duzue hori, ez delako betetzen ari? Askotan biltzen gara, azken aldian, eta horrela segimendua egiten dute. EH Bilduk betetze maila hori neur dezake horrela. Azkenengoa aurreko astean izan zen, eta horrela birpasatu genituen aztertzeke zeuden gaiak. Ibonen jarrera eskertzekoa da. Erantzunkizuna erakutsi du. Eta gainera, gobernu taldea ere erantzulea izan da. Izan ere, gai batzuk errezagoak ziren kudeatzeko eta atzeratu egin dira baliabidengatik, bai materialak eta bai giza baliabidengatik. Baina ezbetetze maila, ez dakit zergatik ari zareten ezbetetze maila horretaz. Izan ere, gure arteko akordioak sinatutakoak dira eta konpromiso bat existitzen da. Akordio horik politikoak dira eta ez publikoak. Ez da horren inguruko txosten teknikorik egin behar. Ez du idazkariak hori ikusi behar. Guk politikoki nahi duguna ituntzen dugu. Eta akordio horien kontrola eta berrikuspena guk egingo dugu. Falta zena zen, kanpoko pertsona bat etortzea. Eta ardurarik gabe duin jartzea eta orain eskatzea betetzeko. Betetzeko haiek ezagutzen ez duten eta parte hartu ez duten zerbait. Gainera, haiek etengabe kritikatu dute hori eta zorroztasunik gabe kritikatu dute gainera. Zenbat minutu? Bi, nahi behuzu urrengo txanda agor. Bai. Ez nahikoa da, bukatu dut, Bukatu. Zerrik asko. Bueno, amaitzen du eztabaida eta nik ere erruduna naiz azken batean ari ginen Lorezaintza zerbitzuaren kudeaketari buruz hitz egiten eta amaitu du guztiak aurrekontu eta hitz egiten, eta hori ez da egin behar duguna. Hurrengorako hartzen dut notan baita nik ere. Beraz, bozketara partzen gara, mozioaren alde, guk EH Bildu, mozioaren kontra, sozialista jentzaleak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatuko inateke. 14. puntuan EH Bilduko udaltaldeak orzoko mozioa dago, Holokaustoaren nazioarteko eguna, Oiert Iturralde. Bai, eskerrik asko, arrastion. Ilonen 27an, etzi, izango den Holokaustoaren nazioarteko egunaren arira, gogoan ekarri nahi ditugu gaur 40. hamarkadan nazien kontzentrazio zelaietara deportatuak izan ziren 2 getxostar. Fortunato Kantera, 1954ko abuztuaren 28an, Alemaniako Dachau konzentrazio zelaira eraman zuten, eta 1955ko apiriaren 29an askatu zuten. Poste Arte Fernandez getxostarra berriz, 4 urte luzez egon zen Mathausen konzentrazio zelaian, 1940ko abuztuaren 24tik, 1954ko azaroaren batera arte.
frankismoaren krimenen aurkako kereiaren euskal plataformak holokaustoaren nazioarteko egunaren aurrean egin duen adierazpenarekin bat egiten dugu. Naiz eta Auschwitz gaur egungo aroan izan den giza basakeriarik nagusienaren ikur bilakatu, holokaustoa bezala ezagutu dena beste esparru alemaniarretan ere edatua izan zen. Eta ez zituen juduen aurka bakarrik eraiki, naiz eta zentzu horretan maiz bideratua izan urteroko urtarriaren 27an egiten den holokaustoaren nazioarteko egunean. Nazien aurka borrokatu zuten alemaniar, frantziar, italiar, espainiar, kataluniar eta euskaldun askok ere pairatu zituzten hirugarren reijak eragin zuen zoramenak eraiki zituen sarraski esparru guztiaiek. Mauthausen, Gusen, Dachau, Buchenwald, Ravensbrück, emakumena hau, eta beste hilketa eta triskantza esparruek ere, Auschwitz, Berak edo Bergen-Belsen, Flossenburg, Natzweiler, Neuengamme, Stutthof, Sachsenhausen, Gross-Rosen, Aurigny, Guernesey, New Bremen, ezagutu zituzten Espainiar estatutik zetozen errefuxiatu guztietatik 10.000 borrokalari inguruk. Nortzuk frankismoak eragindako sarraskitik iesi, Frantziar esparruan sartu ondoren errefuxiatu gune iraingarrietan bilduak izan zirenak. Eta geroago, 1940 aurrera, hilketa esparru horietara eramanak. Erdia baino gehiago bertan hil ziren. Gertakizun haietatik 75 urte inguru kaldentzen gaituzte, baina politika fascista, arrazista, klasista, xenofobo eta baztertzaile haietatik ez gaituzte hainbeste urte aldentzen. Bat ere ez, egun hainbat bider errepikatzen edo elikatzen edo justifikatzen ere diren kasuei erreparatzen badiegu. Batzuk oraindik sarraski horiek ukatzen ari dira, edo txikiagotzen. Naiz eta 1945 eta 55etik aurrera, hainbat nazioarteko adierazpen izan, direlako giza eskubidenak, eskubide zibil eta politikoenak, berdintasunarenak, herri eta nazioen askatasunarenak, askotan aurkitzen ditugu zenbait kasu intentzio guzti horiek bertan behera uzten dituztenak, sortutako arauak betetzen ez direlako eta impunitate osoz jarraitzen dutelako. Hori da hain zuzen Espainiar estatuan gertatzen dena. Bere administrazio eta gobernu ezberdinek sekula ez dute holokaustoaren biktimak defendatu eta gertatutakoa salatu. Barne holokaustoarekin, frankismoarekin, berdin egiten dute, eragindako biktimak babesgabe utziaz, baita eskutatuaz ere. Krimenen erantzuleek impunitate zitalaren babesarekin, bere privilegioekin eta onurekin jarraitzen duten bitartean. Horren lekuko dugu estatuaren fiskaltza nagusiak duela gutxi hartu duen erabakia, frankismoaren krimenen ikerketa debekatuz. Holokaustoaren egun internazional honetan, nazien aurka borrokatu zuten guztiak omendu nahi ditugu, baina batez ere gaur Fortunato Kantera eta Jose Arce Fernandez Getxostarrak. Aurreko guztiagatik, honako hau eskatzen diogu Getxoko udalbatzari. Lehenengo, holokaustoaren nazioarteko eguna data aprobetxatuz, esan bezala honen 27an, nazien kontzentrazio zelaietara deportatu zituzten Fortunato Kantera eta Jose Arce Fernandez Getxostarren aldeko ekitaldi edo errekonozimendu publiko bat egitea, eta horretarako lan talde bat sortzea beraien senideekin harremanetan jartzeko eta sor zitzaien omenaldia behar den bezala prestatzeko. Bigarrenik, holokaustoaren nazioarteko eguna dela eta frankismoaren krimenen aurkako kereiaren euskal plataformak egin duen aldarrikapanarekin bat egitea. Mozioa irakurrita, esan behar dugu mozioa kentzearen aldekoa garela. Jakin badakigu, Eusko Alderdi Jeltzalearekin adostu dugulako, biharko bozeramaileen batzarra deitu dela, batzorda deitu dela, testu adostu bat bertan plazaratzeko, gai honen inguruan, testu horretan Getxostar bi hauek aipatuko dira, eta horregatik adostasun handiago eta zabalago baten bila, mozioa bertan bera utzi nahi dugu, eta bihar bozeramaile guztiak batzar horretara ditzen zaituztegu. Eskerrik asko. Apunte txiki bat, pizkat gehiago asaltzeko, egia da, nolabait bideratu indiogula Bilduri proposamen bat, nun uste dugu edo egin dugun irakurketaren arabera, uste dugu holokaustoaren nazioarteko egunaren inguruko mozio hau, pizkat adierazpen antza daukala eta agian bide egokiena dela bozeramaileen batzordean aztertzea beste adierazpen batzuekin egiten dugun moduan. Hartu konpromisoa da, bihar bozeramaileen batzarrearen deialdia bideratzea, ez bihar batzartzea argitzeko bakarrik. Bihar nik
deialdi hori bideratuko dut, aztertuko behar du pixkat agenda, baina bihar ateatzen da deialdia nun ja zehazten den zegunean aztertuko dugun gai hau. Konforme, argitzeko pixkat gauzak. Beraz, mozioa bertan bera usten du EH Bilduk eta urrengora pasatzen gara. Vamos a ver. Topatzen baldin badut. Bai. Zein da? 15. mozioa, puntuarekin mozioa, Ciudadanos Altaldeak ostako mozioa, Bizkaibus, A3422 lineako lehenengo bilbideak getxon dituen geralekuak lehen eratzea eta getxoko udalerriaren eta Urdulizeko ospitalean elkarren arteko lotura emendatzea. Bai, Santiago Zain? Eskerrik asko, alkateena. Bueno. Doy lectura de la moción. Irakurriko dut mozioa. Sarritan adierazi dugunez, udal baten bete beharretako bat, izateko arrazoia ematen diona, komunitateari zerbitzu ematea da. Bere bizilagunei zerbitzu honenak eskaintzeko edo baldintza ahalik eta honenetan goza ditzaten alduen guztia eginez. Hau arrazoi erraz bategatik esaten dugu. 2008 urte etorri denetik, etxotarraskok eragozpenak eta arazoak pairatu dituzte, zehazki Bizkaibusena 342 lineako erabiltzaileek autobus linea horrek, izan ere urtarrilaren batetik aurrera, geltoki gutxiago dauzka, gore udalerrian, bai joanean, bai etorrian. Eta zehazkiago ondoko geltoki hauek enduko dira Joana Avanzada Maikako geltokia Antigo Golfen aurrean, eta Gobela ikastola eta etorria Makaleta 45ko geltokia, Makaleta 35ko geltokia eta Makaleta Maikako geltokia Las Ardillas, la Avanzada 28 Antigo Golf. Beste alde batetik aurten A351 linea estrenatuko da. Bizkaibusena ere bai Urdulizeko ospitale inauguratu berria zenbait udalerrirekin konektatuko duena besteak beste Getxo. Aitzitik linea honen ibilbidean Getxoko hainbat auzune geratu dira geltakirik gabe adibidez Neguri edo Areta Erromo. Ciudadanosen argi daukagu Getxotarrorok izan behar duela ospitalerik hurbilenera eraman duen garraio bide bat edo orain daukagun linearekin hori ez da betetzen uste baitugu linea horrek Getxon oso geltoki gutxi dauzkala horregatik ondoko adierazten diogu udalbatza honi erabaki proposamena lehenengo udalak Bizkaiko Foru Aldundiari eskatuko dio Bizkaibusen A342 lineak bere bilbide zaharretik Getxon galdutako geralekoa berreskura ditzala ahalik eta erinen urtarrilaren batetik aurrera joanean eta etorrian kendu zaizkionak. Eta bigarrenik Getxoko udala Bizkaiko Foru Aldundiari eskatuko dio Bizkaibusena 351 lineako geltokiak areagotu ditzala Getxo udalerrian gure herriak Urdulizko ospitalarekin daukan konektibitate hobetzeko. Eskerrik asko. Bueno, creemos sinceramente que para... Benetan, uste dugu proposamen hau egiteko, datuak behar ditugula. Bi linea horien erabiltzaile buruzkoak, ze bestela zaila egiten da baloratzea. Gaur egun proposatuta dagoen alternatibaren parean. Ez da kendu egin dela, baizik aldatu egin dela. Uste dugu, itxaron egin beharko genukela datuak eduki arte. Getxoztar gehiagori edo gutxiagori zerbitzu ematen ari garen jakiteko. Diozun bezala, A34-22 bere ibilbidea hartaz arrotondatik aldatu du eta Goierri kaletik barrena. Tramo hori mozioa dagoena irakurtzen ari da. Bizkaibusek eduki duen arrazoia urruntasuna da, hobeto esan, hurbiltzea zona hori, zenbait zerbitzutara iritsi daitezen, lehenago Bizkaibusek ematen ez zizkienak, eta hori, tramo honetan, aldaketak eragindako pertsonen kopurua gutxienekoa zelako. Eta hori, gainera, iritsi zutelako Bizkaibus, tramo horretan hartzen zuten erabiltzaileak, lehenagoko golfekoak zirela, eta Gobela ikastolako zonakoak, eta hoiek nahiko gertu bazeukaten beste alternatiba bat, bai Bizkaibusena, baino baita metroarena ere. Eta era berean, Lotxopose etorbidekoek baita ere metroa daukate ondoan.
Bizkaibusek argudio horiek eman ditu, erabaki hori hartzeko, eta bestalde, gogoratu behar da, oraindik funtzionatzen duela Los Otxopos etorbidetik, Cruces Gotxo eta Abarretik, beste autobus batzuk pasatzen direla hortik. Zona hori ere, beraz, ez dalia geratzen da. 35, 31 linea, Getxo eta beste udalerri batzuk ospitalarekin lotzen dituena, Bizkaibusek azkenean egin duena izan da, egokitu linea bat zabalduz udal gehiagotara ospital berrira iristeko. Eta hor Getxo sartuta dago, eta Getxoren zati zabal bat hartzen du, baina egia da hori dela metroaren aukeratik urrunen geratzen den zona, Getxorako bestela garraio bide hori aurre ikusten delako. Halere, aldaketa horiek guztiak eta beste guztienak lasaiago aztertuko ditugu hiri mugikortasun jasangarri batzordearen barruan eta bertan izango ditugu Bizkaibuse bere erabiltzaileen eta metro eta bere erabiltzaileen datu guztiak. Horregatik iruditzen zaigu zure proposamena ez datuela oinarritua erabilpen datuetan eta beraz ezin dugu geure egin. Kaixo berriro. Bigarren mozioan asaltzen den bigarren eskakizuna, Santiago, EH Bilduk orain duela urte batzuk antzeko eskaria egin zuen, 2014an metro Bilbaorekin bilerak izan zituen EH Bilduk, eskatzeko Urdulizeko ospitalea zela eta maiztasun handiagoko zerbitzua jartzea plentzirako norabidean, hain zuzen. Ez daukagu zalantzarik, EH Bildutik garraio publikoaren zerbitzuak areagotu behar ditugula, Bizkaibuseko linea, metroa, hori izan behar da bide zuzen ere herritarrei Urdulizko ospitalea eskuragarri egiteko. Eta kasu honetan ere, eta erabat lotuta dago horrekin, aipatu nahi dugu nola ez, beste batzuk edo defendatzen dutena, ez? Azken finean guk garraio publiko gehiago eskatzen dugun bitartean, daude batzuk Andramari parkin disuasiorio bat eraikitzea edo bultzatzen dutenak. Izan ere gogoratzen badugu Urdulizeko ospitalaren aitzakia izan da eraikitzear dauden parkina egiteko erabili den argudio nagusiena. EH Bildutik esan genuen eta esaten jarraitzen dugu, parkin hori EAJak Getxoko Andramari inguruan duen espekulazio eta berazte estrategiaren lehen pausua besterik ez dela, herriko landagun eta birika garrantzitsuenetako bat denean, eta 8.000 etxebizitza egiteko proiektua egin zuela, bere garaian. Egia da, herritarren mobilizazioak eta krisi sozioekonomikoak Andramari porlanez konkistatzeko liburu zuen etxebizitza proiektua gelditu zuela. Baina gelditu alda EAJak lurroiekin enpresara ikitzaile handiak aberazteko duen nahi hori da, oraindik ere daukagun zalantza. Are gehiago, etengabe atzeratzen denean apoaren berrekuspen hori. Badirudi batzuk ere jarraitzen dutela hormigoiaren politikak bultzatzen bideragarria eta sostengarria izan behar duen mugikortasun eredua sustatu beharrean. Eta esan behar dugu ere, Getxoko gobernua osatzen duen EAJ benta berriz aparkaleku proiektuaren inguruko azalpenak eman behar izatea errefusatu duela, trenbide plan sektorialen barruan goitik inposatuta dagoen proiektua dela argudiatuz. Eta ez dugu onartzen, erantzukizun hori ere baztertzea. Ze parkin hori Getxon egingo da. Beraz, Getxoko udal gobernuak ere zerrezana izan beharko du gaiaren inguruan. Eta nola ez, horrelako proposamenak egokiak iruditzen zaizkigu, aipatu dugun bezala mugikortasun sostengarri bat bultzatzeko. Beraz, baiezkoa bozkatuko dugu, Bizkaibuseko zein metroaren zerbitzuaren areagotzea eskatzen dugulako, eta ez dugulako gure herriak dauzkan berdegune eskasa kondenatu nahi parkinekin Urdulizko ospitalaren eskuragarritasuna aitzaki hartuta. Eskerrik asko. Susana Andoyo. Gracias, señor alcalde. También vamos a apoyar esta moción. Guk ere apoiatuko dugu mozio hau, uste dugu, Bizkaiko Diputazioak baliabideak banatu behar dituela,
artea berangora dijoan lineak negorigan erekin partekatu beharko du bere bidea, segurenik isolatuena izango delako, eta mugikortasunerako forma gutxiago dauzkalako, baina Urdulizeko ospitalarekin kaleko hiritar bezala eskaintza ez da batere erakargarriago bageneukan ospital bat, erreferentziazkoa Kruzez zen, Gurutzeta eta orain Urduliz edukiko dugu, baina metroa orain obretan dago. Mugikortasun arazoak baldin badauzkazu, bi autobus erabili beharko zenuzke ez Larrabazterreraino metro hartu, handik Urdulizeko geltokira beste autobus batean, eta hori gero ospitaleko atetik 500 metrora dago. Uste dut erabat prekarioa dagoela, eta nola ez da aurre ikusi gutxienez ospital bat inauguratu eta obra batzu bukatu arteko denboran, egon dadin beste aukera bat jendeari errazteko ospital horretarako irisgarritasuna. Beraz, pentsatzen dut herritarrek egingo dutena izango da, urgentzia daukatenean Gurutzetara joango dira, agian horren bila ere badabiltza, eta deitzen baldin badiote konsulta baterako Urdulizeko ospitalera, taxi bat hartu beharko du. Baina espero dut kaderetan, mokorretan nire mina ez edukitzea, zeren ez dago ez da errepidea ere ongi egokitua. Guztiz adoz zure mozioarekin, Santi. Santiago Sainz. Santiago Sainz. Lehenik eskerrak, bai guk Bilduri, gure mozioaren alde egiteagatik, eta zergatik aurkezten dugu mozio hau. Eztabaidatua zen lehenago ere, Uribe Kosta eta Bilbo handiko udaletan, lehiakortasun handia dagoela beraien artean, guk Getxo bezala adibidez, galdu dugu edo galtzen ari gara lurra, adibidez Leioako industrialdearekin, Urdulizeko ospitala azkenean Usputilen, Urdulizen eraiki zen. Lurraldearen estrategia mankomun bat behar dugu, eta honen adibidez da baita ere, 31-22 linea adibidez, galtzen ari dela presentzia Getxon, hain zuzen horregatik. Eta adibidez, 35 o 31ak Getxori ematen digu 3 geraldi, Algortako kanpokaldean neguriko jendea zahaztuta eta Areta eta Erromoko jendea zahaztuta, eta horregatik Getxok bere pisua probetzatu beharko luke, eta Uribe Kostan daukan pisua, zerbitzu hobeak emateko bere biztanlei ez baitugu ahaztu behar 80.000 biztanletik gora dauzkagula. Eta horretaz aparte, hirigintzako zinegotziak esan digu, agian datu gehiago behar zituela, nik daturik ezin dio zentzu horretan eman, baina bai ezagutza empirikoa, eta hau diot, egia baita, gure posta elektronikora iritsi zaizkigulako, segurueni beste honetara ere bai, neguriko auzokideen kexak, esan ez falta motatzen zituztela, 34-22 lineak lehenago ematen zituen zerbitzuak falta motatzen zituztela, eta niri pertsonalki aldundiak eman duen aitzakiak ez nau gehiegi komentzitzen, zeren hain zuzen Leioa auzoa linea honen egokitzapenarekin, Gobela ikastolaren bidez lotu ziteken, eta horretaz aparte baita ere, gukek aipatu du zeinen irisgarritasun gutxi dauden Urdulizeko ospitalerako, eta hori egia da, Urdulizeko metroan jeste baldin bazarete, badakizu ospitalera iristeko ze bide egin behar den, eta gainera nolako aldapa dagoen, eta ez naiz beste irisgarritasun gai batzukin sartuko, baina hori ez da gaia. Eta horretaz aparte, esanen nahiko nizueke, edo datuak eskatzea, horrek dakarrena da, Bizkaibusek berriz planteatu ditzala lineak
Beraz, eskerrik asko alde koboto emango duzuen hoi, besterik ez. Beraz, bosketara pasten gara, mozioaren alde. Guk Getxo, EH Bildu, Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularrat, kontra, sozialistak eta jeltzaleak beraz bertan bera geratzen da mozioa. Eta hurrengora pasten gara, 6. puntuan, Ciudadanos udaltaldeak aurkeztutako interpelazioa Getxo Antzokiaren eta Romo Kultura Etxearen obrak. Al ilustre pleno del Ayuntamiento de Getxo. Desde el Grupo Municipal Ciudadanos solicitamos al alcalde de Getxo, Imanol Landa Jauregui, que nos responda a la siguiente interpelación. ¿Cuándo se tiene previsto que concluyan finalmente las obras del Getxo Antzoki y de la nueva Romo Kultura Etxea? Eskerrik asko. Hauteskunde programan dago, bai Getxo Antzokiaren konplexu nagusi hori eta bai Romo Kultura Etxea aurreikusita dago legealdi honetan zabaldu ingo direla. Argi dago Romo Kultura Etxea daraman bidea eta ezaugarriak aztertu eta bar, Getxo Antzokiaren konplexua baino aurretik zabaldu ingo dela eta Getxo Antzokiaren konplexua zabaldu ingo dela legealdiaren azkenengo aldian. Parkatuko iazu ez baldin baditu datak mai gainean jartzen, ze hor egon badaude faktore batzuk ez ditugula kontrolatzen eta ari naiz adibidez hitz egiten administrazioko kontratazio organoari buruz. Jakin badakizue puntualki informatu egiten dugula publikoki zelako fasetan gauden eta zelako lizitazioak bultzatzen ditugu eta nola garatzen diren lizitazio horiek, baina hor badago eta gertatzen ari zaigu enpresak badaukate eskubide guztia organo honetara juteko eta organo honetara juten baldin badira legite bat jarriz, prozesu guztia eten egiten da eta orduan aurreikusten diren data guztiak eta kronograma guztiak berten bera jausten dira. Horregaitik oso kontu handirekin gabiltza datak emateko momentuan, ze elementu hori ez dugu kontrolatzen, ze enpresen eskutan dago eta gero helegiteak erabakitzeko momentuan ez daude epe zehatzik eta luzatu daitezke 3, 4, 5, 6 edo 7 hiletara. Orduan, argi dago Romo Kultura Etxea horretik doala eta Getxo Antzokiaren konplexu nagusia, segurazki ez, bai, legaldiko azkenengo aldian zabaldu egingo dugula. Baina joango gara informatzen egiten ari garen bezala erabaki guztiei buruz eta fase guztiei buruz eta fase bakoitzak daukan garatzeko epeak eta euskan garatzeko epeak eta bar. Bale? Baina esker. Bueno, galde mozioen esparroa amaitu dugu eta galde eskeak geratuko lirateke, kasu honetan, akizue zinegotzi dagokie aukera hau aprobetzatzea, nahi baldin bazue alkateari galderaren bat bideratu, bai, Susana Andoio, zure daitza. Sí, bueno, yo quería preguntar. Bai, alkateari galdetu nahi diot, eta usardia kontuekin goaz berriro. Ea badakien, hemen, Ogasuneko presidenteak berak bere kabuz, bere aldetik, erabaki zuela gai ordenako puntu bat bertan bera ustea Ogasun batzordeko azken bileran. Bertan bera ustea, bai, azkenekoa, konselazioaren izenean, ez zegoen hitz hartuta, berak aipatu zuen gai hori, eta bertan bera ustea erabaki zuen. No tengo la posibilidad de contrastar. Ezin dut baieztapen hori kontrastatu, baina ez horri buruz galdetuko dut, informazioa bilduko dut eta egoera hau argituko dut. Hori da, hartzen dudan konpromesua Susana, eta bere momentuan erantzungo dizut. Orduan eskaria da. Eskatuko nuke, hau berriz ez dela gertatuko. Bai, nik beti errespetu aldarrikatzen du zinegotzien artean, eta denok egin behar dugu alegin bat, denok diot, batzuetan egila da, gaizki ulertzea gertatzen direla, batzutan tentsio egoerak, eta eskatzen dut denok harreman aliketak izati harrenaz porta gaitezen. Galdetuko dut,
eta gerta daitezke gorak onela interpretatuak. Eskerrik asko. Oier. Galdera bat daukat, zurezako, Imanol. Bai. Galdera da zuzen ere, epe laburrean eraikitzen hasiko diren Ibarra-Hemengoago parkinaren inguruan, Tosuko landan eraikiki behar omen duten parkin horren inguruan. Eta galdera zehatza da, zure ustez, ze onurak harriko dizkio parkin horrek Getxoztarrei? Horixe da galdera. Bueno, lehen ez nahi sartu, entzun dudana oso arraroa iruditu zait, ezta? Esaten entzun ohi dut, Ibarbengoako aparkaleku hori lotu egiten dugula Urdurizeko ospitalearekin. Hori zen hain zuzen ere, EH Bilduk erabiltzen zuen argudioa aparkalekuaren zentzu falta justifikatzeko. EH Bilduk esaten zuen, ospitalea zabaltzen baldin bada metroaren frekuentziak areagotu ingo dira, eta beraz ez dira beharrezkoa izango aparkalekua hori. Osea, justo kontrakoa esaten genuen, ez zuk esan dozuna. Guk esan genuna da, ospitaleari erantzuna emateko dauden frekuentziak nahikoak dira, horrela esaten dute egin duten azterketak, eta beste gauza bat da, Uribe Kosta guztitik datozen kotxeak azken batean frekuentzia horien bila, ze Getxotik azten dira frekuentziak murriztagoak dira, 5 minutukoak dira, eta Getxotik plentziara ja zabaldu egiten dira 20 minutura, aparkaleku hori helburu hori dauka ere. Gaur egunean, Uribe Kosta aldetik datozena frekuentzia horien bila aparkatzen dute gure herrian. Juntzaitez Bidezabalera, juntzaitez Romo Aretara, juntzaitez kotxe asko daude, etortzen direla Plentziatik, Urdurizetik, usten dute kotxea, hartzen dute metro eta badoaz lanera. Aparkaleku horren bitartez, etorriko dira, utziko dute kotxea bertan, eta 70 zentimo gaitik egun guztian utzi dezakezu hor kotxea eta jun Bilbora lan egitera. Izatez, horrelako aparkalekuak, bai Bekean, bai Leioan eta bai Etxebarrin zabalduak izan direnak, daude gaindituta. Eta patzuergoak dituen datuen arabera, azkenengo urtetan, uste dute 2014ko datuak direla, 300.000 kotxeak sartu izan dira, edo atera egin dira errepideetatik bertan utxita. Hori, inguru giroren ikuspuntutik aztertuta bakarrik oso garrantzitsua da. Osea, jendea ez du Bilbora zuzenean juten, usten ditu kotxeak aparkaleku disuasorio horietan. Orduan, zerbitzua alde batetik Andramariko edo Getxo auzoko inguru guzti hori ematen dio zerbitzua, bestaldetik ematen dio zerbitzua Uribe Kostatik datozen guztiei, eta bestaldetik hor badago aukera paregabea, garraio publikoa sustatzeko. Aparkaleko ematen dizu erraztasun guztia, utzeko kotxea eta metros juteko. Beraz, onurak guztiak, zerbitzu auzoari, zerbitzu Uribe Kostari, kotxeak errepideetatik atera, eta gainera izango da lurrazpian dagoen aparkalekua. Eta goian aukiko du estetikoki aztertuta loretegi bat, jardin bat. Orduan, egokitu egingo da guztiz esparru horretara, ematen du zerbitzu auzoei eta Uribe Kosta guztiari. Orduan, guk argi eta garbi defendatu indugu Ibarbengoako aparkalekua espreski. Eta begiratzen baldin baduzu gure hauteskunde programa, hor dago. Eta gu alderdi serio bagara. Eta hauteskunden programan sartzen duguna, sinatu egiten dugu, eta horren alde egingo dugu. Dago hauteskunde programan, dago gobernu programan, dago legealdi planean, eta gure konpromisoak bete egiten ditugu. Hemen beti hitz egiten da politikoaren desprestigioari buruz, eta bar, prometitu egiten duzuna bete egin behar duzu, eta guk izan gara boskatuak Getxon gure hauteskunde programaren arabera. Eta boska gehien jaso duen proiektua da gurea. Orduan, gure konpromisoak bete ingo dugu. Beraz, ez dago inungo zalantzarik. Lehen esan da, ez dugula gauzak argi eta ez dago inungo zalantzarik gure aldetik. Gobernu honen aldetik ez dago inungo zalantzarik. Aparkaleku horren aldekoa gera. Defendatu indugu, iraganean, orain eta etorkizunean. Argi deko. Bale? Esker. Beraz,
Ingo dugu tartetxo bat, baina ausokideen txanda zabalduko litzateke, norbaitek nahi baldin badu hitza hartu, hause izango litzateke momentua, eta eskatuko nuke esku altzatzea horrela baldin bada. Norbaitek nahi du hitza hartu? De acuerdo. Bat? Una persona, no sé, porque hay un servicio... Bai, itzulpen zerbitzua dago, agian baten bat berandu iritsi da, berriro diot, auzotarren, herritarren txanda da, norbaitek hitz egin nahi badu, 5-10 minutuko tarte egin, eta segituan itzuliko gara, eskerrik asko. en apoyo a la plataforma de en contra de las basuras.
De paso también está bien. De paso me ha parecido bien. También no sé, no, es lo que ha dicho la chica esta también parece que con el rollo del hospital de Rubia, es verdad que la pobre gente que no tiene coche, que no puede gastarse, ¿por qué te tienes que gastar? Es verdad, hay cosas que son de sentido común. Y si se trata, que yo no entiendo de política nada, no soy ya política total, pero sí que, a ver, se trata de entre todos que funcione mejor, no he dicho nada. Entonces, apoyo lo tuyo, apoyo lo de la otra y bueno, y todo lo que sea. Encantado, ¿Cómo te llamas? Santiago Sáenz. Santiago Sáenz. Pues yo Santiago no sé, pero te pongo en algún sitio. Ya me acordaré. Seguro que sí. Venga, Trae otro tema fuera de su calle. Estos niveles. Sí, perdone, caballero. Barkatu jauna, zuk daukazu hitza. Eskatuko dizut mikrofonoaren gana hurbiltzeko. Lehendabizi, zure burua aurkeztu eta esan zure izenean edo elkarteren edo talderen batean zatozen. Emilio de la Rúa naiz. Eta zinegotziari esan nion noren ordez natorren. Ez dira bi administratzaile nirekin etorri, baina jabeen erkidegoren izenean nator. Zugasarteko eta zenbait gunetako jabeen erkidegotik nator. Berandu etorri naiz, osoko bilkura nahiko astuna delako, eta ez nuen osorik ikusi nahi. Irakurriko dut ekarri dudan hitzaldia. Gai bat zaborrena da. Esaldi bat entzun dut eta nik hori idatzita neukan jadanik. Udalbatzaren lana. Herritarren bizi baldintzak hobetzea da. Ez dakit hori esan duzun zehazki, baina nik ere hemen daukat idatzita. Hori da helburua eta ez okertzea baldintza horiek.
zuk alkateari hitz egin behar diozu. Eta ez zinegotziei ezin dutelako erantzun. Hemen esan duzue, helburua dela, getxoztarren bizi kalitatea eta bizi baldintzak hobetzea. Espero dut hori egia izatea. Hori da nire lehenengo aldia, hemen nagoena, eta espero dut azkena izatea. Zenbait jabeen erkidego, ordezten ditut orain, eta horien izenean nator. Zuek, inposatu nahi diguzue atesateko sistema, eta nik uste dut horretan diskriminazio negatiboa egiten da, gainerako getxoztarrekin konparatuz. Orain arte, bilerak izan ditugu kontratarekin, Ferrovial dela uste dut, eta zinegotziarekin ere bildu gara, hirigintza zinegotziarekin eta Ferrovialeko teknikariekin bildu gara, eta jabeen erkidego horien izenean jardun dugu. Uste dugu 1.200 familia direla, eta guztiz aurka gaude, hau da, atesateko sistemaren aurka gaude. Lehenik eta behin gutun bat bidali genuen, dokumentazioarekin abenduaren 15ean. Oraindik ez dugu horren erantzunek jaso. Bilera abenduaren 22ean izan zen, eta ematen du barneko posta geldoa dela, oraindik ezelako gutuna heldu, baina gutunaren data zen abenduaren 15, eta oraindik 22ean ez zeukaten. Bertan, azaldu genuen, zergatik ez dugu sistema hori ezartzea nahi. Diskriminazio negatiboaz hitz egin dugu. Uste dugu hori inposatzen zaigula eta jakin nahi dugu zergatik egiten den diskriminazio negatibo hori gainerako getxoztarrekiko. Esaten da sistema horrekin birziklatzeko gaitasuna hobetuko dela. Hori, helburu hori, 2022 urterako da. Esaten da, 150 birziklatu beharko dela. Orduan guk asko kontsumitu beharko dugu eta asko birziklatu. Izan ere, biztanleriaren 8% gara. Eta uste dut zaila dela horrela guk bakarrik 150 hori birziklatzea. Horrez gain, esan zen gune pilotoa zela. Hain zuzen ere, hori egiten denean, ez da baldintza honenetan egiten. Hori beste leku batzuetara estrapolatu nahi bada, ezin da hori egin, oso proportzio txikia delako. Egia bada pilotoa dela, froga piloto bat dela, 1000 eta piko edukiontzi instalatuko dira erain, eta horiek kenduko dira 2 urte barru, edo zenbat urte iraungo ditu. Edukiontziek bezain beste, edukiontzi berriek bezain beste. Gainerako argudioak zinegotziek badakizkite eta suposatzen dut hemen aipatu direla, eztabaidan. Eta beraz, guk nahi duguna da berriz aztertzea proposamen hori. Batez ere, ez dugu nahi inork gu diskriminatzea, eta gainera diskriminazio hori negatiboa izatea. Ez da diskriminazio positiboa, negatiboa baizik. Gainera, ez zaigu esan nola bilduko diren zaborrak, hondakinak. Argudio asko daude horren aurka. Baina, horietako bat da, nola botako duten gurpildun aulkian dauden pertsonek zaborra? Edo itxuek, nola igaroko dira leku horietatik? Askoz gauza gehiago esan ahalko nituen. Ni, azaroaren 21ean, Madrilera joango nintzen. Eta egun horretan hasi ziren azaltzen zaborren gaia. Orduan, itxaron nuen, goizean atera beharrean, eguerdian atera nintzen Madrilerantz, eta egon nintzen bertan entzuten eta arrazoiak entzun nituen. Eta nik uste dut ez direla arrazoi edo metodo egokiak. Izan ere, oraindik ez dugu ezagutzen zeintzuk diren arrazoi horiek, metodoa, orain datuak nahi dituzue.
ez dakit orain nola esan, baina kontraten enpresak eskaintza bat egin du, ez dakit nolakoa izan den eta publikoki itxi da. Baina ez dakit nola egiten den eskaintza hori, ez badakigu nola jasoko den eta nola bilduko den zaborra. Ez, ikusiko dugu nola egingo den eta bar. Esan dudan bezala, edukiontziak aurkeztu ziren, gero esan da gezurra zela eta bar. Ikusiko dugu zein den metodoa, oraindik ez dakigu, eta niretzat uste dut zalantzagarria dela lizitazio bat egitea eskaintza zein den jakin gabe. Ez nintzateke lizitazio batera joango, ez badakit hori nola egingo dudan. Esan dudan bezala, gauza horiek aurkeztu ziren merkatuko plazan, Madrilera joan nintzen, eta bitxia da baina hurrengo egunean, ataritik atera bezain laster, nire semea etxetik aldatzean, kale osoa edukiontziz beteta zegoen 9:00. Hemen esango duzue, gauean egingo duzuela, gaueko 4:00 eta bar. Nik ikusi nuen edukiontziak guztiz zapustuta zeudela eta zaborra zegoela espaloian. Esango duzue, hemen ez dela hori gertatuko eta bar. Baina pertsona askorekin hitz egin dut honen inguruan eta eskatzen dut diskriminazio negatiborik ez egotea. Oso gaizki iruditzen zaigu. Izan ere, edukiontze berrien kritikak gora behera, hau da, irisgarriak ez direla, eta bar, batzuk ezin dituzte ireki eta bar, eta hori guztia gora behera, sistema hori onartuko genuke, bestea jartzen ez bada. Naiz eta argi utzi nahi dut, ados gaudela, ez direla oso irisgarriak eta hobertu beharko liratekeela. Nik uste dut hausnarketa bat egin behar dela honen inguruan eta berriz aztertu gai hau. Bigarren gaiari dagokionez, esan nahi dut 2014 urtetik eta 2015 urtean, Jose Maria Iparragirre kaleko auzokideek zenbait idazki bidali genizkiola udalari. Kalea guztiz suntzituta dago. Izan ere, apirilaren 20an, 2015an esan nahi dut, zerbitzuen arduradunak, orain esango dut bere izena, bai, azpiegituren arduradunak esan zuen aurrekontu bat sortu behar zela guneko akatzen inguruan eta soladuraren akatzen inguruan. Horren inguruko espediente bat ere ireki zen. Zenbait gutun eta idazki bidali ziren eta abenduaren 2an arduradun berberak txosten bat bidali zuen. Eta txosten horretan adierazi zuen soladuraren konponketa kale horretan egingo zela 2016ko karguarekin. Alkate jaunak, Bustamante jaunaren txosten hori bidali zigun eta esan zigun konponketa hori egingo zela 2016ko aurrekontuaren kargura. 2016 urtea bukatu zen eta 2017an gaude. Orduan galdera da beste aurrekontu batean sartzearen zain egon beharko gara. Ez bazegoen, ez da egikaritu, baina ez dakit zergatik zin egin zen hori egingo zela. Eta galdetu nahi dut ea 2017an, 2018an, 2019an edo 2020an egingo ote den. Egia da, txosten bat dagoela, eta bertan esaten da ukitutako gunea suntzituta dagoela. Eskerrik asko, jesarri mesedez. Eskerrik asko, talde handi horren iritzia helarazteagatik. Zuek egoera horrek ukitzen zaituztela uste duzue. Kalearen konponketaren inguruko kesa hori kontuan hartuko dut eta egikaritzeko aurre ikuspenen berri emango dizut. Zaborren bilketari dagokionez,
Diskriminazio negatiboa aipatu duzu. Atesateko sistemaren berri eman genuenean, zenbait eskaera jaso nituen. Izan ere, beste auzo batzuen diskriminazioa aipatu zen. Romoko kesak jaso nituen, eta esaten zidaten ez ekitela zagatik egingo zen negurin eta ez zugatzarten. Beraz, iritzia desberdina izan daiteke. Ez da eztabaida bat. Ez da eztabaida. Hitzordu bat izan dezakegu eta nire bulegoan eztabaida dezakegu, baina hau ez da eztabaidatzeko lekua. Baina jakin dezazun, pertsonek iritzi desberdina izan dezaketeela egoera beraren inguruan. Batzuek uste dute diskriminazio negatiboa dela, ez dutelako zerbitzu hori izango. Esartzeko fasean gaude, aplikatzeko fasean, zerbitzu berri bat da, eta horren helburua argia da, eta askotan esan dugu. Helburu orokorra da, eta helburu hori da, hondakin solidoak tratatzea. Europak helburu horiek esarri ditu, eta udalerri bezala horiek bete behar ditugu, baita herrialde bezala ere. Birziklapen politika horiek bete behar ditugu eta jatorrian hondakinak gaika banatu. Atesateko sistemarekin aurrera egin dezakegu. Eta formula hori garatu behar dugu. Horregatik esaten dugu esperientzia piloto bat dela. Askotan azaldu dugu hori. Eta baliteke komunikazioa batzuetan nahikoa ez izatea, baina askotan azaldu dugu auzo eta gune batzuk aukeratu direla, teknikoki horrela egokia dela jodelako dela. Egia da, atesateko sistema esartzeari dagokionez, gune batzuetan edo auzo batzuetan baldintza egokiak daudela hori esartzeko. Eta horregatik egin da, baldintza eta arrazoi teknikoengatik, ez beste zerbaitengatik. Uste dugu, bertan baldintza egokiak direla zerbitzu horiek garatzeko. Lehenengo guneko herritarrei informazioa eman diegu eta bilerak egin dira. Izan ere, 5 bilera gutxi gora bera deitu dira. Eta erkidegoetako arduradunei jakinarazi zaie bileretara joateko. Horrez gain, harremanetarako beste bide bat dago zabalik, eta zuek ona etor zaitezkete, zuen zalantzak adierazi eta ados ezaudetela adierazteko. Nik askotan esan dut, lehenik eta behin ez diogula inori inposatuko zerbitzua. Esperientzia piloto bat da. Eta horretatik aterako ditugu gure ondorioak. Herritarren implikazioa behar dugu gehiago birziklatzeko. Ez bagara elkarlanean aritzen, ez dugu ezer lortuko. Ez da burugogorrak garela, ez da nik hori lortu nahi dudala. Hau da, denon konpromisoa, eta gizarte bezala horri egin behar diogu aurre. Ingurumenari dagokionez, jasanezinak dira oraingo birziklapen parametroak. Izan ere, hiri hondakin solidoak sortzen ditugu modu naturalean, eta hori normala da. Beraz, gehiago birziklatzeko lan egin behar dugu. Izan ere, hondakin gutxiago sortu behar ditugu, eta guztion konpromisoa da hori. Eta horretarako sentsibilitatea bultzatu behar dugu, eta herritarren implikazioa nahitaezkoa da. Horrela, politika horiek erosoak izan behar dira, eta praktikoak izan behar dira guztiontzat, eta bideragarriak noski. Gure konpromisoa da, ezarpen hau behar bezala egitea eta malgutasunez egokitzea bakoitzaren egoeretara. Eta horrela jabeen erkidego bakoitzaren egoeretara eta baldintzetara egokitzea. Ez gaude obsesionatuta eta ez dugu nahi orain ja aplikatu eta ezarri. Zuek konbentzitzea nahi dugu, eta zuek ados egotea, horretarako formularik erosoenak, errezenak eta praktikoenak behar ditugu. Eta hori lortu nahi dugu guztiok pozik egon gaitezen. Zuk esan duzu, bilerak egon dira, abenduaren 22an izan zen azkenengoa, eta bilerak egiten jarraituko dugu. Zuek nirekin biltzea nahi baduzue, ez daukat inolako arazorik, horrela adostasunera hel gaitezke. Eta horrela, denok norabide berean egingo dugu lan. Hau da, birziklatzeko, gehiago birziklatzeko.
Horrela, auzokide bakoitzak birziklapen hori burutuko du modu naturalean. Ateak zabalik daude, bilerak egiten jarraituko dugu eta horrela bilatuko dugu konponbiderik onena. Eta konponbiderik onena bilatuko dugu jaben erkidego bakoitzaren txat. Ezoiko esfortzu bat egiten ari gara informazioa emateko, komunikazioa bultzatzeko eta jaben erkidegoekin harremanetan egoteko. Eta horrela jarraituko dugu. Hori da, nik esan aldi dizudan guztia. Bai, esan. Diskriminazio negatiboari dagokionez. Si no utiliza el micro, no se puede interpretar. No se puede interpretar si no hace uso del micrófono. Nosotros decimos que es lo contrario, les cedemos, somos tan dadivosos que les cedemos esto de lo que se está diciendo. No, pero... Esta gente que son tratados de forma positiva, no, se lo cedemos. No, pero sabe usted lo que sucede es que como yo no creo que es una discriminación. Nik uste dut ez dela diskriminazioa. Beraz, ez dut onartzen esta diskriminazio negatiboa ere, esta diskriminazio positiboa ere. Nik esan dizudana da, azterketa tekniko bat egin dela. Eta aztertu da, zein den udalerriko gunerik onena sistema hori ezartzeko. Datuak emango dizkizut, baina ez hemen bilera bat egingo dugu eta ez dizut hori esango 10 metrora. Bukatu da elkarrizketa horrelako irainak esaten badituzu.